Egunon guztioi, ongi etorri Euskara Bildua jardunaldien 12. ediziora. Mila esker Santelmo Museora gerturatu zareten guztioi, baita pantailaren beste aldetik jarraitzen ari zareten guztioi ere. Mila esker ere Santelmori eta EITB-ri urtero bezala streaming bidezko emanaldia posible egiteko gure esku jarritako bitarteko tekniko guztiengatik. Ametsak argiak eta ametsagaina taldeak urte osoa daramagu jardunaldi hauek antolatzen. Lehendabizi gai nagusia zehazten, egitaragoa osatzen, hizlariekin, harremanetan. Jardunaldi hauek antolatzea etzen bideragarria izango erakundek emandako babes ekonomikorik gabe. Beraz, eskerrak eman nahi dizkiegu Eusko Jaurlaritzari eta Indeus Industriaren Euskal Plataformari, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Donostiako Udalari eta Laboral Kutxari, beraien babesa emateagatik. Eskerrik asko baita ere, Euskara Bildua jardunaldien laguntzaile zareten erakunde guztiei, sustapelanetan laguntzeagatik. Jarraian, babesle izan diren erakundei emango diegu hitza. Gurekin ditugu Estibaliz Alkorta, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordetzako euskara sustatzeko zuzendaria, Jon Gurrutxaga, Gipuzkoako Foru Aldundiko berrikuntza eta nazioartekotzeko zuzendaria, eta Ainhoa Aldasoro, berrikuntza eta lehiakortasuneko arduraduna Donostia sustapenean. Etor zaitezte, mesedez? Bueno, lehenen Estibaliz hasiko zara, ondoren Jon, eta gero jarraian. Bueno, egunon guztioi, zer bat esateagatik. Lehenik eta behin eskerrak eman Ametzako kide guztiei, jardunaldi hau antolatzagatik eta bertan parte hartzeko aukera emateagatik. Baliabide libreak, haien aplikazioa eta hauek hizkuntza gutxituei ematen dizkien aukerak izango ditugu izpide, goiza hontan. Eta nik gai honen inguruan 3 azpimarra egin nahiko nituzke, eta bat da, ez dakit txopi hemen dago, baina txopiri asko entzundako kontzeptu da sektoraren demokratizazioa, ez? Sortzen den guztia denon eskura, kode librearekin eta doainik eskaintzeko asmoarekin egiten direnez, edonork erabili dezake eta beraz enpresa handien gatibotasunatik askatzen gaituztela hori azpimarratzea gustatuko litzaidake jardunaldi hontan ere. Bigarren azpimarra izango litzake datuek gaur egun duten garrantzia, sortzen ditugun datu eta zari naiz noski. Baliabideak orain adimen artifiziala dute oinarri eta deno dakigu teknologia garatzeko zein importanteak diren sortzen ditugun datu guztiak ahozkoak zein idatzizkoak. Gure sortzen ditugun datu guztiak modu librean eskaintzeko pedagogia egin behar dugula uste dut. Sortzen ditugun datu guztiak ahozkoak, idatzizkoak, helburu jakin batetarako partekatzen badira, gurea bezalako hizkuntza bati aukera paregabeak irekitzen zaizkiola azaldu behar dugu. Eta nire ustez, herri proiektu bat bezala saldu beharko genukela datuek askatzea. Eta 3. azpimarra izango litzake, hau ja datu pertsonalaren babesaren bermea. Software librean dauzkate gure hizkuntzeko aukerarik handienak, baina baita gure anonimotasuna bezino baino gehiago bermatu dezaketela uste dut. Ez dute datu pertsonaletatik etekinik ateratzeko asmorik, beraz zentzu horretan nik esango nuke, orain dela gutxi Europar Batasunean adimen artifiziala dela eta onartu den lege berrian jasotzen diren parametroekin lerrokatuta daudela aspalditik kode librean garatzen diren software guztiek. Eta badakit, erakundeok hasi beharko ginatekela eredu izaten, batez ere datuak askatzen, baina urratsak emanak hasiak bagera ere, bide luzea dugula oraindik egiteko esango nuke. Baina, nire ustez erakundeok egin genezakena da alde batetik gure datuak sortzen ditugun datu guztiak CC0 lizentziapean eskaintzea, alde batetik, eta bestaldetik hizkuntza ereduak landu, baliabidea garatu eta denon eskura jartzea. Eta zentzu horretan eta helburu horrekin, Gaitu Data izeneko plataforma laizter abian izango da. Egia esateko
martxan dago, baina modu izkutu batean, oain Googleen sartzen baldin bazeate eta gaitu data jartzen baldin bazetu ez da agerian, ez dago, baina publiko dago. Beraz, garatzailea zareten guztiok sartzeko aukera izango duzue, gaur-gaurkoz, baina egia da ez dugula oraindikan iragarri. Gune bat sortu da, esan dudan bezala, adimen artifizialaren oinarria diren datuak, kasu honetan administrazio publikonak, bertan jartzeko eta horrela berrerabiltzeko moduan eskaintzeko. Datuen bulego honek, administrazioaren proiektuak aurrera emateko sortuko diren datu guztiak, ereduak eta tresnak jasotzen ditu, eta horiek berrerabiltzeko protokoloak landuko ditugu. Protokolo horiek finkatuko dituzte datu horien berrerabiltzea eta zabaltzea edo partekatzea. Momentu honetan, gaitu datan, hautsak, hizkuntza ereduak eta baliabideak daude eskegita. Baina protokolo horiek zehazterakoan askoz ere gehiago askatzeko aukeran egongo gara. Momentu honetan, esan bezala publikoa da, baina ez da. Honela, nik uste teknologia hauek garatu ditzaketen garatzaile guztien feedbacka jaso nahi dugu, modu honetan, hobekuntzak egin eta praktika realarekin sistema hobetu. Hoi, erakundeek egin dezakegunaren aldetik, baina bestetik nik uste herritarrak ere dabadeudela, gizartea dagoela, eta hauek ere asko egin dezaketela, adibidez, Common Voice bezalako ekimenetan parte hartuz, euren ahotsak eskainiz, baina bestalde ere sortzen diren datu guztiak eskainiz eta askatuz. Etorkizunari begira, gure helburua izan beharko litzake pauso berrik ematen jarraitzea, euskararen posizionamendua hizkuntza teknologietan aurrera egiteko, eta bide horretan nik uste ezinbestekoa direla gizarte ekimenetik zein erakundeon partetik abiatutako ekimen guztik. Gizarteak egin dezakena, erakundeak nekez egin dezakelako eta alderantziz. Beraz, nire partetik besterik ez, gogoetatzeko aukera izango duzue orain, beraz, jardunaldi ona izan eta hurren arte. Bueno, egun on guztioi, eta nik bai eskarrak eman Iamezako kide guztiei, eta benetan pozgarria da gela beteta ikustea gaurko egun hontan. Guk Aldundiko sustapeneko departamentutik beti esaten ohi dugu ongizate maila mantentzeko ekonomi indartsu bat behar dugula, eta ekonomi indartsu bat eukitzeko nolabaiteko enpresak eta enpresa teknologikoak behar ditugu. Horretan, teknologiak gure bizitzako eguneroko esparru guztietan dago, ez? Hori aipatzearren gure lanean, baita familiako eta lagun arteko harremanetan ere, eta baita entretenimendu iturri gisa ere, ez? Hau honela izan da, Euskara Bilduaren aurreko edizioetan ageri izan den bezala, neutraltasun teknologikoa izatea ezinbestekoa da, ez? Eta ahaleginak egin behar ditugu teknologikoak pertsonen zerbitzura egotea, ez eta ez alderantziz. Erronka hau bereziki garrantzitsua da, eta garrantzitsua da gure kasuan hizkuntza gutxiak erabiltzen ditugun kolektiboetan batez ere. Hizkuntza horiek baztertuak izateko arriskua dute, eta bai komunikabideen eta tresna teknologikoen eraginez neutraltasuna ez egotekotan. Horregatik, software librea sustatzeko ekintzak eta ekimenak ezinbestekoa dira. Ez bakarrik nolabaiteko subirotasuna teknologikoa mantentzeko, baita gure hizkuntzaren eguneroko erabilera babesteko ere. Adimen artifiziala aukera eta aldi berean mehatxu gisa ikusten den garai honetan, funtsezkoa da euskararen presentzia bermatzea, etorkizun honetan. Gure hizkuntzak errealitate hori bere beharretara egokitzeko eta erabiltzeko gai izan behar du ark baztertu beharrean. Aipatu berri dudan bezala, egoera honetan euskara zaintzea lan erraza ez den arren, gaur erakutsiko dizkiguten adibide guztiak ageren uzten dute posiblea dela. Amaitzeko, egindako lana eskertu nahi dizuet guztioi, eta norbide berean jarraitzera animatu nahi zaituztet. Pertsonak gero eta independienteagoak
eta teknologia beren alde erabiltzeko gai izan daitezen. Eskerrik asko guztioi. Bueno, nire aldetik ere, lehenbizi mila esker denoi, Donostiako sustapenaren eta udalaren izenean, guretzako plazer bat da beste behin ere zuen ondoan egotea. Holako ekitaldi bati babesa eman alizatea, zergatik, iruditzen zaigulako hirian zientzia, teknologia eta berrikuntzan lanean dagon ororen alboan egon behar dugula. Firmeki sinisten dugu zientzia, teknologia eta berrikuntzarako eragileek egiten duten guzti hori helarazten lagundu behar dela eta garapen horretan gure aldetik erakunde publiko bezala egin dezakegun horretan saiatu behar garela. Eta gainera euskeraz, beste erronka handi bat delako, ez delako erresa, eta horregatik ere saiatu behar garelako. Burujabetasuna, teknologi askatasuna, datuen trataera, hausnarketarako bide ematen duten gai oso potenteak dira, oso garrantzitsuak, eta horregatik benetan sinisten dugu horrelako eragiketak beharrezkoak direla, ez dira erresak olako elkartopaketak antolatzea, horregatik IAMETSari bere balioa eman behartzaio baita ere, beharrezkoak direlako, elkar ezagutu, hausnartu eta elkarren artean ikasten jarraitu. Beraz, espero dugu benetan, gaurko saioa interesgarria izango dela guztiontzat, eta hurrengo ekitaldietan ere gertu izatea. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Mila esker, Estibaliz, Jon, eta Ainhoa. Zuen hitzak entzunda jardunaldiei hasiera emango diegu. Aurtengo jardunaldiek herritarren, enpresen eta erakundeen egunerokoan baliagarriak diren teknologia burujabe eta libreak ezagutzera ematea dute helburu. Izenburuak azaltzen duen moduan, utopiatik egunerokora joan nahi dugu. Google gabe aukera burujabeak badirela aldarrikatu nahi dugu. 2023ko Euskara Bildua jardunaldiak 3 zati berezitu izango ditu. Batetik, kontzeptuak argitzen lagunduko digu Miren Berasategik. Teknologia burujabea, librea eta kode askekoa bakoitza zer diren azalduz. Ondoren, hezkuntza izango da hizketagai. Eta atsedenaldiaren ondoren, tresna eta esperientzia burujabei egingo zaie tartea. Lehen hitzaldiarekin hasi aurretik, zenbait ohar. Sarreran banatutako poltsetan apunteak hartzeko materiala eta egitaraua aurkituko dituzue. Baita atsedenaldian kafetxo, infusio edo mokadutxo baterako balio duen txartela ere. Santelmo Museoaren parean dagoen Baluarte kafetegian elkartuko gera, Maika kaldera edo. Poltsan ere balorazio horria aurkituko duzue. Eskertuko genizueke, amaieran horritxo hori beteta kanpoan uztea. Kanpoko mailan. Esan dugun moduan, jardunaldia streaming bidez eskaintzen ari da AITB eta ikusgai jarri dugu Euskara Bildua webgunean. Sare sozialen bidez, jardunaldiaren jarraipena egingo dugu Euskara Bildua 2023 traola erabiliz, eta zuek ere, zerbait partekatu nahi badezu, traola hori erabiltzea animatzen zaituztegu. Hitzaldi guztien ostean galderentzat tartea eskainiko dugu. Galderak egitera animatu nahi zaituztegu. Elkarrekin gogoetak eta informazioa partekatzeko. Interpretazio zerbitzua egongo da ere, frantsesetik euskerara eta alderantziz. Zerbitzua behar izan ezkero, aurikularrak sarreran daude eskuragarri. Interprete lanetan ari dira Antion Arignordokui eta Naia Zubeldia. Mila esker, zuei ere.
Visual thinkinga ere izango dugu, aurtengoan ere Make It Visualen eskutik. Hor atzean izango ditugu, Ahare Castilla eta Miren Fernandez, hitzaldi guztien gakoak irudikatzen. Mila esker neskak. Hurrengo egunetan, hitzaldi bakoitzaren ondorio bisual horiek, izen eman duzuen guztioi bidaliko zaizue, e-postaz, jardunaldiaren laburpen modura. Eta orain, gehiago luzatu gabe lehen hizlaria aurkeztuko dugu. Miren Berasategi. Komunikazioan doktorea da bera. Komunikazioko graduan irakaslea eta ikertzailea Deustoko Unibertsitatean. Bere irakaskuntza zein ikerketa arloak, kazetaritza, datuen komunikazioa eta matematika zein teknologia antxeteataren ingurukoak dira. Hezkuntzan librezale taldeko kide ere bada. Bere hitzaldian teknologia burujabetza eta software librea zer diren azalduko digu. Bata bestearengatik zertan desberdintzen den eta zer ezaugarri partekatzen dituzten. Herritar arruntaren begiradan jarrita, zein software garatzaile diren enpresetan ere, arreta jarriko du. Aurrera, Miren. Bueno, eskerrik asko, igual presentarra... Bueno, eskerrik asko aurkezpenagatik eta saioaren antolakuntzagatik ere, eta bueno, saio honen aurkezpenera edo hasiera hitzaldi honetara hau egitera gonbidatzeagatik. Aipatu da aurkezpenean eta erakundetako ordezkariek ere egin dute ez, momentuaren irakurketa kokatu bat ez, aipatu dira hitz gako asko ordatuak, adimen artifiziala, azkenean denon hitzetan dabilzkigunak, eta kode askea software librea erabili dituzte, aurkezpenetan ere erabili ditugu, edo erabiltzen ditugu askotan elkartrukagarri gisa. Orduan pixka bat, aurkezpenean esan dezuen bezala, irakaslearen deformazio profesionaletik edo banator kontzeptuetara edo definizioetara pixka bat atzera egin eta hoiei buruz emateran nire hitzaldia. Alderdi teknikoetan gehiegi sartu gabe, nahiz eta teknologiari buruz ari garen, ez? Izan ere, ohitu gara, ez? Jasotzera edo azken urteetan ohitu gara software itxira. Oso argi izan gabe agian software itxia zertan bereizten den software irekitik, software irekia den doanekoa dena eta ordaintzen baldin badugu orduan itxia den, edo, bueno, hor nahasmentu pixkat izaten dugu, ez? Onartu dugu orokorrean softwareari buruzari garenean kutxa beltzaren paradigma esaten zaionaren parametrotan mugitzen garela, ez? Badakigula nola operatu behar ditugun edo nola erabili behar ditugun eta badakigula gutxi gorabehera erabilera horren ondorio zein emaitza emango diguten ala nola, baina sekula ere ikusi gabe barruan ez horrek zer eta nola funtzionatzen duen, ez? Beraiengandik espero duguna ala nola egiten duten neurrian, horretan konformatzen gara. Ohitu gara baita ere, zehazki mugikorren kasuan adibidez, ez? Urte pare bat pasa direnean eta hasten direnean ez hain ala nola funtzionatzen edo motelago juten edo espero genuen bezala ez ibiltzen edo bateria azkarregia amaitzen, berria erosten eta aurrera. Garai batean eta ez da horren beste denbora, hau gertatzen zitzaigunean, bateria berri bat erosi eta erraz aldatzen genion gure mugikorrari, besterik gabe. Eta gaur egun, hau ezinezkoa da, tresna espezializatuak behar ditugu bateriara iritsi ere egiteko. Antzeko autoekin, garai batean, pixkat, igual, nostalgiko jartzea da, edo atzera begira gehiagi jartzea, baina garai batean gitatzeko baimen ateratzerakoan eta behartuta ginen kotxean eramatea ordezko lanpara bat. Gaur egun ez da, 10 eta piko urte dira araudia aldatu zela, ezin dugu lanpararik, ez daka zentzurik lanparak eramaterik kotxean, ezin dugulako aldatu, ez dakagu modurik lanpara guk geuk aldatzeko. Orduan, ez da softwarearen inguruan bakarrik, esparruz asko gehiagotara zabaldu da ibiltzeko modua, eta ohitu gara eta onartu dugu, ala nola, horrela funtzionatzea, ez? Esparru geroz eta gehiagotan ezinezkoa da guk geuk konpontzea edo moldatzea edo aldatzea gure gailuak. Ohitu gara, onartzen dugu nolabait ala nola. Garai batean, eta hemen berriz beste irakasle glitch bat, barkatzen badiazue, softwarea ere norberak moldatzeko moduan jasotzen genuen, gailu fisikoa jasotzen genituen moduan. Hardwarearekin batera, hardwarea erabiltzeko modua softwarea zelako, batera zetozen. 50-60ko hamarkadetan gutxi gora bera, software garapena egiteko modua akademiako eta enpresako laborategi edo ikertzaileen esparrun artean elkarlanean egiten zen, pixkat jakintza zientifikoa aurreratzen zen modu antzekoan.
Eta hala zabaltzen zen ere, hori jakintza zientifiko akademikoaren antzera. Zentzu horretan, software gehienak iturburua kodearekin batera ere zabaltzen ziren, bestela ez zeukalako erabiltzaileak norberaren hardwarera egokitzeko aukerarik. Eta normala, hori zen. Demorarekin software garapenaren mantenuaren kostuak gora egiten joan ziren, eta hor, negozio bide bat ere ikusten joan zen, 70. Hamarkada ingurura etorrita, softwarearen garapen eta salmentan diru iturria ikusten hasi ziren hainbat enpresa, eta aldi berean 80ko hamarkaden hasieran egon ziren Amerikako estatu batuetan hainbat epaitegietako erabaki softwareari ere egile eskubideak aplikagarri zirela ebatzi zutenak. Orduan, hor zabaldu zen bide bat, eta momentu hortatik aurrera geroz eta ohikoago edo zabalduagoa izan zen softwarearengatik espreski ordaintzen hastea, ez hardwarearekin zetorren zerbait bezala ulertzea, baizik eta softwarearekin ere zetorren zerbait bezala ulertzea. Momentu honetan baita ere, egile eskubideen jabe ziren horiek, edo jabe gisa bere muru aldarrikatu zuten horiek, kontroletik kanpo banatzea eta zabaltzea, softwarea kontroletik kanpo banatzea eta zabaltzea eragozteko moduak bilatzen hasi ziren, eta honetan eragingarriena zen eta da, iturburu kodea itxita mantentzea, ez? Ez bakarrik ez erakustea nola funtzionatzen duen, baizik eta itxi egitea, ez? Espreski galaraztea horretarako sarbidea. Software mota honi deitzen zaio baita ere zentzu horretan edo ikuspegi horretatik software jabeduna, egile eskubideen jabe bat baduelako, software gabetzailea edo pribatiboa esaten dena gazteleraz, gabetu egiten gaituelako erabiltzaileak askatasun batzuez, ez dizkigulako zenbat askatasun bermatzen. Orduan, kode itxia duen softwarea, hitzarruntaren ulertzeko edo definizio soilena izango litzateke, opakua den funtzionatzeko era duen software bat, eta gainera iturburu koderako sarbidea galarazten duena, hori izango litzateke. Honek mugatzen digu behatzea nola funtzionatzen duen, eta noski funtzionatzen duen horretan inongo aldaketarik egitea. Honen aldean, edo honen kontrastean izango genuke, software itxiaren kontrastean, software askea edo software irekia, ez? Aurrekoaren kontrastean edo parekidetasun horretan, kutxabaltzaren eredu honi pixka bat ira eginez, kode irekiko softwareak kutxa transparente eta ireki gisa funtzionatzen du, ez transparente bakarrik edo ikusgarri, baizik eta ireki daiteken kutxa bezala ere funtzionatzen du, eta orduan ikus dezakegu ez bakarrik softwarea erabiliz ematen dugun emaitza, edo azkeneko jasotzen duguna softwarea erabiliz, baizik eta emaitza horretara iristeko ere softwareak zein mekanismo erabiltzen dituen, edo nondik nora erabiltzen duen guk egindako ekintza, edo sartu dizkigun datuak, edo dena delakoa, ze prozesamendu egiten duen horren gainean emaitza horretara iristeko, ez? Behatu eta ziurtatu dezakegu programak egiten duela, eta ez duela egiten esaten ez duenik. Hola, izjoko bat balin badirudi ere, ez? Orduan, iturburu kodea eskuragarri egon edo ez da software itxia eta software irekia, hola, hitzarruntetan bereztuko lituzkenak, ez? Iturburu kodea eskuragarri balin badaukagu software irekiari, kode irekiari buruz hariko ginateke, ez balin badaukagu kode itxiari buruz. Orduan, honen eraginak, aipatu ditugu ja batzuk, baina ugariak esan daitezke, ez? Nahasteko noski behatu dezakegu edo ez dezakegu behatu bateren edo bestaren arabera iturburu kodea nondik norakoa den, programaren funtzioak ziren diren ziurtatu dezakegu, jakin-minari tokia egiten diogu, ikasteko aukera gehiago ematen dizkigu, baita ere, softwarearen iturburu kodea irekia baldin bada, eta zaharkitze programatua bezalako diseinuzko ezaugarriak, atzeman ditzakegu eta behar bagenu aldatu, ez? Orduan, onaino edo izango litzake software askearen edo kode askea duen softwarearen definizio moduko bat, edo ulertzeko modu bat hitzarruntetan. Gero ikusiko dugu pixka gehiago komplikatu daitekela. Honi, software libreak zehaztasun batzuk egiten dizkio. Ez bakarrik iturburu kodea irekian eta erabilgarri eskaintzea, baizik eta zehazten du baita ere, zehazten ditu askatasun batzuk, ez? Kode ireki horrekin egiteko askatasun batzuk espreski zehatz egiten ditu, eta software librearen definizioa 4 askatasunetan jasoa dago, berriz markatu irakasle, 1986 urteaz geroztik, badira urte batzuk, ez da atzoko kontua, edo bai da atzoko kontua, baina ez internet urteetan. 4 askatasun onartzen zaizkio, edo etortzen zaizkio, edo bermatu behar ditu softwareak, software libretzat
har dezagun software librearen definizio kanoniko honetan, ez? 0. lehena edo 0 zenbakiduna, izango litzateke programa nahi bezala exekutatzeko askatasuna edozein helburutarako. Honek esan nahi du, erabiltzaileak erabil dezakela edozein sistematan softwarea, berak egoki jotzen duen edozein helburutarako, garatzailearekin inondik inorako komunikaziorik izan gabe, besterik gabe. Askatasun honek barne hartzen du baita ere, eta gero aipatuko dut baita ere, softwarea ez exekutatzeko askatasuna. Hurrengoa izango litzateke, bat zenbakiduna, bigarrena, nola funtzionatzen duen aztertzeko askatasuna eta nahi den bezala funtzionatu dezan aldatzeko. Honek noski beharrezko egiten du softwarearen iturburu kodea irekia izatea, bestela hau ezinezkoa da. Bermatzen du baita ere aldaerak edo aldatutako bertsioak erabiltzeko askatasuna, jatorrizkoaren ordez, eta garrantzitsua da zehaztea baita ere moldaketa edo aldaketa horiek ez dutela zertan orokorrean hobekuntza gisa ulertuak izan behar. Esan nahi du, moldatu dezakegu softwarea edo zertarako. Moldatu dezakegu softwarea itxusiagoa izateko nahi badugu, edo moldatu dezakegu softwarea okerrago ibil dadin nahi badugu, software libreak onartzen dituen askatasunei dagokionez, askatasunei jarraiki. Gure helburuetako bat dena delakoa ere, horretarako moldaketak egiteko askatasuna eman behar digu software libreak. Askatasun hauen artean sartzen da ere, lehen esan dut ez exekutatzeko askatasuna, honek bermatu beharko luke baita ere, edo eskatzen du bermatzea softwarea ezabatzeko askatasuna. Erabili nahi lez balen badugu, softwarea edo aplikazioa programa ezabatzeko askatasuna. Sistema batean programaren bat ezabatu ezin badugu, ezin dugu sistema hori software librekotzat hartu. Etorriko zaizkigu burura seguruna, bat baino gehiago, era hontakoak. Eta bigarren eta bi eta hiru zenbakidun, hirugarren eta laugarren askatasunak dira birbanatzeko askatasunak, bai jatorrizko forman edo baita forma moldatuan, edo beste edonori banatzeko askatasuna. Eta hemen garrantzitsua da zehaztea askatasun hauek bermatzen dutela besteei zabaltzeko askatasuna doan edo ordainketa baten truke. Esan nahi da, software libreak ez du doakotasunari buruzko inungo zehaztapenik egiten eta ez du mugatzen, askatasunean mantentzen du ere, doan eskaintzearen edo ez eskaintzearen aukera hori, ezta? Azken batean, eta ordaindu nahi balitz, ordainketa bat eskatu daiteke jatorrizko software garatzaileari baimenik edo lizentziarik edo dena delakorik eskatu gabe. Hori da software librearen parametroak ezartzen dutena. Baita ere askatasun honek barne hartzen du aurrekotan bezala, banatu nahi ez bada eta norbaitek bere etxearen ilunean edo argian erabili nahi bali modu bakarrik software libre bat, jatorrizkoa edo moldatua, hala egiteko askatasuna baita ere. Funtsean, software librearen definizioak zehazten dutena da, softwarearen iturburu kodea irekia izateaz gain, iturburu kode horrekin eta software horrekin askatasun jakin batzuk fokua jarrita batez ere erabiltzailearen askatasunetan, software hori erabiliko duen pertsonen askatasunetan. Eta, ingelesez software librea software libreari free software esaten zaio, ez? Lehenago, onaino iritsita, lehen ikusi dugun kode irekiko softwarearen definizioa hartuko bagenu ontzat, gero aipatzen nuen bezala, zehaztuko dugu pixkat komplikatzen dela, software librearen, kokatuko litzake kode irekiko softwarearen barruan, bestera batera esan da. Kode irekiko software guztia ez da software librea, baina software libre guztiak bai behar du izan kode irekikoa. Orduan, botatzen ari, zaren ditzen esaten, ingelesez software libreari free software esaten zaio, eta hor izan dituzte, eztabaida ugari free horrek askatasunari bezain besteko referentzia egiten diolako doakotasunari ere, eta hori nahasgarria gerta daiteke eta gertatu izan da askotan, ez? Baina, esaten nuen bezala, software libreak ez du mugatzen softwarearengatik dirurik eskatzerik, eta berez, software baten kopiak egin eta hauek saltzea debekatua baldin badu, ezin da software libretzat hartu, ez da ere. Orduan, zertan ordaintzen da software libre bat, nun egon daiteke software libre baten truke diru eskatze hori, eta zehaztu beharra dago baita ere, ez dela softwarea bera ordaintzen dena, baizik eta softwarearen inguruko hainbat ekintza, zerbitzu edo produktu. Izan daiteke softwarearen banaketa, euskarri jakin batean jaso nahi dugulako, eta euskarri horrek kostu bat izan dezake. Izan daiteke euskarria bera. Izan daiteke software hori ibiltzeko azpiegitura teknologikoa, hardwarea, interneteko zerbitzaria. Zerbitzu guzti horiek edo software bat ibiltzea posible egiten duen azpiegitura guzti horrek kostu bat izan dezake, eta software librea erabiltzeko ordaintzen dugunean, gehienetan horrelako zerbitzuren batera bideratua dago edo
bideratzen da ordainketa hori, bai? Orduan, erabiltzailea ez dago behartuta softwarea erabiltzeagatik ordaintzera, bai eska daiteke edo eska dezake hornitzailearen batek edo enpresaren batek ordainketaren bat software libre hori modu jakin batzuetan eta azpiegitura zehatz batean erabili ahal izateko, bai? Eta bereizketa garrantzitsua da, ez? Zentzu honetan, bide batez, software librearekin lan egiten duten hornitzaileak askotarikoak izan daitezke eta ditugu gertu eredu ugari. Izan daitezke funtzionalitate berriak garatzen dituzten programatzaileak, izan daitezke azpiegitura teknologikoa eskaintzen duten hornitzaileak, izan daitezke programa beste hizkuntza batzuetara itzultzen duten pertsonak, izan daitezke softwarearen erabilerarako formakuntza edo aholkularitza eskaintzen dutenak, bai hor, aukera ugari egon daitezke horretarako. Orduan, esaten nuen leheno, komplikatu zitekela hau pixka bat gehiago, zenik eman dizuedan kode askearen edo kode irekiaren definizioa bada hitz arruntetan oinarritua, bai? Eta ideia zehatz bati hitz arruntaren izena ematen diogunean hor nahasmenduak sortzen dira, sortzen dira, bai? Orduan, nahasmendu freeren doaneko eta libre honen nahasmendu honen harira sortu zen eztabaidaren ondorioz, irakasle berriro, 98 inguruan, 98ko hamarkadaren amaiera inguruan, egon baziren eragile talde bat kezkatuta zeudenak, software libreak eskaintzen zituen edo eskatzen zituen askatasun hoiei ikusten zietelako zailtasun bat zentzu praktikoan, inguruan zebiltzan hornitzaile eta enpresek, azkenean beraien jarduna mantendu ahal izateko. Orduan, pixka bat testu inguru horretatik, eta kode irekia termino gako gisa hartuz, Open Source Initiative sortu zen 98an, eta berak eskaintzen du kode irekiaren beste definizio bat, askoz ere gehiago gerturatzen dena, orain ikusi dugun software librearen askatasunen honetara, askoz ere zabalagoa dena, iturburu kodea irekia duen softwarea, baino, ez? Baina fokua, erabiltzailearen askatasunean eduki beharrean kokatzen du enpresen eta erakundeen askatasunean. Softwarea erabili eta arekin enpresa jarduna egiteko eta arekin funtzionatzeko moduan ibiltzeko aukeretan. Orduan, ezberdintasuna, gaur egun kode irekia esaten dugunean, ez dago orokorrean argi kode irekiaren hitzarrun definizioa, nik hasieran eman dizuedana, edo Open Source Initiative egindako definizioari buruz ari garen, eta nola kokatzen den hori software librearen definizioaren aldean. Orduan, ohikoa da baita ere aurkitzea FLOSS edo Free Libre and Open Source Software terminoa pixka bat guztiari, aterki termino bezala pixka bat guztiari erreferentzia egiteko. Open Source Initiative egiten duen definizioak eta Free Software Foundation egiten duten definizioen artean dagoen aldea, esan dezakegu filosofikoa dela hein handi batean. Zehazki fokoa non jarri nahi dugun, erabiltzailearen eskatasunean jarri nahi dugun, edo hornitzailearen, garatzailearen, softwarearen, egilearen, idazlearen kan jarri nahi dugun fokoa, eta Open Source Initiative egiten duen ikuspegitik berriz zentratzen da gehiago ikuspegi hori kontu praktikoan, softwarearen askatasunaz alderdi praktikotik ikusten du gehiago, eta ala delako, ez bali madaukagu iturburuko derako sarbiderik, horrekin lan egitea, horrekin aritzea eta hor aurreratzea asko komplikatzen delako. Orduan bada zentzu praktikoatik bakarrik ikusi nahi dugun, zentzu praktikotik bakarrik ez barkatu, zentzu praktikotik gehien bat ikusi nahi dugun, edo eman nahi diogun horri ikuspegi filosofikotik, erabiltzailearen askatasunen estaldura hori ere. Hala izan da, eta digitalizazioan hiperazteleratuta goazen gizarte honetan, kontraesankorra dirudi, edo dirudi lezake, erabiltzen eta sortzen ditugun programetan geroz eta muga gehiago ezartzen joatea. Orduan, esango nuke, software librearen askatasunaren aldeko apustuak eta erabiltzailearen fokua jartze honek, fokua erabiltzailean jartzearen aldeko aktivismo honek garrantzia hartzen duela bizi dugun momentu honetan. Stallmanen hitzak dira, software librearen definizioaren egiletako baten hitzak dira. Software librearen askatasun hauek biziki garrantzitsuak dira, funtsezkoak, banakako erabiltzaileen mesederako ez ezik, baita gizarte osoarentzat ere. Gizarte elkartasuna sustatzen dutelako, partekatzea eta lankidetza hain zuzen. Eta garrantzia hartzen doaz gainera, ez bakarrik garrantzitsuak dira, baizik eta garrantzia hartzen doaz gainera gure kultura eta bizi jarduerak geroz eta gehiago digitalizatzen goazen heinean.
Ez, orduan, bueno, geroz eta gehiago edo dena digitala den aro batean, norbanako gisa garrantzitsu jotzen dut, esango dut, askatasun horiei, askatasunen fokuan norbanakoarengan jartzeari garrantzia emateari, ezta. Eta ikuspegi honetatik, esango nuke software librearen komunitatea auzolanean landutako baratze bat dela, ezta? Bueno, pixka bat laburbilduz orain arte esandakoak. Edonork landu dezake baratze hau, baina kostu bat du, ez da doan lantzen, lana eskatzen du, eta lan hori gogoz egin dezakegu, edo lan hori beste norbaitek egin dezan ordaintzeko prest egon gaitezke. Balkoian tomateak alde handatzeko askatasuna izateak, ez digu zalantzan jarri arazten dendara goazenean tomate saltzaileari tomateak erostera, tomate horien truke ordaindu behar dugunik. Adibidez, ez? Baratze honetan guztiok jaso ditzakegu denon artean landutako fruituak, baina ezin dugu ahaztu besteek ere probestu ahal izan dezaten, baratze honek ematen duen fruitua, denon artean zaindu beharrekoa dela. Ez daitezen baratzean dauden eremu batzuk esitu, oharkabean edo ohartuta, edo hazien gaineko eskubideak mugatu, adibidez, ez besteren artean. Orduan, honek garamatza burujabetza teknologikoaren ideiara, ezta? Zertara dator guztia, edo zer ikusteko du honek burujabetza teknologikoarekin, eta nik alduntza digitalarekin ere uztartu nahiko nukeena. Dagoenek uste dut begibistakoa dela ez dela posible burujabetza teknologikorik software librerik gabe, ezinezkoa da software, kode itxiko softwarearekin burujabetza teknologikoa zaritzea. Norbanako gisa, ez da herri gisa edo gizarte gisa. Kode itxiko softwarea erabiltzen dugunean, konfiantza itxua jartzen ari gara, beste batek, gehienetan geografikoaki urrun dugun multinazional teknologiko erraldoi batek, guretzat diseinatzen duenean, ez? Eta orduan zentzu horretan, boteregune edo erabakigunea delegatzen ari gara haiengan, ohartuta edo oharkabean, baina horretaz kontzientzia hartzea garrantzitsua da. Eta boteregune edo erabakigune hori merkatu jokalari batengan jartzen dugu, era horretako software kode itxikoa erabiltzen dugunean, ezta? Ez da konspiranoikoa esaten ari naizen hau, eman dezake pixka bat muturrekoa agian, baina plataforma sozial pribatuak, X lehen Twitter, Meta, Facebook, Instagram, TikTok, ezagunenak diren guzti hauek honen eredu argia dira. Doan erabili ditzakegu, doan ematen zaizkigu, baina, onartzen badiazu konparazioa, ez hezkuntza edo osasun zaintza doan ematen zaigun moduan, baizik eta gehiago eskolatarian zegoen balizko tipo susmagarri honeko esokiak banatzen zituen moduan, pixka bat gehiago. Orduan, doan erabiltzen ditugu, baina ez dugu haien iturburuko derik ezagutzen, ez dakigu nola funtzionatzen duten, saltzen diguten funtzio nagusia gure gertukoekin konektatzea eta gure edukia partekatzea bada ere, egiazkodea beste zerbaiterako optimizatua dute, eta, nolabait esateko, bigarren mailako produktu gisa eskaintzen digute guk bilatzen dugun hori, ezta? Beraien kodea optimizatuta dago, eta honetan ikerketa ugari badaude baita ere, eta ukatu ere ez dute egiten. Erabiltzaileak ahalik eta denbora luzeenean plataforman aritzeko daude optimizatuta plataforma hauek, ezta? Azpijoko honek eragin nabarmenak ditu gure gizartearen antolaketan, kasu erik sonatuenetako izan daiteke Facebook Cambridge Analytica kasua, zuzenean demokraziaren gaineko eragin zuzen bat izan zuen kasuan, eta ez dira gutxi olakoengatik isuna jaso dituzten, isun handia jaso dituzten enpresa erraldoiak, baina hala eta guztiz ere ordaindu eta aurrera, ezta? Hau, ari nintzen burujabetza teknologikoari buruz. Alduntzea digitala berriz, alduntzea digitala planteatzen dugunean, gaitasun digitalaren ordez, esango dut, planteatzen dugu alduntzea emaitza bezala, baina baita prozesu bezala ere. Askotan nahazten dugu alduntze digitala, edo askotan nahazten dugu gaitasun digitala esaten dugunean, askotan ari gara bakarrik gaitasunak garatzearekin eta izan daitezke gaitasun oso aurreratuak, kutxa beltz honen operatzaile oso aurreratu eta garatuak izatearekin. Baina horrek ez du ahalduntzerik ekartzen, baina ahalduntzeak boteretzea eskatzen du, erabiltzailearen boteretzea kasu honetan, eta erabiltzaile aurreratu izate horren aurretik kokatzen den pauso bada, baidare burujabetzarekin oso lotua, ez? Ahalmena eta kontrola izatea, erabiltzen duen gailu edo tresna horien gaineko erabakimena edukitzeko, ez erabiltzea erabakitzeko, edo era batera edo bestera erabiltzea erabakitzeko. Eta hori gaitasun digitalak
gutxitan bermatzen du. Ez da pixka bat gehiago eskatzen du alduntzera iritsi nahi badugu, bai. Burujabetzaren eta alduntzearen baita ere definizioa nahiko, edo ikuspegia nahiko garatua dugu elikaduraren arloan, ezta? Eta hau, hala erabili izan dugu ere hezkuntzan librezalen, eta bukatzen joango naiz. Askotan, lagungarri izan daiteke teknologiari eta digitalizazioa ekarrita ere, ezta? Elikadura burujabetzaren beharraz ari garenean, kilometro zero kontsumoaz, benetazko janaria, bai, errezetak partekatzen dituta gaude, gauzak nola egiten diren jakin dezakegu eta errepikatu ditzakegu eta hobeto edo okerrago egingo ditugu, baina badakagu nola egin, bai? Elikadura burujabetzaz ari garenean, eta hau elikadura burujabetzaren definizioa da Wikipediatik, politika propioak definitzeko eskubideaz ari gara, nork bere ezaugarrien arabera biliz. Elikadura burujabeak esan nahi du, herriek eta komunitateek nagusitasuna dutela, merkataritza auzien gainetik janaria eta janari ekoizpena kontrolatzeko. Eta, barkatzen, onartzen badiazue, egokitzapena oso erraza da, kasu honetan, ezta? Teknologia burujabetzak eskatuko luke, herriek eta komunitateek nagusitasuna izatea, merkataritza auzien gainetik, teknologia eta teknologia ekoizpena kontrolatzeko, teknologia eta teknologia ekoizpena egoki kontsideratzen dugun balioetara bideratzeko, eta eskatzen du osagaiak prozedurak ezagutzea, funtzionatzeko modua ulertuz, gainbegiratuz eta bar, ezta? Elikadura gure osasunerako optimizatua behar dugun, ein berean behar dugu teknologia gure behar izanetara optimizatuta, eta hori bermatzeko modu bakarra da software librea edo kode irekiko softwarea izatea. Eta ez nuke bukatu nahi izan gabe, bereziki lazgarria iruditzen zaidala, edo bereziki lazgarritzat jo dezakegula, egoera hau, ez da, bi esparrutan batez ere, eta horietariko hainbat aipatuko dira jardunaldian aurrerago, eta dira, batetik administrazio publikoa, bai, aipatu da eragileak badoazela, eragile publikoak badoazela pixka bat ere honen kontzientzia hartzen, eta ikusten zergetako dirua erabiliz, enpresa pribatu erraldoien interesetara men egitea zentzu handirik ez duen zerbait dela, gainbegiratu gabe software edo teknologia horiek hiritarren zein eragin dituzten, eta axola gabe oparituz askotan hiritarren datuak, eta beste esparrua izango litzateke hezkuntza, ezta? Etorkizunako hiritarrak ez den ditugulako berriro gainbegiratu gabe beraiengan zein eragin duen software jakimaten erabilerak zertarako dauden optimizatuta zehazki, eta spoiler ez da izaten helburu pedagogikoak hobetzeko. Eta ez dakigu zen horretan baldintzatuz, ikasle hauen edo etorkizunezko pertsona heldu hauen aztarna digitala, ezta? Edo hor atzean izango duten aztarna utzia dagoeneko, ez? Hiritar operatibo bihurtzen direnerako adin nagusitasunarekin. Ez nahiz dituko, baina, diferentzi nabarmenak daude software librea, software itxiaren autuetan menpekotasunari dagokionez, burujabetzari buruzari baldin bagara, menpekotasuna argia da software itxiaren kasuan, beraz ezingo genuke software itxiaren aldeko apusturik egin burujabetza bilatzen baldin badugu, pribatutasunari dagokionez, ez dugu jakiterik software horretan doazen datuak noiz eta nora mugitzen diren. Euskarari dagokionez, software itxi gehiena merkatu parametrotan mugitzen da eta gutxi gara mundu mailan ez gara errentagarriak eta euskararako itzulpenak beraien interes ekonomikoen baitan egiten dira eta honek eragin zuzena dauka eragizkitzen goazen mundu ikuskeran, bai? Erdarazko mundu ikuskera bat, erdaratako mundu ikuskera bat sortzen goaz esparru digitalean, oharkabe edo ardura gehiegirik hartu gabe, eta azkenean bihurtzen goaz berriz ere euskara etxeko, ez edo gertukoekin da barabilgun hizkuntza eta ez mundu zabalerako balio diguna, ez? Eta hau, ez da egia, posible da esparru digitaletan ere euskaraz aritzea, eta honetako adibide realak baditugu dagoeneko. Alduntze digitalari dagokionez ere berdin, ezta? Alduntze digitala oso zaila da bermatzea, edo ezin da bermatu definizioz software txikin. Orduan, funtsean, eraratzen nahi dudan mezua bada burujabetza teknologikoa eta alduntze digitala software librearekin bakarrik direla posible, ez direla posible software txiekin, eta gaurko jardunaldian ikusiko dugu. Hau ez dela ni hemen ezalteratorren naizen elementu teoriko edo kontzeptual bat, edo urrun daukagun utopia bat ere, ideia abstraktu bat. Egunerokoan gaur egun eskura daukagun autu bat da, egunero ohartuta edo arkaben egiten dugun autu bat da. Orduan, boturetu gaitezen pixka bat, gehiago gaurko saioan, eta segi dezagun aldegun neurria mentzat software librearen aldeko autua egiten. Eskerrik asko. Bota denera eta bani joan, baina galderaren bat bali maduzuen noski.
demora baldin badugu behintzat, prest. Ez? Oso ondo. Bueno, eskerrik asko. Orain, Alexi Kaufmani emango diogu ongi etorria. Frantziako Hezkuntza Ministerioko software eta hezkuntza baliabide irekien proiektu arduraduna eta matematika irakaslea da. Framasoft baliabide digital libreak bultzatzen dituen elkartearen sortzailea izan zen ere. Bere hitzaldian Frantziako Hezkuntza Ministerioaren estrategia digitalaren berri emango digu. Eta ondasun komun digitalen garapena hezkuntzan sustatu beharrari buruz hitz egingo digu. Ondasun komun digitala baliabide digital gisa definitzen du Kaufmanek. Komunitate batek kolektiboki sortu eta edo mantentzen duena, eta haren izaera kolektiboa eta partekatua bermatzen duten arauen menpe dagoena. Linux, sistema eragile librea, OpenStreetMap, mapa libreak, edo Wikipediako entziklopedia librea ondasun komun digitalen adibide batzuk dira. Nahi dezunean, Alexi? Bonjour à tous. Très heureux d'être parmi vous, très honoré de cette invitation. Merci beaucoup aux organisateurs, merci à Yamet, notamment Eli Pombo. Barkatu esedakite euskara. Donc, je vais parler en français. Le titre de mon intervention s'intitule « Soutenir le développement des communs numériques dans l'éducation ». Mylène a parlé d'argent public, de bien utiliser l'argent public. Et moi, je pense qu'effectivement, dans le cadre du numérique et de l'éducation, on devrait davantage soutenir et favoriser les communs numériques. Je vais essayer aussi, je sais que je dois faire très court, mais j'ai quand même essayé de redéfinir un petit peu ce que sont les communs numériques qui englobent pour moi les logiciels libres, les ressources libres. Baliabide libreak eta software libreak barne dira, nire ustez, ondasun komun digital horien barne. Beraz, aurtengo gaia da, utopiatik egunerokotasunera. Eta orduan, hartu dut ilustrazio bat, Framasoftekoa dena. Eta nire ustez, aski egokia da, gaurko gaiari ongi dagokio. Ezkerraldean ikusten duzue planeta bat txikitzen, kutsatua dena, zaindua dena, kamarak dituena, eta eskuinaldean ikusten duzue espaziontzi bat, abentura batera doana, bidaia baten hasiera da. Beraz, beste mundu digital bat posible alda? Nire ustez noski bai. Eta oraindik uste dut baiet, 25 urte daramatzat software libreekin eta baliabide libreekin lanean, eta oraindik uste dut baietz. Gaur jantzi berezia daukat, trajearekin etorri naiz, eta orduan funtzionari gisa hitz egiten dizuet, langile publikoa naiz, agente publikoa, baina militante, elkarte munduko militantea ere banaiz. Beraz. Frantziatik nator, ez nauzue ongi ezagutzen, eta orduan nire aurkezpena egingo dut laster. Nik lehenik, nire lanbidea eman baino lehen, jan nahi dut oso xumeki Wikipedia erabiltzen dudala eta wikilaria naizela. Nik uste dut software libreetan parte hartzen dutenean, LibreOffice, Firefox, ez dakigu nok sortu dituz. Richard Stallman entzuten dira, adibidez, baina oso gutxi ezagutzen ditugu. Eta orduan, parte hartzen dutenak ez dira aski agerian ematen. Eta orduan, nik biografian lehenik eta behin ejan nahi nuen, batzuetan parte hartzen dudala, Wikipedian. Wikipedia utopia konkretua da, badabilena eta
eta existitzen dena. Beraz, Wikipedia badugu, hori adibide oso ona da. Ni zaharra naiz, Wikipediaren hasierak bizi izan dituen, enuen asko sinesten egia ejan, komunitate frankofonoak erraten zuen, bai, ikusiko duzu, funtzionatuko du, eta 25 urte geroago, ikusten dut proiektu zoragarria dela. Orduan oso parte hartzaile xumea naiz, baina hala ere ekarpenak egiten ditut. Eta jendea bada ordenagailu gibelean, baina jendeak topatu ere egiten dute elkar, ikusten duzu argazki honetan, topagune bat egon zela, hemen Italian adibidez, eta niretzat pozgarria dela fisikoki ere jendea ezagutzea. Bestalde, irakaslean banaiz ere, hori da nire bokazioa, nire zaletasuna, matematikako irakaslea naiz, eta Mirenek ere egandu, matematiketan ez dago egile eskubiderik. Pitagorasen teorema erabiltzean, ez dugu egile eskubiderik ordaintzen Pitagorasen ondorengo ere. Eta informatikaren hasieran, gauza bera zen. Gauzak partekatzen ziren matematiketan bezala. Eta noizbait itxiera joera bat izan zen. Irakasle nomada naiz, maite dut bidaiatzea, Frantzian lan egin izan dut, baita Afrikan, Italian, Erroman, Florentzian, nazioarteko liceo frantsesetan. Eta hori Taiwanen hartu zuten argazki hau adibidez. Duela 8 urte. Orduan, irakasle gisa, nola egan? Garrantzitsua iruditzen zait, irisgarritasuna, erabiltzea, askatasuna, jakintzak eta ezagutzak partekatzea eta transmititzea. Noski irakasle gisa hori oso interesgarria egiten zait. Eta 1985 hasi nintzenean irakasle gisa, interneten hasiera zen, eta interesatu nintzen, matematika irakasle gisa, iruditu zitzaidan, aplikazio batzuk ezagutzea interesgarria zela, eta orduan software doanikako batzuk aurkitu nituen, eta gero pentsatu nuen, baina software libreak ere badira, baina zer da hori, nik enuen ezberdintasunik ikusten, zer zen doanikakoa eta zer zen librea. Baina transmisioaren ezagutzen transmisioa, hori zerbitzu publikoa da, hezkuntzaren zerbitzu publikoa da, eta ikusi nuenean software batzuek albidetzen zutela hori denentzat partekatuak izatea, esan nuen hori itxaropen polita da. Eta nik duela 25 urteko sugar hori atxiki dut, oraindik, eta iritsi nintzenean, hasi nintzenean hori guztia behia zen. Eta pentsatu nuen, beste irakasle batzuekin, interesgarria litzatekeela, software libreak erabiltzera bultzatzea hezkuntzan, zeren software libreak eta hezkuntzak antzeko balioak dituzte. Nire ministerioa etzen asko interesatzen hortara eta kulturalki oso formatatuak ziren bazituzten akordioak, Microsoftekin eta abar. Eta orduan, guk hori egin genuen hasiera batean, benetan ondoan elkarte bat, baina ministeriotik kanpo laguntzarik gabe, sostengurik gabe, baina internetek hori du ona da erakunden sostengurik gabe ere eta bitarteko askorik gabe ere gauza handiak egin daitezkela. Eta orduan Framasoft sortu genuen, komunitatea handi bat da, frantsesez bereziki, baina itzulpen batzuk ere badira. Eta hasierako ideia da, ni naiz informatikaria, ni software libre erabiltzailea naiz, eta ongi dena da, erabiltzaile xumea izan nik ere, komunitatearen parte izan gaitezkela. Mirenek esan duen bezala, itzuli daiteke, bugak ohartarazi, partekatu, eta hori guzia eginez, komunitatearen parte gara. Odan, Framasoft, ni gaur gehiago Framasoften, baina 21 urteko bidaia egin nuen hortan.
10 pertsona dira lanaldi osoz lanean, orain, Framasoften, zeren, esan duzun bezala, askea ez da beti doainikakoa, eta gehienak dira diru emaitzak, jendeak ematen dituena internetetik, eta Framasoftek 400.000 euro diru emaitza biltzen ditu urtean, eta hoiekin 11 pertsona bizi dira, eta erabiltzaile soilak dira. Eta independenteak gara, ze erabiltzaileek erabiltzen badute Framasoft ez dela baliagarria, gelditzen da eta kitxo. Eta duela 2 urte, enaiz gehiago irakasle edo behintzat momentuz, enaiz gehiago elkarteko eragile, orain, Frantziako hezkuntza ministerioan sartu naiz. Enuen uste ministerioan sartuko nintzela, ze Framasoften nintzenean, presidente nintzen, eta publikoki asko kritikatzen nuen ministerio hori. Zeren, desesperatua nintzen, ez baitzen aski interesatzen software libreetara, eta hori presidenteari ejan nion. Eta nik uste nuen, nintzela inoiz ministerioan sartuko, zen nik banakien batzuek enindutela asko maite, eta baina, COVID krisia gertatu zen, eta Frantzian gauza batzuk ez zuten ongi funtzionatu, lehen konfinamenduan bereziki, gauzek ez zuten ondo funtzionatu, eta orduan irakaslei eskatu zieten adierazteko, nola hobetu zitzaken gauzak, eta kontsulta bat izan zen, eta kontsulta horretatik atera ziren hainbat proposamen, eta proposamen horietako bat zen software libreen eta hezkuntza baliabide libreen erabilera sustatzea. Eta kontsultaren emaitza hori sarean iragarri zenean, nik tweet bat egin nuen, eganez, ni Florantzien nintzen momentu hortan Italian, kontratua bukatzen ari zitzaidan, eta tweet bat egin nuen, egan nuen, nik ministerioan sartuko nintzateke gogotik, hortan parte hartzeko, eta norbaitek ministerioan egan zuen ados. Eta hola sartu nintzen Frantziako hezkuntza ministerioan. Etzen bat ere auge ikusia. Baina hori lehen ideia interesgarri bat da. Ze Frantzian, enaiz bakarra, aktivista militantea elkarte mundutik datorrena. Aldaketa bat bada, Frantzian, lehen, administrazio zentralean sartzeko behar ziren diploma jakin batzuk unibertsitatea handietako, zen ibilbide bat, markatua, baina ni berberetik nator, eta beste batzuk ere badira, enaiz bakarra, eta kontratatu nindutenek esan ziguten, noski, zuzen jokatu behar duzu, baina zu zeu izan zaitez. Zuk aberastuko duzulako egitura, eta hori oso gauza behia da, eta oso interesgarria da. Argazki hori Bartzelonan hartu nuen. Simona Levi ezagutzen duzue behar ba? Bai, batzuek ezagutzen dute, ez da? Katalunian, Bartzelonan, da? Eta Decidim han garatzen dute, ezagutzen duzue Decidim behar ba? Hori da egitar kontsultarako plataforma. Beraz, zertan nabil ministerioan eta zergatik aipatu nahi nizkizuen ondasun komun digitalak. Ze ordu arte daukat, barkatu? Eta erdi arte, ados. Beraz, Mirenek esan du, software libreak ziren, nik gauza zabalago bat aipatu nahi dizuet, ondasun komun digitalak. Beraz, sageran definitu du, baina, hala ere, hoja zergatik interesgarria den nire ustez, ondasun libreak, ondasun komun digitalak aipatzea. Software libreak baino gehiago. Zergatik, zeren eta, lehenik, markoa eman nahi dizuet. Ondasun komunetan 3 osagai daude, 3 zutabe. EGZ-ak 3 osagai ditu. Baliabidea, bai. Komunitatea. Eta gobernantza, hau da, komunitateak finkatzen dituen arauak bermatzeko
baliabide hori kolektiboa dela eta partekatua dela. Orduan, 3 gauza horiek dira, baliabidea, komunitatea eta gobernantza. Zergatik da interesgarria? Ondasun komun digitalak. Ondasun komunak aspalditik existitzen dira. Baratzeak aipatu dituzu lehen, badira kultura batzuetan partekatzen zituzten haien baratzeak, haien lajeak, pentzeak, eta gero inglesez enclosure mugimendua izan zela erraten da, eta Inglaterran adibidez, partekatua zen guztia, jabego pribato bihurtu zen, eta beraz, ondasun komunak aspalditik existitzen dira, eta baliabideak partekatzen dira betidanik izan daiteke, ura, lujak, eta Orain, zergatik aipatzen dira behiz ondasun komunak? Agendan zergatik sartu dira behiz? Digitalak direlako. Digitalizatzean, erreztasunak sortzen dira erabiltzeko eta partekatzeko. Baratze bat partekatzean, tomate bat baldin bada, erabaki behar da, nok jango duen tomate hori. Eta tomate hori edo pastanage hori janta gero, jana da eta kitxo. Aldiz, fitxategi digital batekin, kopiatu daiteke, partekatu daiteke, ondokoari eman diezaioket, eta nik kopia bat gorde. Eta orduan, baliabidea zirkulatzea, lehen erraten zen, etzuela ezer balio, ez. Orain hartzen gara, mundu digitalak baduela ere ingurumenean eragin bat. Baina, hala ere oso erraza da, fitxategi bat partekatzea munduko mutur batetik bestera. Orduan, ondasun komun digital horiek, irisgarriak dira, erabilgarriak, aldagarriak, partekagarriak, komunitateko kide guztientzat. Eta gainera fitxategi digital bat, berez, hola iristen da. Berez, oso erraza da, fitxategi digital bat, erabiltzea eta partekatzea. Gero, teknikak egan dezake, ez hemen hau itxiko dugu, hemen giltza bat emango dugu, teknikak edo legeak ezar ditzake muga batzuk, baina berez, fitxategia partekatzen alda. Beraz, adibidea handiak eman dituzue, baina ondasun komunetan sartzen dira kodea, softwarea, Linux, Firefox, LibreOffice eta abar. Izan daitezke datu baseak, Open Data. OpenStreetMap adibidez, niretzat oso adibide deja da. Eta askotan, software libreak azaltzeko augei, lehenik OpenStreetMapekin hasten naizeren Google Map, OpenStreetMap ikusten dira arazoak argiago agertzen dira. Gizarte pribatu batek munduko mapa bere ganatzea, zerbait da, hori augek hobeki ulertzen dute. Eta izan daiteke ere edukia. Open Content, eduki librea, eduki pedagogikoa izan daiteke, hezkuntzarako adibidez, irakasleek sortua adibidez, haien ikasleentzat. Gauza bat azpimarratu nahiko nuke. Niretzat, ondasun komun digitaletan importanteena da komun hitza. Komunitatea, iruzutabetan garrantzitsuena komunitatea da. Ondasun komun digitaletan niretzat interesgarriagoa da jendea, komunitatea eta nola antolatzen diren jende horiek baliabidea biziarazteko. Baliabidea baino garrantzitsuagoa da azkenean, eta hori funtsezkoa da. Beraz, ondasun komun digitaletan, instituzio erakunde publikoetara sartzen direnean, interesgarria da gobernantza. Gobernantza horrek arau partekatuak behar ditu. Frantzian, nire ministerioan, gero eta gehiago onartzen dute kodeak irekitzea, eduki batzuk lizentzia libreekin sartzea, baina zailagoa da gobernantza irekitzea. Erabiltzailei eskubide batzuk ematea proiektuaren gerorako.
Eta azken hitza, ondasun komun digitalean ez da dirurik aipatzen. Badira eredu ekonomiko batzuk, denbora behar da ondasun komun digitalak biziarazteko, eta dirua ere behar da, zerbitzu asko dira, librea ez da doainikakoa, hori errepikatu nahi dut. Eta interesgarria dena da, partaidetzak sortzen direla, guk asko aipatzen dugu, pribatu eta publikoen arteko partaidetzak. Ondasun komun horiek bien artean iritsi daitezke, pribatu publiko komun partaidetzak sortzeko. Hezkuntzarentzat zer da interesgarria hemen? Zergatik interesgarria da? Osagai batzuk, argumentu batzuk, zergatik interesgarriak diren ondasun komun digitalak. Lehenik, balio berdintsuak dituztela. Oso ongi uztartzen dira biak. Paul McCartneyren kantuak zioen bezala. Sont deux mots qui vont très bien ensemble. Hemen, teknologia libre eta buru jabeak, nahi baduzue komunitateak eskubide guzti horiek izan ditzala, sarbidea aldatzeko, kopiatzeko eta abar, software libreak erabili behar dira, berez, hori da normalena. Eta kontrolatzen aldira, autonomoa gara, egokitu ditzakegu. Gero, baliabideak sortzen ditugu, hezkuntzarako baliabide libreak. Sortzen duguna, ez da hainbat, komunitateko hainbat pertsonaren zat sortua. Ez da sortzen denbora jakin baterako, 3 urte, 5 urterako, denentzat eta denbora mugarik gabe. Baldin eta baliabidea erabilgarria baldin bada, eta denek erabili nahi badugu, eta zaindu nahi badugu. Da, iraunkortasunaren nozio hori. Eta hori, konfiantzazko ingurumenean, konfiantza ere funtsezkoa da hemen. Irakasleen eta politikoen artean, konfiantza galdu da pixka bat. Ondasun komun digitaletan, inok ez du bere ganatzen ezer. Lizentzia libreekin, bermatua dena da, denentzat izango dela, dena. Bada ere, inklusioaren nozioa. Ondasun komun digitalak denentzat dira, kide guztientzat, orduan. Beraz, elbarritasunak dituztenentzat, hori kontuan hartuko da, genero kontuak ere kontuan hartuko dira, ni adibidez, nik lan egiten dut emakume gehiago sartzeko ikasketa zientifikoetan eta informatikan eta emakume gehiago ikusteko. Inklusio soziala eta hizkuntzen inklusioa, hori guztia barne da hemen. Eta bada beste gauza bat funtsezkoa, eta da ondasun komun digitalak ongi eginak direnean, ez dago mugarik erabiltzaileen eta parte hartzaileen artean. Erabiltzaileek parte hartu behar dute, hortara deitzen dira, motibagarriak dira, animagarriak dira, irakasleentzat eta ikasleentzat. Eta biek parte hartzen dutenean, bai irakasleek, bai ikasleek, orduan gaitasunak garatzen dituzte, denek. Eta orduan, formakuntza prestaketa gisa, numerikoa ikasteko ere oso interesgarriak dira. Azken puntu bat hori buruz, nik uste dut berrikuntza ere akuilatzen dutela ondasun komun digitalek. Kodeak irekiak dira, datuak irekiak dira, edukiak irekiak dira. Hori esker, horrek ez du esan nahi, ez ditugu partaidetzak garatzen enpresa pribatuekin, baina ideia da beraz, enpresa pribatu batek kodea hartu nahi badu eta erabili nahi baditu datuak eta zerbitzuak balio erantsiko zerbitzu batzuk sortzeko, ongi, ederki, inbertsioak beharrezkoak ditugu.
adimen artifizialean adibidez. Hori ezin du Frantziako hezkuntza ministerioak hortan inbertitu. Beraz, sektore pribatua deitzen dugu hortarako eta zerbitzuak proposatzeko. Beraz, gure ideia zer da, guk dirustatuko dugu, baina guk dirustatuko duguna ze izango da zuentzat, ala denontzat. Finantzatuta gero, dirustatuta gero, ez aldugu hori denentzat komunean jarriko. Ara argumentu batzuk, azken argumentu bat, da erraitea komunitateak baliabidea zaintzen duela, nahi du luza dadin, nahiago dugu hobetu dagoena zinez eta berriz zerotik berriz hastea bakoitza bere txokotik, frantsesez erraiten da gurpila berriz asmatzea, beraz balimada alde sotil bat, arduratsu, ekologiko bat ondasun digitaletan ara. Interesgarri duritzen zaizkidan argumentuak ara, adibide batzuk oso azkar, hala, badut demora pixka bat, Wikidia, nork ezagutzen du Wikidia, Bikidia, beraz, ez da Wikipedia baina gaztentzako. Zeren, gaur egun pentsatzen baita Wikipedia hain dela garatua, zaiela, beraz, bost urte arteko aurrentzat parte hartzea. Artikuluak oso akademikoak dira, eta beraz, bada, ordezkoa, gaztentzako gazteagoai zuzendurik. Frantsesez badira, 30.000 artikulu, euskaraz 1.000 artikulu daude, atzo behiratu diot Donostiari buruzko artikuluari, aurrek egina, oso interesgarria, oso ongi. Beraz, enziklopedia horretan, aurrak parte hartzela gomentatzen ditugu. Proiektu, egitasmo pedagogikoetan eta hainbat hizkuntzatan. Hizkuntza anitzetan. Beraz, hor, interesgarria da, ikasleak autore lekuan ematea. Eta gainat, gelan egiten dutela, nola, hor, Wikidian publikatua denez, beren gurasoei erakusten aldiete, mundu osoari erakusten aldiote, eta hori oso garrantzitsua iduritzen zaitzen, eta gaur egun zer erraiten zaie aurrei, nu digitala ipatzen dela, erraiten da kasu, kontuz zure datuei, zure datu pertsonaiei, kontuz fake news edo berri faltsuei, kasu ziber jazarpenari, kasu pornografiari, kontuz TikToki eta horako gauzak. Beraz, ikasleak egile lekuan emaiten dituzularik, autore lekuan oso gazterik ere, hor ikusten dute digitalak eskaintzen duen ederena jastatzeko aukera daukate. Baina, egitasmo pedagogiko askotan erabiltzen alda. Adibidez, informazio pixka bat eman behar duzu zure eskolari buruz, Wikipedia erabili eta euskaraz, irakasleak baliman dira gelan, ez dudatu, eta hor interesgarria dena ere, azpiegitura, hor zerbitzaria Frantzian dago, mementuko, baina onera ekar daiteke, badakigun datuak nun dauden. Gero, Primtux, beraz, hori banaketa Linux banaketa da. Nork dauka Linux bere ordenagailuan. Eria altxatu egunerokoan nork duen Linux erabiltzen. Impresionagarria, ados. Zera hemen bai adituen biltzar batean nago, beraz, Primtux, bakizue distribuzioa banaketa, beraz, zenta gauzak komplikatzen baititu, batzutan Windows alako zenbakiarekin edo iOS edo iOS, hor Linuxen bada alako bihotz bat eta gero banaketa asko hori da aberastasuna. Eta hor bada irakasleak garatutako banaketa bat, irakaslentzako, beraz hor egokitua da, zenta hor bost eta 10 urte arteko aurrentzat baita, beraz botoi handiak badira, edo erlaiz handiak badira behar diren softwareak, ez beste batzuk, badira ere baliabide pedagogiko asko hori guziek erakasleak eginak eta gainat banaketa librean, lizentzia librean eta oso harina da. Eta horregatik, ordenagailu zaharretan edo handirik ez daukaten
ordenagailutan erabil daitezke. Ez dakit hemen, Frantzian badira ordenagailu asko, ez zaintzarrak 5 urtetakoak, ez dira erabiltzen, eta egu momentu batez erran dute, ara tauletak emanen ditugu denetan, gure departamentuan, eta ez dira erabiltzen, irakasleak ez dira ez zaie irakasten, eta beraz, horako benaketa batek, ordenagailu zaharrei, bigarren bizitza bat emaiten alde. Gaineat erabiltzen da eskolan, baina erabil daiteke ere, etxean, familiak erabil dezakete, nik 7 urteko semea daukat, ordenagailua dauka, eta hor, ez da ongi, kasu pantailei, kontuz pantailekin, 7 urte ditu, primtux dauka, eta badakit, hor, erabiltzen ari denean, badakit aplikazioak joko aplikazioak dira, edo pedagogikoak ikasi du xaketan jolasten adibidez, eta oso interesgarria da, eta adibidez kontrolatzen alduzu, internetarako sarbidea ukatu, oso interesgarria da, gu ministerioan egitasmo hori laguntzen dugu, baina urtetan ahantzirik zegoen, ezen batere balioztatua biztanera sostengatzen dugun, egan nahi du, nahi genukela eskoletan bana dezaten, eskualdetan bana dezaten, eta horretarako baliabideak bardira, behar ditugu zera hitzarmenak egin, ordenagailu egileekin, eraikitzaileekin, eta zerbitzu enpresei ere dirua eman, segida, mantentzea, formakuntza egiteko, ala primtux, hori proiektu edera da. Azken adibide bat, ondasun komun digital baten beste adibide bat, Blik Blue Button. Ezagutzen duzu, Blik Blue Button nork ezagutzen du. Hori zumen ordezko da, baina software librekin ez da, arras software bezala, bideokonferentzia tresna da, baina irakaskuntza, buruneko irakaskuntzarako ere egina. COVID-aren krisia etorri delarik, ministerioa ez zegoen prest. Hala grabatuta dago, egia da. Ez geunden prest. Eremu batzuetan, esparru batzuetan, ez geunden prest. Eta genuen, kontratu bat geneukan, ez Zoomekin, beste software libre batekin, Blackboard, izeneko logiziel arekin, oso garesti ateratzen zizaigun, eta erabiltzeile kopurua asko goratu behar baitzen, oso garesti hilabetean, zera itxita zegoen beraz ezin genuen egokitu, gauza batzuk aldatu nahi genituen eta ezin genuen, eta ikasleen datuak Amazonen zerbitzari batzuetan zeuden Amerikateko estatu batuetan. Beraz, ez zegoen bat ere egokia, eta arrunt aldatu dugu, zerbitzu emaile pribatuak baztertu ditugu, erabeki dugu logiziel libre bat erabiltzea, Big Blue Button, software libre, erabiltzea, erran nahi baitu prest izan, zenta hezkuntza ministerioa da milioi bat irakasle, kasik, eta laguntzaileak eta langileak ere gehitzen bat dituzu, milioi bat eta 100.000, eta ikasleak baten laguntzarekin, zerbitzariak eman dizkigute, plantan, dena ongi biltzeko, aldi oro, badira zerbitzuak eta bada dirua, bada ekonomia bat, zehazten dut. Eta beraz Big Blue Button hori erabiltzen dugu, eta hori oso garrantzitsua da, eta oso arronago, eta ministerioak beraz bertan parte hartzen ere du, eta hortaz arronago. Ez da ikusten hemen laukitua dena, da kodean, logizieleren kodean, softwareko kodean, eskertzen da, beraz, hezkuntza ministerioa eskertzen da, hainbat hobekuntzaik baititu Big Blue Buttonen bertsio berrian. Beraz, zer galdegin diegu gure ikaslei eta irakaslei, zer da ongi dabilena eta zer da gaizki dabilena, zer hobetu behargunek, eta gero joan gara Big Blue Button komunitatearen ikustera, jarrera xotil batean, humil batean, ez dugu erran, guk ministerioan erabaki dugu, ez erran dugu, nahi genuela, beraiekin garatu. Beraz, erran nahi du, gaur egun Big Blue Button erabiltzen bali maldu zue edo biak erabiltzen bali maldu zue, badira Frantziako hezkuntza ministerioko kodeak bertan, eta hori ene ustez zera ona da,
software librea hartzen du, baina ematen ere du. Erabiltzen du eta parte hartzen du. Ere bai, eta hori ideia ona iduritzen zait, garatu beharrekoa. Eta garatu behar den beste gauza bat, gaur egun, benetan, formakuntzalea bailtzen da mundu osoan. Hor, bada ministerio bat, herrialde batekoa, eta hor erabeki da, gainera diru gutxi eman dugu, gure aurrekontuarekin ikusita. Beraz, diru pixka bat eman dugu logizieleren, softwarearen garatzeko. Imaginatu, Europako ministerio guziek diru pixka bat emaiten dutela softwarearen laguntzeko, gure software librea, merkatuak eskaintzen dituenak, baina asko zobea litzateke, baina adibide bakar batzuk ez dute sistema osoki eraldatzen. Eta nik sorte haukan dut. Ministeriora iritsi nintzen, justu ministerioak zera barzularik bere estrategia erabaki. Urte batez egin dugu alako konsulta bat, eta gure estrategia publikatu dugu, jonen urtean, aski politikoa da, baina ala ere markoa finkatzen duen referentziazko dokumentu bat ere da, ez dizuet xeki aipatuko ministerioaren estrategia, baina bada, hirugarren zatiak zena baliabideen eskaintzen du, baliabide arrazoitua, zergatik arrazoitua, zenta iraganean diru gehiegi eman da bat ere eragina bat ere neortu gabe. Dola 10 urte ezagutu dut, ordenagailuak emaiten ziren eskoletan, eta pentsatzen zen dena ongi joanen zela, oso modernoa zela, berritzaile, perfektua. Eta ez. Zenta badakigu, hainbat eragile badaudela, faktore hainitz, direla edo palanka anitz behar dira eragin, gauzak funtzionazteko. Eta gaur egun, bada, gainerat, kontu ekologikoa, arazo ekologikoa, beraz, arrazoitu. Eman digitala, zerbait ekartzen duenean, inklusiboa, eta irauten duena, iraunkorra. Zara, nahi dugu, horren aztarna atxiki, gaur, nik badu 25 urte ezkuntzan ari naizela, zera ogoi urtez politika publiko, ogoi urtez dirua eman da, eta zer gelditzen da horretarako, ez gauza handirik, eman den, zerbait gelditzen da bai, eman den diruaren arabera, gauza gutxi, gainat gaizki egituratua da, eta zaila zaigu ikustea. Beraz, ardatz horretan, eskaintza iraunkor, inklusibo eta arrazoitua, bada, beraz, ondasun komun digitalen garapena sustatu, edo lagundu. Horregatik, titulu hori hartu dut, eta nire hitzartzearen titulu tzat hartu dut. Beraz, zer da hori? Hori da, benetan, epe luzerako ikuspegi batuk aitea, ekintza egituratzaile batzuekin. Beraz, bide hori bat plantan emanez nik, nire lana da, ondagun komunen bide horia koordinatzea. Koordinatzea, ez besterik. Ez da oraindik publikatua izan, jende askoren iritzia baita, 3 ardatzukanen ditu, eta 3 ardatz horiek izanen dira, lehena komunitatea, baliabideak eta gobernantza. Enaiz, adibidetan, ez dut xeki esplikatuko, baina, adibide bat, ikaslei, zera, tresna, autore tresnak aurkezten zaizkie. Beraz, horiek, zera, lan, irakaslei, emaiten dute aukera, baliabide libreak sortzeko eta partekatzeko. Konfiantza egiten zaie. Desberdin nada, zera baliabidea zerbitzu emaile pribatu bati manatzea eskatzea. Hor ez, ikuspegia da, eman diezaiegun irakaslei baliabideak eta beraiek edukiak sort ditzaten. Beraz, oso azkar, proposatzen dizuet 4 tresna erakustea, hemen baduzue bat apps edukazio deitzen da, eta da
pixka bat, Google Workspace bezala, edo Microsoft Teams bezala, ideia da, zati kode libreko, jatorri libreko zatiek hartzen direla, elkartzen dira, eta identifikatzaile bakarra, zenta batzuetan oso zaila da, beraz, nortasuna identifikazio bakarra, eta horiek zati gero Big Blue Button, Nextcloud, badakit gero aipatuko dela, Peertube zera, eta HDoc padak egiteko, edizio kolaboratiboa egiteko. Beraz, zera alako zati libreak hartzen ditugu, elkartzen dira, eta hor, libre edo kitorik eskaintzen zaie, gure milioi irakasle horiek. Denek ez dituzte erabiltze, oso berria da, badi, 15 erabiltzen du, beraz, 150.000 erabiltzen dute, eta entesgarria da. Fitxategiak eman ditzakete New Netsclubek, bideoak eman ditzakete Peertubeen, konferentziak egin ditzakete, eta abar. Moodle ezagutzen ote duzue, nork ezagutzen du Moodle? Irakaslearen leku hartuko dut, ados. Beraz, saiatzen gira Moodle bat ukaitera, luzaz Moodle erabili izan dugu, baina eskualde bakoitzak nahi zuena egiten zuen, eta ez genuen lortzen, beren dena ibilbide guztiak partekatzera. Beraz, hor saiatzen gira bateratzera, eta nahi genuke ere Moodleen garapenean parte hartu. Dirua eman, sustengatu, lagundu. Uste dut Australian dagoela Moodle Fundazioa. Badugu ere, ez dakit, STEM, inglesez errandu, zientzia, teknologiak, ingeniaritza eta matematika, gure ikaslei erakusteko. Hor ere, zati jatorri libreko zatiak, Scratch, denak elkarrekin emaiten dira, eta irakaslei erraiten diegu bertan lan egitea, baliabideak edukiak sortzera eta partekatzera. Azkena da Inforge. GitHub bezala da, baina pribatuei galdegitea lagunditzaten, prototipo bat egizaten eta proiektu industriala bilakatzea. Beraz, horrek guziak badu ideia bakarra, irakaslei eta ikaslei proposatzen zaie edukiak sortzea eta partekatzea. Guretako Frantziako mailan. Gero, kontu arazoak ere izanen dira. Datu gehiegi balima dugu partekatzeko, nola bilatzen ditugu, nola aurkitzen ditugun, ze aurkipide egiten dugun, kantitatea balima da nun, nola ikusten da kalitatea, nork erabakitzen du kalitate hori, ea lankideek egiten duten edo irakundeak, nola valorizatzen zaie partekatzen duten irakasleak, zer emaiten zaien gaur egun interneten partekatzen duten irakasleak, ez dira bat ere ordainduak horretarako. Eta ez du, adibidez, beren lan ibilbidean ez du balio izpirik. Eta nik nahi nuke partekatzen duten irakasle horiei dirua eman zezaien, edo denbora eman dezaieten, edo tentabatzuetan baduzu bi ordu Primtuxen parte hartzeko, eta baita lan ibilbidean Primtuxen parte hartu duzu, beraz, zure lan ibilbidean hobeki ibiliko zara, urgunago joango zara. Desafio horiek nire ustez oso garrantzitsuak dira. Beraz, orokorago bada ekosistema animatzea, ideia nagusi batzuk. Zera horiek dira nire mailako ideia batzuk, ministerioak oraindik onartzen ez zituena, beraz, kode publikoaren, beraz, zera, diru publikoa da, begira dezagun lehenik, zera, ondasun komunak lehenik, dirua ematen du, iker dezagun lehenik, hori ondasun komunetan emaiteko manera, ondasun komun digitaletan, pertinentzia, dirua emaiten dugu, kodean, kode hori irekia izanen ote da, datuetan emaiten dugu dirua, datu horiek irekiako izanen ote dira,
Beraz, ondasun komun digitalari lehentasuna maitea. Ez du egan nahi inposatu, ban lehentasuna eman. Sistematikoki. Eta merkatua esparimada ondasun komunei lotua, azal dezagun, esplika dezagun zergatik. Justifika dezagun, alderantzizka dezagun gaur egun, alderantzizko egoeran gaude, aski logikoa da merkatu klasikoa egitea eta komunumerikoek etorri behar dute eta erran, bai, benetan irankortasuna pentsatu duzuen, hor guk gauzak irauli nahi ditugu, edo alderantzizkatu beraz. Beraz, diru publikoa, zera kode publikoa. Barnetik sortzen duguna ere dokumentu, pedagogia dokumentuak, dokumentu administratiboak eman ditzagun lizentzia libreetan, ez da sistematikoa gaur egun. Eta lizentzia libreetan daudelarik ez bakarrik PDF-a. Eta PDF-a ezin duzu aldatu. Beraz, jatorrizko formatua ere, benetan aldatzeko gaur egun, bada desafio oso handia, berri erabiltzeko kultura galdu dugu, dagoena berriz erabiltzeko kultura hori sustatu behar da. Eta, gertakari ederrak ere antolatu, badu 2 urte libre ezkuntzarako librearen egunak antolatzen ditugu, eta oso garrantzitsua da, partekatzea, eta ez da bakarrik virtuala, hori zen erren bidean egin genuna. Bukatzeko, nahi nuke azpimarratu, oso pozik nago zuekin egotea, gertatu izan zait RBR-etara joaitea, eta olako kontuak, Alemanian ere, olako kontuak, ondasun komun digitalaek herrialde batzuk interesatzen dituzte. Gaur egun Espainia da Europako lehendakari, dola urte bat Frantzia zen, eta bere lehendakaritzaren urtearen ondotik, alako txosten bat publikatu zuten, eta eraiten zuten, ondasun komun digitalen gehiago garatzeko, buru jabetza galdera kontu batzuengatik, eta joko arauek aldatzeko. Eta joko arauak aldatu behar baina lankidetza gehiago buruz eta lehia gutxiago buruz, orduan, zera pribatuakin nola ez zuten eskema kultural bera, eta Frantziak egin duena Big Blue Blotonekin, logiziel bakarrekin, nahi genuke Europa mailan garatu. Beraz, bada lehiatila bakarra. Adibidez, nik softwarea garatzen dut, nire enpresak edo nire egiturak laguntza badu, behar du, bada leku bakarra Europan, zure laguntzeko. Beste ideia bada fundazioa, eta bestea da, beraz, ondasun komun digitalak lehenik, nik benetan sinetxitanago, gauzak, ondasun komun digital horiek lehenik emaiten dira, diru publikoarekin, benetan paradigma aldatuko dugula, eta beraz gauzak alda ditzakegu, eta gauzak aldatzen badira, orduan espazio ontzia bitartean nunbait lurreratu da, eta ara, esperantza, itxaropena nire azken hitza, izango litzateke, eraldaketa digitala eta transizio ekologikoa bideratzen ari da, Jean-Christophek oso ongi daki, nire ondotik, eta gaur egun elgarren kontra jartzen ditugu digitala eta ekologikoa, eta baina bada, nire ustez, komun digitalekin bateratzen ditugu berriro, eta horrek bateratzen gaitu, eskerrik asko. Bai, markatu. Sorry. En bas. Tu fais la traduction. En fait, je vais la poster en français. Ah, ok. Alors, merci. Je vais vous poster une Esker, galdera bat. Gobernantzari buruz. Ze hemen askotan aipatzen dugu
kudeaketa komunitario publikoa eta enpresa kooperatiboak ere bertakoak. Eta gauzat galdetu nahi nizun, nola egiten duzue elkarlan hori ondasun komun publiko eta pribatuen artean elkarlan hori sustatzeko, nola egiten duzue? Oso galdera hona da. Lehenik, ondasun komun digitalak hitz hori, termino hori berria da. Les Anglais disent an ongoing Inglesek esaten dute an ongoing definition, hau da, eraikitzen ari den definizioa dela. Orduan, kontu zibili behar da, agenda politikoan dago, baina kontu zibili behar da, termino hori ongi definitu behar da, ze politikari guztiek, inok ez da ondasun komunen kontra, inok ez ditu esango ondasun komunen kontra daudela. Orduan, proiektu guztiak komunak direla esango dute batzuek, eta orduan ongi definitu behar da, ongi ulertu behar da. Gero, bestalde, merkatu publikoen klasiko bat Frantzian hezkuntzan da, izaten da eskaintza deialdi bat, hautagaiak badira, batek irabazten du, eta hori ematen zaio iraupen jakin baterako. Hori da eskema klasikoa. Hori da proiektu deialdi normala. Esperimentazio batzuk egiten ari gara, transizio ekologikoaren ministerioan, eta ez da proiektu deialdia, baizik eta ondasun komun deialdia. Beraz, badugu behar komun bat, eta orduan elkarlanean aritzen gara, eta ez du batek irabaziko. Denak elkarlanean hasten gara, diruztatuko den guzia irekia izango da, iraunkorra izango da, beste batzuek erabiltzen ahalko dute, eta orduan, badira saiakera batzuk, merkatu publikoetan ere, juridikoki ondasun komun horietara hurbiltzeko. Zer zen merkatu publikoen arazoa Frantzian? Eragile txikiak, elkarte txikiak, ez direla iristen, komplikatu egia da, luze egia da, paper asko dituzte gauza administrazio asko, eta orduan oso itxia zen. Eta orduan saiatzen gara dispositibo batzuk irekiagoak aurkitzen, eragile komunetako, ondasun komunetako eragileak ere sartu ahal izan daitezen. Hau da, publiko, enpresa pribatu eta komunen arteko lankidetza sustatzeko. Jarraian Resola proiektua aurkeztuko digute. Egitasmo horren helburua da nerabeen arrisku jokabideak prebenitzea sare sozialetan. Besteak beste, librea den plataforma batean oinarrituz. Asmoa da sare sozialen arriskuei aurre hartzeko metodo berri bat proposatzea. Dauden bestelako neurrien osagarri izan daitekena. Adibidez, sentsibilizazio saioak. Egitasmoak gazteen ahalduntzea bilatzen du, esperimentazioaren bidez eta ingurune segurua eskainiz, eta sare sozialen erabilera egokiari buruz sentsibilizatuz. Horretarako, Facebook edo Instagram gisako sare sozial izarren aldean, informazioaren konfidentzialtasun handiagoa bermatzen duen plataforma bat erabiltzen dute. Resola proiektuaren sustatzaile dira Baionako ospitaleko Adoenia nerabeentzako zerbitzua, Antik País Bask digitalizazio arduratsua bultzatzen duen irabazi asmorik gabeko elkartea eta Naos elkartea, Akitania berriko sektore ekonomikoan kode irekiko teknologia libreen sektore ekonomikoaren garapena bilatzen duena. Erakunde bakoitzeko ordezkari banak aurkeztuko dute egitasmoa. Baionako ospitaletik Gilles Riba, Antik País Basketik Emanuel Agetxea eta Naos klusterretik Jean-Christophe Elino. Ongi etorri, mesedez. Lehenik Gillesek hitz egingo du, ondoren Emanuelek eta bukatzeko Jean-Christophek. Hirurek hitz egiten bukatzen dutenean orduan tartea eskainiko diogu galderari.
Egunon deneri. Alors, je m'explique, je vais faire la présentation et on va faire la présentation. Frantsesez egingo dugu. Mil esker lehenik, gonbidatzeagatik eta aukera hau emateagatik, proiektu hau aurkeztea atsegina egiten baitzaigu. 3 ahotsetan egin nahi izan dugu aurkezpen hori, 3 egitura baikara proiektu horren inguruan. Nik aipatuko dizuet alderdi pedagogikoa edo zer egin nahi zenuen, eta gero borondate politikoa ere baita, hemen gauza arduratsu bat antolatu nahi baitugu eta tresna, jadanik existitzen zen tresna batean oinarritu baikara, ez genuen jadanik zegoen zerbait behiz asmatu nahi, eta orduan hortan oinarritu gara, eta hori ere interesgarria egiten zait. Orduan, lehenik justu, nik Baionako ospitalean egiten dut lan, ospitaleak 3 eginkizun nagusi ditu. Noski harta eginkizuna, prestaketa eginkizuna, erizainak eta abar prestatzeko, eta 3. eginkizun bat aski behia, eta da prebentzio eginkizuna. Eta orduan prebentzio gune bat dugu, 18 egiturarekin, eta nik uste dut mugaren alde hontan ez duzuela, baina han daukaguna da neraben etxea, eta da prebentzio eta kontsulta gune bat, 11 eta 21 urte bitarteko nerabentzat, eta prebentzio ekintza batzuk antolatzen ditugu, prebentzio primarioa deitzen zaio. Eta orain 10 urte daramatzagu digitala lantzen, ze hori oso garrantzitsua iruditzen zaigu, oso arazo asko ikusten ditugu gen inguruan, eta ohartu gara 11 urte jadanik berandu egizela prebentzioa egiteko gai hortan, eta orduan saiatu gara erabaki dugu aurren gana joatea lehen hezkuntzara, 8-9 urtetik goiti. Orduan konturatu gara, Frantzian, aurrak gero eta goizago daudela pantailan aurrean, eta hori aurrek 7 urtetan Frantzian dute lehen tauleta, batez beste, eta 9-10 urte lehen smartphonea. Eta orduan, gazte gehienak ongi daude, 80 edo, baina beste asko ikusten ditugu TikToken, Instagramen, Facebooken ez, zeren zaharren sare soziala baita, baina besteetan bai. Eta ez dute laguntzarik hortan, ez helduen laguntzarik, eta ez da ere haien gurasoen laguntzarik. Eta hortaz konturatu gara, egoera hori zela. Eta aurrek erraten digute, nire naiz oroitzen, nire helduek lagundu nautela, edo nire gurasoek lagundu nautela hortan, arazoak baldin ditut edo nola jokatu hori, nik ez dut olako oroitzapenik, eta hori guretzat arazoa handia da. Beraz, alderdi teknikotik pixkat ateratzeko, begiratzen dugunean prebentzioan zer egiten den, konturatzen gara, dela, eragile batzuk joaten direla, goitik bera, aurren gana, eta aurrekin, bereziki, gurasoak eta helduak ez dira asko laguntzen, badira programak, baina oso gutxi laguntzen dira, eta ordan, helduek, profesionalek erraten diete aurrei, hau hori egin behar da, hau hola egin behar da, ez da beti oso ludikoa izaten, ez da beti oso parte hartzailea izaten ere, hori oso vertikala izaten da goitik beherakoa. Eta guk hori aldatu nahi izan dugu, kodeak aldatu nahi izan ditugu, eta saiatu gara jadanik dagoen eredu batetik abiatzen, hau da, kanpoko eskoletako aire hartze eremua, eta hor, esperimentazio asko egiten dituzte aurrek. Aurrek ikasten dute gizartean bizitzen, arauak ikasten dituzte, helduak hor dira, erraten diete gauza bat gaizki egiten badute, eta orduan saiatu gara eskema hori begera ikitzen, sare sozialetan, soziabilitatea esperimentatzeko. Eta hori zen proiektuaren lehen helburua. Beraz,
ideia da denen gana joatea, gazteen gana, augen gana, baina baita ere gurasoen eta helduen gana, ahiskoak eta ez ahiskoak bakarrik erabilera ere, hori buruzko prestaketa egitea, autonomizatzera laguntzea, esparru segurua emanez, ezin dutelako nornairekin komunikatu, gurasoen implikazioari buruz gogoetatzea, spoilertxo bat egingo dizuet, baina hori da azkenean zailena, esperimentazio hortan, ikusiko duzuen bezala, gurasoak eta irakasleak sartzea, implikatzea esperimentazio hortan, irakasleekin eta zuzendariekin eta animatzaileekin ere lan egin nahi izan dugu, laguntzeko gazten gaitasunak hobetzen, eta helburua zen, pixkat gauza bereziak edo originalak ere egitea, bide batez. 3 ardatz landu ditugu, eta gaur aipatuko dizueguna da lehena bereziki, da aplikazio digital bat garatu dugula, sare sozial bat da, Instagramen antza du, pixka bat, gutxi gora bera, gaztek kode horiek ezagutzen dituzte, eta hori erabiltzen dugu laborategi gisa augekin eta baita gure artean ere esperimentatzeko. Eremu hori saiatzen gara erabiltzen ere tresna batzu sartzeko, gaitasun digitalak hobetzeko, eskola programetan, DICPOM Europako programaren baitan, eta tresna hori erabiltzen dugu ere gurasoak interesatzeko. Hoja ze itxura duen, sare sozialak, ikusten duzue Instagramen antza duela, hemen ez da ikusten, baina goian historiak jart daitezke, beste argitalpen batzuk iraunkorrak dira, maita daitezke, iruzkinak egin daitezke, eta taldean edo buruz buru ere hitz egin daiteke, chat bat baitago plataforman, eta ordan helburua zen ingurumen hori birsortzea. Ikusten duzu hemen demostrazio idatzia den lekuan da, klase bat sortu dugulako, eta eskola bakoitzak badu bere eremua, eta eremu horiek hermetikoak dira. Klase bateko haur batek ezin du beste klase bateko haur batekin hitz egin. Denek ezin dute izena eman plataforman. Administrariak, ni adibidez, nik erabakitzen dut baimena ematea aurrei, eta nik erraten dut aur bakoitza zein ikasgelari esleitzen diodan, baimenen arabera, eta erabaki ditugun arauen arabera. Beste eremu bat baita bada ere konturatzeko bakoitzak zenbat denbora ematen duen, hori leho gris hortan dago, zenbat denbora pasatzen duten, eta digital arduratsua eta ekologia ere aipatzen ditugu, pixkat eztabaidan jartzeko ikasgelan horiek aipaditzaten. Hemen ez da osorik ikusten, baina argitalpen hori adibidez tresna bat da, oinahi bat da, klasean landu duguna, eta argitalpena zen adibidez iPhone bat irabazteko. Horlako argitalpenak gazteak asko ikusten dituzte, eta orduan ideia zen hori hor jartzea, 10-15 egunez bizitzen ustea, ikustea norbitek salatzen zuen, ez dizuet egan, baina dena salatu daiteke hemen klik bakarraren bidez, eta orduan argitalpena ezabatzen da, moderatzaile batek behiz baimena eman arte, baina segituan ezabatzen da. Ordan profesionalak hori argitaratu duenarekin hitz egin dezake, eta salatu duenarekin ere hitz egin dezake. Egiazko moderazioa, ez da metan bezala, testetan sartzeko eta algoritmoekin, ez. Hau benetako moderazioa da. Eta ordan helburua zen hemen ikustea ia salatua izango zen, zenbat aldiz salatuko zuten, gazteek klik egingo zioten ala ez framaform esteka hori jakiteko galdetegiari erantzungo zioten, datu pertsonalak eskatzen zirelako formulario galdetegi hortan, eta hori buruz ikasgelan aipatu nahi genuen gero,
ongi, nozio horiek ongi lantzeko, haiek egoera bizi izan dezaten teoria aipatu baino lehen. Beraz, hori izan da gure ekarpen xumea, gero aipatuko dugu aterabide teknikoa. Esan dezakedana da, bi urte direla sortu denetik, lehen hezkuntzako 4 eskola ditugu, 250 bat erabiltzaile, hainbat mezu izan dira, hori izan da, txata izan da gehien erabili dutena, hainbat salaketa izan dira, hala ere, argitalpenenak edo mezu batzuk ere salatuak izan dira, bullying jazarpen egoera batzu salatuak izan dira, eta orduan ikusi dugu, erabili izan dutela, beste sare sozialak bezala, eta abantaila zein da, profesionalek moderatzen dutenez, bertako helduek moderatzen dutenez, nahiko laster lantzen dela, behiz aipa daitekeela gazteekin, irakaslei ere behi ematen alzaie eta irakasle horiek gurasoekin aipa dezakete, eta badakigu jazarpen egoeretan adibidez, arazoa tratatzeko denbora hori funtsezkoa dela, ze badakigu 15 egun bitarte hortan tratatzen baldin badugu, egoerak konpontzen direla eta oso ondorio gutxi izaten dela. Orduan hori benetan funtsezkoa da eta orduan hor denbora asko irabazia izan dugu eta oso eraginkoa izan da. Orduan, gero erabaki dugu segitzea esperimentazio horrekin eta Erasmus diruztapen bat ere izan dugu. Erasmus proiektua Antik Pei Baske egiturak darama, baina diruztapen hori esker planteamendu hori esperimentatzen halko dugu, proba batzuk egiten halko ditugu, ikasgeletan eta gurasoekin ere lantzen halko dugu. Hemen hegoaldean Lituanian eta Belgikan ere lantzen halko dugu, eta orduan ikusgarritasuna handiagoa emango dio, eta euskarazko itzulpenare izango da, ze ikusiko duzue, erronketako bat da, beste hizkuntzetan itzulia izan da, baina euskaraz ez da oraindik itzulia, eta orduan erronketako bat hau izango da, eta hori lantzen ari gara orain. Pedagogiari dagokionez, nik esan nahi nizuena, xehetasunetan sartuko gara orain digital arduratsuan, proiektu digital arduratsuari dagokionez eta ze teknikoki ze aukera hautatu dugun eta gero galderen tartea izango da. Donc, merci beaucoup. Donc, moi, je suis Emmanuel Arretxea, je représente l'Antik Pays Basque. Emmanuel Arretxea naiz, Antik Pays Basque-ren ordezkaritz naiz, eta esplikatuko dizuet nola lagundu dugu Baionako ospitalea, sare sozial hori eraginkor bilakatzen, eta zergatik egin dugun hori molde librean, oso azkar, beraz, eman balima zendeten joan den urtean, Amandine Laferrerik diada azaldu dizue antik zer den, beraz gu elkartea gara, Euskal Hirigune Elkargoak finantzatzen gaitu, dirustatzen, eta gure helburua da ikustea zen diren interneten erabilera berriak ikertzea. Eta badu 25 urte hori egiten ari garela, eta 2019 Frantzian izan da lako mugimendu bat, gogoeta bat, internet nola ibiltzen, nora buruz joaiten zen, eta ikusirik haren bide txarrak edo izan da rizeup momenta bat, reset, berriz haste eta berriz ongi abiatzeko, eta orduan Euskal Herriko Antik erakundea, beraz, niona, zera baleore hobeak eramanen zituen digital bat eraburuz, garapen iraunkorreko baloreak beraz sustatzeko, eta ikusi nahi genuen, iparaldean nola plantan emaiten algenituen alako egitasmoak, bai transizio ekologikoa laguntzeko, eta baita internet sanotzeko nola baita. Eta horren egiteko,
gogoetatu dugu gure funtzionamenduari buruz eta label digital arduratsuaren labela hartu dugu. Frantzian badago, Suizan badago label hori eta Europa mailan ere garatzen ari da. Eta horren gibeletik alako tresnak garatzeko aukera eman digu eta hola proiektu ere maile batzuk lagundua izan ditugu, lagundua izan ditugu, ala nola ospitalea adibidez. Oso azkar Alexik errandu duela gutxi jakin digitalak eragin handia daukala hainbat lekutan, ingurumenean, oso handia, zera 80% gaien zera gure telefonuen, gure ordenagailuen eraikuntza edo eta horrek zera egazkin gintza bezain bateko karbono emititzen du, isurtzen du. Eta batez ere oso kezkagarria da hartzen duen bidea. Hor ikusten dugu karbono aztarna bikoiztera buruz ari garela eta behar diren baliabideen kantitatea hirukoiztera buruz. Beraz, plantan eman nahi ditugun egitasmo guziek badute gaien, ekaien iraunkortzeko xedea, ez dira gaur egun bezain azkar berritu behar, eta gure software guziak beraz horra buruz joenten dira. Eragin ingurumenaren aldeko eraginak eta horiei gehitu behar zaizkie ere eragin ekonomikoak eremu oso batzuk destabilizatzen dituztela, deslokalizazia horren zuten da, nola internet bidezko salmentak nola lanbideak zera suntsitzen dituen, beste gauza batzuetan plataforma horietan gizon pertsona batzuko behar dituzte irudi oso bortitzak ikusi egun guzian bakarrik moderatzeko eta beraz hor olako aldeetara lekuetara ez dugu gehiago joan nahi eta beraz gu egitura txikiarekin hiru lankide baizik ezkara saiatzen gara beraz gauza batzuk entxeatzera eta hor Alexis zuena, nola egiten dugu, bi moldetan, guk sentsibilizatzen dugu, informatzen dugu, eta batez ere ereduak emaiten ditugu, adibideak, gauza konkretuak erakusteko, eta hori da antiken eginkizuna, eta beraz, ospitalea gure ikustera etorri delarik, erran dugu, konkretuki lagunduko zaituztegu, zenta guk badekigu proiektuak kudeatzen, eta batez ere proiektu digitalak kudeatzen, ez gira bat ere teknika adibidez talaioz den bezala edo bainat edo gu erabiltzaile aujeratuak gara eta aldiz badakigu baldintza zerrenda batzuk egiten edo eskaera estrategikoak egiten behar den momentuan eta behar den bezala. Beraz, digital arduratsua lau proiektu maila, bat da Eat for Green, beraz ingurumena eragin gutxiago ukaiteko, green da transizio ekologikoa albititzen duena, eta gero bai da IT for Human, hor benetan erabiltzailean onerako eta lanbideen onerako, eta Human IT, beraz, hor ez dituguna deslokalizatuko Indiara edo ez dakit nora, benetan molde iraunkorrean egiten direnak, beraz. Hor ere, beste eskema bat, hor gure Alexis seke esan duena laburbiltzeko, beraz, zer ekartzen duen software libreak transizio ekologiko horretan eta digital arduratsu horri zekartzen dion. Beraz, hor ikusten duzue hiru biribilak, badira eraginak, beraz, ekologikoa, soziala eta ekonomikoa, eta beraz, garapen iraunkorreko hiru biribilak dira eta biribil horietako bakoitzean ikusten dituzue eragin positiboak, baikorak. Guk hasieran
antik erakundean, ez ginuen, hola, hainbeste, librea begiratzen, salbu OpenStreetMap pixka bat erabiltzen genuela, baina etzen urgunago joaiten. Baina digital arduratsuak eraman gaitu software libretara eta ondasun komun digitaletara, eta gurekin, beraz, ospitalea eraman dugu, errandiegu, gaur egun horretara buruz joan behar da, hezkuntza ministerioa horretara doa, Frantziako estatua Europa mailan ere hainbat proposamen egin zituen, ondasun komun digitalen sustengatzeko, beraz, dugu guazen, Euskal Herrian nola egiten dugu, konkretuki, eta beraz, baldintza zerrenda bat eginen dugu, Baionako ospitalia lagunduko dugu, manaketa publiko bat eginen dugu, librea eren erabiltzea sustatzen duen manaketa bat, sare sozial horren garatzeko beste ezaugarri bat, edo osaigai bat, gainera, ala, pixka gibelago, beraz, baldintza zerrenda eraikitzen lagundu ditugu, baina horren gibelean bazen ideia ere, ala, genituen bi hautagai, azkenean, zera eskaera horri erantzun diotenak, enpresa pribatu klasiko bat, horri esker, beraz, adibidez, garapen, front scratch garapena egiten algenuen, zerotik abiatuz, eta gero logiziel libre bilakatuko genuen, eta GitHub batean ezarriko genuen, ban, nahosen eskaintza, Jean-Christophe aurkeztuko duena, horrek, hori urgunago joaiten zen, software libreen aldetik, zenta jada hor zegoen tresna libro batean oinarritzen zen, sotiltasuna eskainiz, eta gainerat ondasun komunen alderdia ere ekartzen zuen. Eta zergatik garantzitsua zen, ospitaliaren kasuan, eragile publikotik eta gainera guk nahi genuen software hori gehiago garatu, zenta jesolaba azkenean aitzakia baizik ezpaita gaztea eta beren burasoak eta irakasleak laguntzeko hor digitalaren ikaskuntza, ikasketa horretan. Beraz guk gure lujaldean egiten dugu eta hori esker beste lujalda batzuetan garatu ahalko da. Ara zerran nahi nuen eta Jean-Christophe aipatuko dizue molde zehatzagoan behar ba. Bien, bonjour à tous. Donc moi Egunon deneri, ni Jean-Christophe naiz, kluster bat daramat, Akitania berrikoa, teknologia libreak sustatzen dituena, 70 kide ditugu, gure kideen tipologia oso anitza da, hainbat egitura ditugu, egiturak oso garrantzitsuak dira haien sektoreetan, baina badugu ere kide gisa Michelin adibidez ezagutzen duzuen Michelin. Eta hori da beraz gurpil fabrikatzailea eta horrek ere software librea erabiltzen du. Lehenik azaldu nahi dizuet gure planteamendua, pixka bat teknikoagoa eta ikusiko duzuen nola egin dugun, atera bide bat bazen sare sozial bat, Hub izenekoa, sare sozial bat, alemana zen, guk askotan egaten dugu Deutsche Qualität, hau da gauza alemanak kalitatezkoak direla, eta egia da produktu hori oso ongi zebilela. Bai, nik pasatu behar ditut diapositibak. Orduan erran dizuet bezala, naoz, zer da, software libreen klustera. Orain, gehienik software libreak lantzen ditugu, eraginezko euskarri libreak. Adibidez, proiektuetako bat da, hainbat partaiderekin eta lehenik Bordeleko portuarekin, Garona ibaiaren biski bat, hau da ibaiaren kopia bat egin dugu, ikusteko zein izango zen ibaiaren bilakaera, hemendik 20, 30, 50, 100 urtera, ze badakigu beroketa dagoela, horrekin egin beharko dugula, eta Garonarentzat horrek hainbat eragin izango ditu, neguan, Bordeleko auzo bat
Venezia bihurtuko da, nonbait, uholde asko izango dira, eta udan gero eta ur gutxiago izango dira, eta orduan nabigatzea zaila izango da, eta orduan fauna, biodibertsitatea aldatuko dira. Orduan, GESOLAB proiektu hori aipatzeko, ikusi dugu GESOLAB proiektua eragineko proiektua zela. Jazarpenen egoera aski lagia da Frantzian, eta asko garatu da. Eta orduan guretzat proiektu hori interesgarria zen, ze aterabide libre bat eman nahi genuen problematika hori aurre egiteko. Orduan, hasteko benchmark bat egin genuen, egin genuen, ikusteko ze aterabide zeuden, era librean. Beraz, Emanuelek esan bezala, baziren hainbat aterabide. Bat zen, zerotik hastea, eta garapen denbora sartzea berriz hortan, jakinez etzela beharrezkoa, eta beste aukera zen, zegoen aterabide bat erabiltzea, nahiko erabilgarria baldin bazen oinarri gisa, eta hori kodea gehituko geniola, kode lehoak Baionako ospitaleari egokitzeko. Orduan, benchmark hori egin ondoren, HumHub sare sozial irekia identifikatu genuen. Oso ongi dabil, benetan saia zazue, ze benetan guretzat ezagutza oso edera izan da, eta HumHubekin nor naik bere sare soziala sor dezake, baita familiako sare soziala ere, zergatik ez. Eta orduan, baduzue hemen, laster ikusten duzue pantailan hemen ezker aldean, baduzue irudi bat, espazio bat da, eta ikusten dituzue ze funtzioak dituen wiki, agenda, argazkiak, mezularitza, beste plugin batzuk, hainbat funtzionalitate libre sartzeko, eta berriz diot, oso fuare edera dela. Beraz, bi urrats ziren hor. Batetik, Baionako ospitaleari edo bezeroari, onartzen badidazu, horren problematikari egokitu behar genuen, eta orduan bagenuen baldintza bilduma bat, eta bedaz funtzionalitate batzu sartu behar ziren. Funtzionalitate batzuk, adibidez, irazki funtzionalitatea, salaketarena, baimenen kudeaketa nahiko fina zen hor, eta uste dut hor sartu dugula denbora gehien, eta beste gauza polit batzu baziren gehitzeko ere, adibidez, osagai batzuk erabiltzaile gazteei errateko zenbat ur kontsumitzen duten erabilpen denboraren arabera. Adibidez, aurrak ikus dezake, GESOLABen sartzean, hemen adibidez, informazio hau dauka, informazio hori agertzen zaio. Adibidez, plataforma hau zure joko maiteena bezala, data center kutxa handi batean sartua da, eta data center hori elektrizitatez elikatzeko ura sartu behar zaio. Baso bat bezala, sartu behar da, ura sartu behar zaio, eta gaur, adibidez, 50 zentilitro erabili dituzu, hau da, ur botila erdi bat. Eta hori orduan oso interesgarria da, eta aurrekin, berdin, berotegi efektuko gasa ere adierazten alzaie. Gero, bigarren urratsa, bigarren bertsioa, orain sartuko den bertsioa, ez da izango kodearekin, hartuko du gure HumHuben roadmap hori hartuko du, oinarri gisa, eta hor dauden plugin batzuk aktibatu edo desaktibatu daitezke, eta orduan HumHub deskargatu eta GESOLAB gisa erabiltzen ahalko da, brika bezala modulo batzuk atxikiz, ala ez desaktibatuz. Beraz, garatzen ari gara, ikusiko duzue, nire aurpegiak behar erakusten dizue, puri-purian gaudela, lanean ari garela, jotake, eta orduan, lehen gauza da, software librea dela. Horrek esan nahi du, komunitate bat eraiki behar dela horren inguruan, eta ondasun komun bihurtu behar dela. Alexik aipatu du, ondasun komuna,
gobernantza aipatzen da, funtzionamendu arauak aipatzen dira, tresnak behar dira elkarrekin lan egiteko komunitate hortan. Horrekin guztiarekin, nonbait eraikitzen ahalko dugu bide hori bat, elgarrekin, proiektuak aurrera egiteko, eta orain, uste dut laster produktu hori argitaratzen ahalko dugula, eta horrekin ondasun komun bihurtuko dugula software hori. Horanik egan nahi niztuena, ez dakit galderarik baduzuen. Orduan egun hona pasa. Bueno, orain aseden erlinearako tartea izango dugu, berez 11:00 bueltatzekoak ginen, baina ordu laurdentxo baten gora bera daukagunez, 12 laurden gutxitan itzuliko gera. Hemen parean, baluarte, kafetegian, kafia edo infusio bat, mokadutxo batekin hartzeko aukera daukazue. Sarreran banatu zaizuen boltsa horretan aurkituko dezue txartel bat eta hori aurkeztu behar dezue. Horrekin zerbitzatuko izue. Honegin eta gero arte.
Bueno, espero de atsedenaldi honen ondoren indarberrituta etorriko zinatela. Jardunaldiaren bigarren zati honetan, tresna eta esperientzi bure jabeei egingo diegu tartea. Lehenik eta behin, Asier Etxeberriak Nextcloud aurkeztuko digu. Asier industria diseinuko ingeniaritzan graduatu bada, eta zerbitzuen diseinu estrategikoko masterra egin zuen Mondragon Unibertsitatean. 2022tik Iametzako komertzial saileko kidea da, eta besteak beste, Iametzako barne prozesuak optimizatzen eta estrategia komertziala garatzen jardun da. Nextcloud sistema Googleek eta Microsoftek eskainitako bulego virtualen alternatiba etiko gisa aurkezteaz gain, honek erakunde ororen beharretara egokituz eskaini aldituen funtzionalitate eta abantailak zeintzuk diren erakutsiko dugu. Aurrera, Asier. Egun on guztiei. Hitzaldia hausnarketa txiki batekin hasi nahiko nuke. Gure datuak edozeinen esku uztera ohitu gara. Eta adibide praktiko batzuk jartzeagatik, zeinek ez du nabigadore bat ireki webune batean sartu eta cookien banerra onartu datuen ohar guztiak irakurri gabe. Edo zeinek ez du bere telefonoa sartu webune batean, zozketa batean parte hartzeko, jakinda gero 10.000 aldiz deituko jotela eskaintza komertzialak proposatzeko. Pribatutasunaren paradoxa batean bizi gara, eta meme honek esaten den bezala, ez zaigu gustatzen ordenagailuko kamara gerian uztea, baino gero gure hondartzako argazkiak lainora igotzen ditugu, Googlera, bereziki. Eta, txantxak alde batera utzita, onartu dezagun gure datuak Google eta Microsoft bezalako enpresen esku uztera ohitua garela, ohikoa den bezala. Egia da, enpresa hauek ematen dizkigutela programa oso erabilgarriak, erabiltzailearen esperientzia zentzu dute oso ongi, txapo. Baino, hau amu bat besterik ez da, izan ere deno badakigu zer egituten gero gure datuekin. Horregatik, benetan uste dugu, edozein erakunde administrazio edo enpresak teknologia burujabetzarengatik apustu bat egitea autu politiko bat dela. Hitzaldi honetan, jardunaldi hauetan hainbat tresnari buruz hitz egingo dizuegu eta aurrenekoa Nextcloud da. Nextcloud izatea erabaki baldin badugu da, azken finean ziur gaudelako hemen gauden honen 85% baino gehiago Google kontua daukagula, edo izan dugula noizbait posta elektronikoa sortzeko edo gure datuak lainora igotzeko. Ezagutzen ez duzenentzako, Nextcloud bulego virtualeko hainbat funtzionalitate biltzen dituen sistema integrala da. Funtzionalitateen artean topatu ditzakegu fitxategi sistema, egutegia, txata, bideodeiak, hainbat eta hainbat aplikazio. Honi daukan berezitasuna da norberak nahi duen zerbitzarian instalatu daitekela. Hortaz, norberak kudeatutako laino propio bat daukala. Eta datuak norberak kudeatu ditzakela. Beraz, guri gustatzen zaigu esatea Nextcloud, Google eta Microsoften bulego virtualen alternatiba etiko bat dela. Bai. Beraz, jardunaldi hauek praktikoak egitea genuen helburu eta sarrera gehiago luzatu gabe, nahiko nizuekela erakutsi tresna honi buruz, pilula moduko batzuk, hainbat funtzionalitate erakutsiz. Ikusi dezakezuenez, Nextcloud bada momentu honetan, webunerako optimizatuta dagoen tresna bat. Bulego virtualeko tresna bat. Eta edozein erakundek bere egunerokotasunerako lanak egiteko koediziorako sistema bat da.
Baina gero ere, ikusiko dugunez, baditu ere beste aplikazio moduko batzuk. Bai, ordenagailuetan instalatzeko, nola mugikorrentzako app natiboak. Ikusten ari garena izango litzateke dashboard moduko bat, hemen funtzionalitateen widget desberdinak ikus ditzakegu. Eta esan barra dago, tresna honek, hainbat aplikazio instalatzeko garatuta dagoela. Software librean kodirekiko tresna bat denezkero, oso erraz joan gaitezke administraziora eta instalatu guk nahi ditugun funtzionalitateak. Ez dago lizentziarik, erabiltzaile hitza erabiltzea gustatzen zaigu, norberak instalatu eta ez duelako Microsoft edo Google bezala pagatu beharrik zerbitzuak erabiltzeko. Norberak sortu alditu nahi dituen erabiltzaileak. Eta gero erabiltzaile horiei rol desberdinak jarri aldizkiogu. Funtzionalitatei dagokienez, interesgarriena da igual gehien erabiltzen dena fitxategi sistema dela esango nuke. Kasu honetan, interfaza oso intuitiboa da, egia esan barra da Google Drive antza handia daukala, onerako edo txarrerako. Eta norberak bere karpeten jerarkia sortu dezake. Erraza da, bereziki partekatzea, karpeta hauek. Izango bagenu Googleen, esaterako, jerarkia mota bat, guk importatu genezake Nextcloudera, eta hemen ja jokatzen hasi. Barnezen kanpo erabiltzaileekin partekatzeko aukera dago, eta ikusiko duzen bezala, hemen aukera ematen du, dokumentuak bakarrik ikusteko, kargatzeko edo ediziorako, inkluso aukera ematen dizu ere, pasaitzarekin babesteko. Eta bestelako aukera batzuk. Dokumentuei dagokienez, hainbat aplikazio instalatzeko aukera dago, guk gure Nextcloudan jarrita daukagu OnlyOffice, bereziki oso antza handia daukalako, erabiltzen ohi ditugun tresna horiei. Optimizatuta dagoena, bereziki da, testu editorea. Testu editoreak, oinarrizko funtzionalitate guzti horiek ditu, eta beste hainbat tresnetan bezala aukera ematen du ere jarraipena egiteko eta koediziorako. Beraz, hemen sar daitezke 20 erabiltzaile perfectamente eta dokumentua editatu jarraipen bat egiteko. Hemen agertuko litzateke. Gero, esan barra dago ere, Nextcloudek aukera ematen dela segurtasun kopiak egiteko. Beraz, hau bereziki interesgarria da, norbaitek dokumentua galduko balu, edo aurreko bertsio bat berreskuratu nahiko balu. Hemen adibidez, ikus ditzakegu orduan, hori norberak egindako segurtasun kopien araberakoa da. Esan dut lehen ere, mugikorreko aplikazioa daudela. Kasu honetan, fitxategi sistemarako dagoela bat sortuta. Android, iPhone, eta dokumentuen edizioa ere oso erraza da. Beste funtzionalitatei dagokienez, adibidez, aipatzekoa da egutegia. Egutegiak aukera ematen du agenda desberdinak sortzeko. Hemen esaterako ezkerretara, sortu ditut agenda pertsonala, euskara bildua, probazko agenda batzuk. Lantalde batean erabiliko bagenu, aukera izango genuke agenda hauek partekatzeko. Adibidez, bileren gela reserbatzeko. Gertaera sortzeak ere, nahiko erraza da, ohiko funtzionalitateak ditu, hemen partaidekin partekatzeko aukera dauka. Eta oso interesgarria dena da, kasu honetan ere, agendak eta egutegiak importatu daitezkela, eta baita ere esportatu.
Beraz, orain nahiko bagenu egin Googleetik migrazio bat oso erraza litzateke. Bai. Hemen importatuko genuke. Bale. Kasu honetan ez dago aplikazio bat egutegiarentzako, baino oso erraza da sinkronizatzea bestelako app natiboekin. Beraz, datu guzti hau zerbitzarian gordeta, bai, hartu halko genituzke beste aplikazio batean islatzeko. Hurrengo funtzionalitatea, eta hau oso interesgarria da, hitzaldiak litzateke. Bai, kasu honetan, hitzaldiak batuko luke chat sistema eta bideodeiak egiteko sistema. Zergatik da interesgarria, hau erabili daiteke adibidez, bilera desberdinak egiterako garaian taldeak sortzeko. Bai, demagun daukagula, barne bilera bat, bai, sail konkretu batzuekin, horretarako sortuko genuke talde bat. Bai, talde hau noski, partekatu ahalko litzateke, gero ere kanpoko jendearekin sartzeko elkarrizketa horretara. Eta, esan dugun bezala, mezuak idatzi daitezke, audioak bidali daitezke ere, eta gero, bideodei bat egin daiteke. Bai. Kasu honetan, bai dagoela beste aplikazio bat, bai esan dugu fitxateken aplikazioa daukagula, egutegia sinkronizatu dezakegula beste aplikazio batzuekin, eta txatak badu ere bere aplikazioa. Beraz, erabili dezakegu alternatiba gisa WhatsAppari ere. Noski, gero hau ere erabili genezake, hemendik dokumentuak bidaltzeko edo jendea aipatzeko, bai, gero erakutsiko dizudan bezala, badauka jakinarazpen sistema bat, notifikazio guzti horiek saltatzeko. Bale. Bestelako funtzionalitate bat kontaktuak lirateke. Bai. Kasu honetan, ikusten ari garen bezala, Nextcloud sistema integrala da, bai, eta azkenean, leku bakar batetik, bai, interfaz bakar batetik, dokumentuak, txatak, korreoak berreskuratzeko aukera ematen dugu. Eta kasu honetan, kontaktuak ere gorde halko ditugu, bai. Kontaktuen fitxak sortu ditzakegu, bai, eta, hau, erabili genezake, gero ere taldeak egiteko, bai. Bale, kontaktu hauek erabiltzaile bakoitza gordeko lukete, baino gero aukera dago ere partekatzeko beste erabiltzaile batzuekin. Kasu honetan ere, mugikorrarekin sinkronizatu dezakegu eta lortzea daukagu kontaktu horiek gure mugikorrean izatea. Eta modu berean ere, importazioak eta esportazioak egin ahalko ditugu. Bale. Beste oinarrizko funtzionalitate batzuk, izan daiteke adibidez posta elektronikoa. Besterik gabe, baduka konfiguratzaile nahiko intuitiboa, bai? Eta honekin beste aplikazioekin bezala lortuko genuke dena sistema berean integratzea. Eta modu berean ere, erabili dezakegu hau, mezuetan erantsitako dokumentuak eta fitxategian Nextclouden gordetzeko. Bai, izan ordez, Driven edo Outlooken. Eta joaten bagara beste aplikazio konkretuetara, bai, aipatu nahiko nuke esate baterako galdetegiak. Bai, galdetegiak sortzeko aukera dago. Bai, kasu honetan izango litzateke Forms moduko bat, bai, erabili genezakela, bai, barne mailan, nola, kanpora begira, bazakit adibidez, balorazioa jasotzeko. Bestalde, izango nituzke ere bozketak. Bai, bozketa hauek aukera dago egiteko testuzko emaitza jasotzeko edo datak jasotzeko. Beraz, guri bururatu izan zaiguna da esaterako funtzionalitate hau erabiltzea bilerak, bai, bileren data konkretatzeko. Bai, demagun 10 pertsonetako lantalde badugula, bai, bile ordez bakoitza banan-banaka erantzunez, lortuko genuke bozkaketa hau partekatzea haiek gero betetzeko. Eta, aipatu nahi nuen, azkenekoa litzateke deka. Bai, badela azkenean, atazak
kudeatzeko sistema bat. Bai, esan dugu jakinarazpen sistema dagoela, eta esan dugu baita ere bilaketa azkarra dagoela. Beraz, hemen, nahiko banu zer bilatu, agertuko litzateke. Bai, kontaktua izan, bai fitxategia izan, edo zer gauza. Bale, beraz, eskapatu zaite. Bale, geroz eta erakunde gehiagotan erabiltzen ari den tresna dago. Eta abantaila batzuk aipatzearren, bai, esan genezake, nabarmendu duan bezala, datuen pribatutasuna bermatuta dagoela, norberaren zerbitzarean instalatu egin daitekelako, komunitatearen babes bat dagoela, bai, azkenean, Nextcloud atzean badago jende pila aplikazio berria garatzen eta horiek partekatzen, eta pertsonalizatzeko aukera dauka, bai, barrutik tripak aldatzeko. Eta, aurkezpenarekin bukatu horretik, bai, nabarmendu nahiko nukela, justo puntu honetan, bai, gu probestu dugula Nextcloud hizkuntza teknologiak aplikatzeko. Egin ditugu lokalizazioak, baino gero baitare, esaterako, egin duguna izan da, itzultzaile sistema bat integratu OnlyOfficeen. Beraz, modu honetan, aukera dago norberak testu bat idatziz, bai, funtzionalitate horren bitartez automatikoki itzuli eta testua integratzeko. Modu berean, beste proiektu batzuekin gaude eta espero dugu hurrengo hilabeteetan ere lortzea sistema bat dokumentuak erabat itzultzeko formatua mantenduta. Eta, hoxe litzateke guztia, azkeneko esaldi ezagun honekin bukatu nahiko nuke, utopiatik egunerokotasunera pausu bat ematen ari gara, eta, jakin dezazuen tresna hauek eskura dituzuela. Eskerrik asko. Norbait galderaren bat edo, Hasierrentzako? Galderaren bat. Galdera bat, Hasier. Norbanako batek ezin dut. Ikastetxera noa zemen irakasla konbentzitzen ditu, baina nola jarriko dute manzana hori ikastetxean. Eta bigarren galdera begilotuta, ikastetxean agur lortzen dugula sistema montatzea. Gero elkartean ere bai, gero adibidez, Nextcloud diferente demagu hau garatzen dela, Nextcloud diferentea daude, eta ni egon behar naiz eta dizen balekutan diferente. Baduzu hori buruz erbait. Bale, aurreneko ari dagokionez, egia da, Nextcloud instalatzeko, bai, norberak instalatu dezakela esaten baldin badu da, aukera dagoelako, eta, bai, behar dira ezagutzak teknologiko minimo batzuk, noski, bai, baino, ez da pagatu barretuzula 5.000 euro, bai, horretarako. Gehiago zuzentzen nintzen batik bat, administrazio, enpresa, bai, nik uste dut maila desberdina daudela, bai, tresna erabiltzen hasteko eta horrenekoa izan beharko litzateke hori. Bai, gero ja norbanakora jaitsiko bagina izango litzateke ideala. Bai. Eta bigarren galdera. Markatu? Odei diferenten artean ez dela. Bai. Kasu honetan, adibidez, guk orain egin izan duguna, bai, gomendatu izan duguna da, erakunde bakoitzak bere Nextcloud instalazioa izatea. Bai, ze azkenean, zuk hor zure datuak dituzu eta noski, pribatuak izan barria. Baina horrek ez du eragozten, bai, beste Nextcloud batzu duen jendearekin interaktuatzea. Esan duan bezala, kanpo erabiltzaileekin harremantzeko lotura dago. Bai, beraz, bai, fitxategia partekatzeko, nola bideoak egiteko, permisu batzuk eman da, bai, partekatuta estekak aukera dago bi instalazioaren arteko komunikazio hori ahalbidetzeko. Besterik? Mikrofonoa gerturatukoan? Bai, mikrofonoa gerturatuko izue. Realidade bat eusen da, Googleko norma sartu dago desente, orduan, beste ekosistemetako interakzioa, zelakoa alegia, nola
batu dezakegu, partekatu dezakegu gure Nextclouden partekatutako fitxategiak, adibidez Google erabiltzen duten beste erakundeekin ahalko litzateke, edo zuen esperientzia nolakoan, kapsulatzea permititzen duen. Galdera ona. Galdera ona. Ezakit, igual beharko nuke hemen teknikoen laguntza hori erantzuteko. Ezakit, ikuspuntu, erabiltzaile baten ikuspuntuarekin, bai? Mikrofonoa pasai ez Asiarri. Kasio Asiarri erantzuten badu. Kaitxo, ni naiz Nextcloud erabiltzailea, ni montatu dut nire Nextclouda eta pila bat dut zainduena montatu zuten zurena. BBB, erabiltzen dugu, BBB erabili dugu, hemen dauden beste kideekin Europar mugaz gaindiko proiektu batean gure lana antolatzeko, eta oso ondo funtzionatzen du, esango nuke. Erabiltzen dituan beste Zoom eta horrelako batzu baino gustorago. Baina, gure teknologia basikoak edo, esango nuke, die WordPress, Nextcloud, Moodle, hezkuntzan, gero eta gehiago erabiltzen duguna, eta azken aldian Odoo. Azken aldian esangoet, berez Odooren erabileran, ja, guk barrura begira 5 urte daramagu Odoo erabiltzen, baino, azken urtean erabakiegu Odooren garapenean ere sartzea. Erabaki konplexua izan da, gure kooperatiba txikia delako, 10 langileko kooperatiba da, eta Odoo RP bada, RP-ak, kudeaketa munduan gabiltzanok, badakigu RP-a normalean dela amesgaiztoaren sinonimoa, orduan, hor, ez bakarrik erabiltzaile bezala, baizik eta hor garatzaile bezala sartzea, guretzako erabaki estrategiko oso potentea izan da, eta momentu honetan, 10 langiletik 3 horretara dedikatuta daude. Zena gure nola baiteko lan volumenean, zen orain di fakturazio volumenean ez, esango nuke, baina lan volumenean portzentaia handia hartzen du ez. Egia da inbertsioa dela gure kasuan, eta zergatik egin dugu inbertsio hau, burujabetza ikuspegi batetik Odoorekin lanean badaramagu, esango nuke, 5 urte horietatik aurretik ere, guk aholkularitza ematen diogun Lakari kooperatiba lehen urtean hemen egon duzena, eta erabaki estrategikoki erabaki oso potente hartu dauna dela bere jardun teknologiko guztia teknologia libreekin egitea, hori erabakia du eta egiten dute. Da denda bat, zarautzen da ona, denda, sukaldea, aholkularitza ere ematen dute, kooperatiba da, eta beraien erabaki konstientea da teknologia libreekin lan egitea. Gu aholkulari bezala, enpresa aholkulari bezala gaude beraiekin duela urte mordo batetik, webgunea ere guk egin diogu WordPressen, Nextclouda erabiltzen dute beraien artxibo kudeaketarako, baina Odoo erabiltzen zuten nolabait beste enpresa batekin, eta guk nolabait egiten genuen, egin bar ziren edozein lanketa subkontratatuta egiten genituen, beste enpresek egiten zizkiguten, baita gure Odoo propioan ere. Hau da, guk barrurako erabiltzen dugun Odoo, urte askotan, ez da guk kudeatua izan, baizik eta beste enpresa batek kudeatua. Guk burujabetzaren ikuspegian eta jakinda batez ere enpresa aholkularitza ematen degula, ikusi genuen Odoon kompetentzia gehiago izan bar genitula. Orduan, eraki genuen beste enpresa baten eskutik gu ere gaitzea Odooren garapenerako eta Odooren implementaziorako, eta ez implementazio teknikorako bakarrik, baizik eta enpresa aholkulari bezala Odoo erabiltzeko teknologiak eman ditzaken gauza positiboekin, azken aldean teknologia ez modu distopikoan hitz egiten da bereziki, eta nik uste teknologiak balio beharko luke adibidez lan gutxiago egiteko, hori utopia bada, baina teknologia zerbaiterako baliagarria izan beharko litzake lan gutxiago egiteko denok. Hori ez da realitatea, zergatik teknologia azkenean ez dagolako gure esku ere, eta ez delako gure beharretarako diseinatzen. Orduan, bide horretan, txiki eta banatua garenok, hau da, enpresa erakunde txikientzako eta Odoo tresna existitzen da, oso tresna efizientea da. Efizientea bai rekurtsoen ikuspegitik, esango nuke, behar duen
azpiegitura ikuspegitik, baina baita ere, RP bat dela kontuan izan da, behar duen inbertsio kopuruaren aldetik. Odu implementatzea ondo ez da merkea. Hori ere argi esan nahi dut, ez da merkea. Inbertsioa behar dulako. Inbertsioa behar da zure beharretarako egokitzeko. Eta hori egin behar du bakoitzak. Ez da esan, garapen bat egin eta horre kafe para todos, esaten dena edo bezala funtzionatzea, baizik eta enpresa bakoitzak egin behar du bere garapen propioa. Bere garapen propioa ez dela zergatik teknikoa izan behar, gehienetan, kasu honetan da erabilerakoa. Hau da, dauden tresnak zure erabilerara egokitzea. Eta hor inbertitzen denak, gero balio du, benetan efizienteeki funtzionatzeko enpresa bezala. Ere, behar horietara egokitzen den tresna, eta momentu batean esan behar bazaio bezero posibleari, ez daizu komeni, odu jartzea, edo ez haude prestatura oraindik, edo guk ezin dizugu eman behar dezun hori, esan egiten da. Zen, prozesu benetan, kritiko eta estrategikoak dira enpresetan. Hemen ikusten bazute, hau da, oduren panel bat, ikusteko oduk zerri erantzuten dion. RP bada, enpresa baliabideen planinerako tresna bat, eta hor, eztabaida, egutegia dauka, kontaktuen gestiorako tresna bat, CRM bat, lan komertziala egiteko, salmenten kudeaketa, webgune bat, zure webgune enpresarena auki daiteke odun, guk bereziki arlo hori ez dugu lantzen, baina ematen du aukera, erosketak, hau da, enpresa bezala egiten dituzun gastuen erosketen kudeaketarako tresna, inventarioa, fakturazioa, fakturak egin eta kontrolatzeko, proiektuak, denbora horriak, hau da, proiektuen denbora eramateko, e-posta marketinga ere, mailing sistema dauka, guk ere ez dugu bereziki hori lantzen, gertakizunak inzidentzien lanketarako tresna bat oso potentea, gu oraintxe hasi gana erabiltzen eta kriston aukerak ematen dituna, langileen kudeaketa, asistentzia, hau da, fitxatzeko sistema, gastuak langileek ez, kotxearekin egin dut lan bat, tiketa pasa behar dut, horti pasa egiteke, aginte mailak, bestelako kontrolak egiteko, eta bar, gehiago ditu. Ere aplikazioka funtzionatzen du, eta aplikazioa joan daitezke garatzen beharren arabera. Oso komplexua da. Orduan, hor dago ere asmatzea bakoitzak zer behar duen eta nondik abiatu. Igual fakturazioa bakarri behar da. Edo lakarikoek behar zutena lehenengo zen TPV-a izatea, dendako salmenta sistema. Hori ere odurekin jarri daiteke, hori jarri genuen, guk adibidez, Talaiosen nik batez ere proiektuen kudeaketarako eramaten dut. Proiektuen orduak, ni egunero igual 10 proiektu ezberdinetan sartzen naiz horren gestioa egiteko, baina, gauza asko egin daitezke bide horretatik. Erronka handia da niretzat odu Euskal Herrira ekartzea, horrek suposatzen duenarekin, bat, euskaraz egon barko du, partzialki dago euskaraz oraindik, odu, guk gehien erabiltzen ditugu moduluak itzulita ditugu, baina orain arte odu hornitzaien artean ez da interes berezirik egon euskararekiko. Orduan, nolait, komunitateak ez du odu lokalizatu. Gu nahiko genukena, komunitate hori Euskal Herrian pixkat trinkotzen bada, denon artean, ea posible degun, odu lokalizatu eta egunean euskaraz egotera. Lehen aipatuetena, bezeroen izaera sakon ezagutu beharra odurekin. Odurekin sartzen zea bezeroaren arazoetan. Eta ezagutu behar dituzu bere arazoak zein dien, eta askotan agertzen dien arazoak ondorioa izaten da, kontua ez da odu edo jarri behar dezun edo ez, baizik eta zure antolaketan hau edo beste egin behar dezun, eta puntu horretaraino iristen geha askotan. Eta beste bat, Euskal Herriko berezitasun politiko, historikoagatik, da Euskal Herrian lan egiteko 5 ogasun ezberdinekin lan egin behar degula. 5 ogasun ezberdin. Odun, fiskalitatea, guzti hori ere lantzen da. Orduan, segun nun dagoen gure bezeroa, oduren implementazioak ere ezberdina izan behar du, bertako fiskalitatera moldatu behar delako, eta tiket bai. Osea, oduk tiket bai dauka integratua, gu parte hartu egu tiket baien
garapenaren partetxo txiki batean, erabiltzaileak gara, komunitateak bai eman dio horri garrantzia, eta gaur egun tiket baien deklaratzen da automatiko genini faktura bat egiten detenean odun, zuzenean tiket bai fitxeroa sortzen du eta foru aldundira doa. Adibide bat, agian erabilera estrategikoa egiten duen batena, erakunde batena, eta da Biba Ardoa kooperatiba, da Euskal Herriko ardogile eta maztizain ekologikoen kooperatiba, 17 ardogile ekologiko batzen ditu bertan, eta oso egitura txikia daukanez eta distribuitua Euskal Herriko lurralde guztietan funtzionatzen duena, hau da, mugaz gaindi funtzionatzen duen kooperatiba da, behar izan du hasieratik prozesuen ahalik eta automatizazioa handiena egitea. Pertsona langile terdi dauka kooperatibak eta egiten duena da 17 ekoizle horien ardoak Euskal Herrian saltzen ditu. Horre daukan, konplexutasunarekin, batez ere ikuspegi komertzialetik. Orduan, hor egin dugun egiten ari gehan bidea, zen bide, esan delen, bide luzea da odu instalatuta dauka, gestiorako erabiltzen du, fakturaziorako erabiltzen du duela urte batetik, baina orain nahi duguna da prozesu guztiak ahalik eta gehien automatizatu. Biba Ardoak editu momentu honetan bost komertzial, bat printzipala Arturo, batzuk ezagutuko dezutena ezaguna delako, bat printzipala, baina beste 4 sekundario, eta 4ek oduren gainean lan egiten dute, eta automatikoki egiten duten lana odura igotzen da, eta hoberena, ez bakarrik igotzen dela, baizik eta egiten den salmenta bat zuzenean doa banaketako enpresaren aplikaziora, automatikoki, eta zuzenean doa ere fakturaziora. Orduan, komertzialak egiten duen lana, ja prozesu guztiaren abiapuntua ematen du, eta iaia bukaeraraino egiten du. Gero dago validazio prozesua, baina da, faktura ondo dago, bai. Hoi ere automatikoki daiteke, baina ez da horrela egiten. Eta orain jarri dugun sistema, eta hemen ikusten dena, tresnak ez ditut erakutsiko martxan, zeragatik, arazo batengatik, eta da, konfidentzialtasuna. Odun oso datu sensibleak daude, orduan horregatik. Gero, minutu batean erakutsiko dizuet existitzen diela, baina ez ditut datuak erakutsiko. Baina hau da, tabernari eta dendei jarri egun aplikazioa odun, beraiek zuzenean eskaerak egiteko. Denda itxura dauka, online denda batena, baina taberna batek bere pedidoa komertzialari egin beharrian edo komertziala deitu beharrian tabernara, nahi ez urrengo asterako zerbait, tresna daukate, automatikoki bialtzen zaizkieto, ez automatikoki mezua, benga, egin eskaera, esteka bat iristen zaio, eta minutu bateko prozesuan eskaera egiten du, eta eskaera horrek abiatzen du banaketa, ardoena, eta fakturazioa. Hau klabea da, holako kooperatiba txiki batentzat. Zen izugarrizko lan pila kentzen du, lan nolabait administratibo, burokratikoa izan daitekena, eta nolabait komertzialaren lana baliozten du ere, komertzialaren lana gehiago humanizatzen dulako ere, ez da inbeste zenbat pedido egiten dituzun, baizik eta harreman ona sortzea bezeroekin. Gero bezeroak egingo du eskaera, eta horre prozesu guztia abiatuko du. Hemen ikusteko, hau da atzo, atean un pantailazoa, komertzialak eta bezeroak egiten doazen eskaerak. Eta zu, egon zaitezke, atzean, pantaila batean ikusten ze eskaera doazen egiten. Hau jartzen dut, hau da Beizamako ardogile fantastiko bat lanean. Jartzen dut, benetan, erakusteko ere horrelako kontuek lan asko dauketela atzetik, ez da erresa, bezeroarekin ere harremana momentu batzutan konfliktibo bihurtzen da, ez dut esango ezetz. Azkenean, nahi dena eta lortu daitekenaren artean ere diferentzia badagolako, baino horrari gea. Aipatzea, hemen aipatuelako komunitatearen garrantzia, oduk atzean badauka OKA izeneko komunitatea, zen oduk bi bide ditu. Odu Enterprise, privatibo horuntz doana, gero eta gehiago, eta odu OKA, erabat komunitarioa edo, ikuspegi komunitarioa daukana. Guk odu OKaren alde egiten dugu, eta gu nahiko genuke Euskal Herrian ere egotea nolabaiteko odu OKaren tartetxo bat. Eta amaitzeko,
Hori ez, esan diot lehen, utopiara bueltatuko naizela, ez? Nik uste, lehen aipatu da, ez? Datuen garrantzia, ez? Behin baino gehiagotan atera da, eta nik esaten dut, gaur egun, ez? Kapitalaren metaketarako tresna nagusia, vektore nagusia datuak direnez, ze garrantzia aukiko luken, enpresa, batez ere ekonomia sozialean ari garen enpresen zergatik ez, gure artean harremana daukagula, datu ekonomikoak konpartituko bagenitu, ekonomia eta enpresa inteligentzia sortzeko. Oduk ematen du aukera hori, integratu genitzake datuak, eta datu horiek erabilia diez, baliokateak hobeto eraikitzeko. Egin daiteke, nik uste, odu bezalako tresna balio dute, txikiok eraki ekonomikoak eta lanketa ekonomikoa modu eraginkorragoan egiteko, datu ekonomikoa konpartitzeko eta sare bat sortzeko horren inguruan, eta lehen momentu batean esan detena, eta ez dena kontu txikia, aldela denok lan gutxiago egiteko, eta softwareak egin dezala guregatik lana. Hori. Besterik gabe, baino pixkat existentzia erakusteko, bale? Hemen, bai, hori da. Bai, hau da gure odua, nik eguna hemen barruan pasatzen dut, gaur egun, egia da. Oso tresna potentea delako eta guri ahalbidetzen digu kudeatzailerik ez izatea. Ni naiz kudeatzailea, baina ez naiz kudeatzailea. Ulertzeko proiektutan nabil, eta ez daukagu plan hori espezializatua. Gure kooperatiban fakturak langile guztiek egiten dituzte. Gero badago gure barne sistema jarraipen egiteko, baina langile guztiek egiten dituzte. Hemen daukat, ez dut egingo, nahi nun egin erosketa prozesu azkar bat ikusteko 2 minututan benetan egin daitekela prozesu hori, eta gero honek ekartzen digu ere, odu oso komplexua denez, hau ere ez dut gehiegi azalduko, baina azken 30 segunduak, odu oso komplexua denez, gu hasi gea esperimentatzen ere, odu base bezala erabilia, fondoan edo atzean eukita, lanerako tresnak. Eta sortu dugu marronier, izena da barrura begirako ulertzeko, da marroien banaketarako sistema, baina egiten duguna da, odu simplifikatu, baina talaiozen beharretarako bakarrik. Orduan, hemen egiten duguna da, talaiozeko prozesu guztiak modu simplean landu, edozein langilek erresago aurkitzeko proiektu batean behar duen informazioa, eta gainera jasotzen dugu proiektutako jario guztia ulertzeko. Orduan, informazio asko dago, inork ez du dena begiratzen, baina momentu batean edozein informazio behar bada bertan dago. Eta nolabait ere, oduko tramiteak diren hainbat gauza, erosketa bat egitea, simplifikatu egiten ditugu, langilearentzako erresago izateko. Hori da, urrengo pausoa, oraindik garapenean dago, esperimentazio tresna bezala erabiltzen dugu, baina egia da ere, ja lanerako tresna bat dela guretzat, talaiozen. Egin daitezkeen bideak, asko dira. Listo. Bai, galderarik edo. Bada. Bai, txaron pixka bat, mikrofonoa pasa arte. Zuriak izango dira. Bai, ez dakit, odurekin esperientziarik duzuen edo implantatu duzuen eskoletako kudeaketara bateko, edo ezagutzen duzuen beste tokiren batean egiten den, edo... Ez, bakit erabiltzen dela, guk ez dugu egin eskoletan. Eskoletan bereziki badoelako beste komponente batzuk ez, batez ere ikasleen espedienteen kudeaketa, horrelako gauzak posible diena, eta badago oduren garapen eta modulo batzuk, moduloak sortuta badaude. Baina guk ez dugu egin oraindik. Esan, eta horretarako ere beharko litzakelako nik uste badiez lokalizazioa euskerara egina egotea, horrelako kompletoa, modulo horien atzean dagoena ere presente egotea.
gu modulo batzuk kontrolatzen ditugu, adiez, tiket bairena kontrolatzen dugu, gure edozein bezerok eskatuko digulako tiket bairena. Baina, kontrolatzea hezkuntzako modulo bat odukoa oso espezifikoa dena, oso jakintza espezifikoa behar da. Orduan beharko genuke, eta hori askotan egiten da ordu garatzen duten zeraen artean, enpresen artean, eta da, igual, enpresa bat espezializatzen da kontu batean, eta beste jotzen dute enpresa horretara gai hori lantzeko. Ez eta aipatu, baina oduren benetan Euskal Herrian garapen baterako interkooperazio sare bat beharko genuke zen. Euskal Herrian gauden enpresetatik horrelako gauzak egiten duguna, inorez da gai oduren unibertso guztia kontrolatzeko. Orduan behar da espezifikotasuna pixka bat erabaki, bakoitza ere zertan espezializatuko den erabaki, orokorrea kontrolatu ezake, baina modulo hau, igual egiten du ez dakiz enpresak, eta nire bezero batek behar badu modulo hori, euki behar dut enpresa hori edo eskura, berekin lanketa hori egiten. Hor dago konplexutasuna. Hezkuntzan, badakit badagola, modulo berezituak daude, baina ez dut kasurik ezagutzen eta guk ez dugu egin. Besterik ez badago. Mila esker Beñat. Urrengo islariaren txanda da orain. Eli Pombo, kazetaria da ikasketaz, edabide desberdinetan kolaborazioak egin ondoren, 5 urtez argi aldizkariko erredakzioan egin zuen lan, eta beste 4 urtez bertako internet saileko arduraduna izan zen. Handik Iametzako zuzendari kargura pasa zen. Teknologia berriak, euskera eta komunikazioa maite ditu, eta 3 ardatzak uztartzen dituen bide burutzen du bere eguneroko jarduna. Komunikazio proiektuen kudeaketan aritzen da eta email marketinga tresna bezala baliatzera ohituta dago. Testu inguru horretan ere, software librea eta burujabea erabili daitekela erakutsiko digu. Zehazki, MailTrain tresnaren bidez. Aurrera Baili. Eta streamingez jarraitzen da izaten hori ere. Gaurkoan niri egokitu zait, MailTrainen inguruko azalpenak ematea. Tresna bera pixka bat erakutsi nahiko nizueke, baina horren aurretik iruditzen zait gai honetan garrantzitsua dela ere bai kokapen bat egitea. Orduan bai nahiko nuke hitz egiten orokorrean marketing digitala eta burujabetzaren inguruan, ez? Marketing digitala definitu dezakegu erakunde baten produktu, zerbitzu edo marka sustatzerako helburuarekin ingurune digitalean aplikatzen den estrategia multzo bezala, eta MailTrain esango genuke marketing digital horren barruan email marketinga edo e-posta bidezko bidalketak egiteko tresna bat dela. Email marketinga edo e-posta bidezko bidalketak orokorrean, marketing digitalaren barruan oso erabilia dien bitarteko bat dira. Ez dauka zertan, marketinga entzuten dugunean, igual beti pentsatzen dugu salmenta helburu bat daukala, ez dauka zertan salmenta helburu bat zuzen bat eduki behar, baina bai beti dago hartzailearekin komunikatzeko nahi bat. Datu batzuk ematearren, iazko azterketa batean, egin zen marketing profesionalen inkesta batean, horren ondorio bat izan zen, 36,7% esan zutela, email marketingean inbertzioa handituko zutela, naiz eta orokorrean marketingeko inbertzioa txikitu zen. Honek erakusten du, berez baliabide honen erabilgarritasuna. Beste datu batzuen arabera, enpresen 87%ak emaila erabiltzen du bere bezeroi informazioa helarazteko, eta zertarako erabiltzen da, bai bezeroak fidelizatzeko, bai bezero potentzialak erreal bihurtzeko, hau da, salmenta ikuspegi batekin, baina baita ere bestelako komunikazioetarako, euki salmenta helburua edo ez, elkarte batek bere harpidedunei edo bere bazkidei, informazio bat helarazi ahaldie, email bidezko bidalketan baten bitartez, eta horrek zuzenean ez dauka salmenta helburu bat.
tresna, edo bitarteko edo modu honen abantailak eta arriskuak edo zaindu beharrekoak. Abantailak edo onurak, azkarra dela, ibili beharrean zure bezeroi telefonoz banan deia egiten edo bisitak egiten, txukun prestatutako e-mail baten bidalketa baten bitartez azkarrago iristentzea, ondorioz ekonomikoagoa eta ekologikoagoa da, zuzena da, ze pertsonalizaziorako aukera eskaintzen du, eta hartzailaren portaera ezagutzeko aukera ematen digu, zenbatek klik egin duten, ireki duten edo ez, horrelako datuak emate dizkigute, jaso alditugu. Eta arriskuak edo arriskua baino zaindu beharrekoak, kontutan eduki behar dugu, e-mail bidezko bidalketa bat egiten dugunean, azkenean manejatzen ari geana dela e-mail eta bereien titularren zerrenda bat. Segurazki ez da, odu batean manejatzen den informazio aina sensiblea, beste datu batzuk daudelako odu bezalako tresna batean, baina hemen e-mail zerrendak daude eta informazio oso baliagarria den bezala sensiblea ere bada. Ezin da edozein modutara bidali, ze datuen babeserako legearen arabera, baimenik gabe informazioa ezin dugu bidali eta beti argi baja emateko aukera eman behar da. Orduan, oso garrantzitsua da, e-mail marketingean edo e-mail bidezko bidalketa batean, tresna baino, esango nukenik, aurretik egin behar den lan guztia, zerrenda eguneratua mantentzea, jaso nahi ez dutenei baja ematea, helbideak eguneratuta eukitzea, ze bestela guk egiten nahi gen lana, ez da eraginkorra izango. Orduan, hau esan da uste dut hemen gauden gehienok ados egongo gehala, esaten datuazearen kudeaketa hain garrantzitsua baldin bada, eta datuak gaur egun dakigun bezala altxor bat direnez eta zaindu behar direnez, niko kontraesankorra dela datu horiek besterik gabe odeian eta hirugarrenen eskuetan ustea. Eta hori ari geha egiten normalki e-mail bidalketa bat egiten degunean erabiltzen ditugun plataforma ohikoenekin. Eta guk jarraian gure esperientzia esplikatuko dizuet, MailChimpekin hasi ginen eta MailChimpekin egiten genuen lan, eta horrelako sistemekin beste batzuen eskuetan uzten ari zera informazio hori. Orduan, horregaitik arlo honetan ere, marketingen alorrean, marketing digitala bezala definitu dezakegun honetan, teknologia burujabetzaren beharra. Hau aurtengo albiste bat izan da, baina lehenago ere beste kasuren bat eman izan da, MailChimpek jakinarazi zuen, ingenieritza sozialeko ekintza baten bidez, normalki hackeatzen denean entitate bat, pentsatzen dugu informatikari bat egon dela hor, ez dakit zer apurtzen, eta askotan da, besterik gabe langileak edo danadalakoak engainatuak izan direla, eta zarbida daukate datuetara, punto. Orduan, horrelako ekintza baten bitartez, 123 kontuetara zarbide aukizuten, horien artean zegoen WooCommerce, WooCommercek badirudi MailChimp erabiltzen duela besteak beste, bere bezeroi bidalketak egiteko, eta kontutan hartu behar da WooCommercek 5 milioi bezero baino gehiago dituela. Beraz, horrekin esan nahi dudana da, eskala igual ez hain handian hasieran gertatutako zerbait, tek beste eskala bat hartu dezakela, edozeini gertatu altzaigula hau, baina beti ere errezagoa dela plataforma handi horietan begirada jartzea, enpresa txiki batean baino. Horregaitik txikitik aritzaren garrantzia ez, eta alternatiba libreak plataforma handien aurrean lehenestea. Eta MailTrainen inguruko azalpenak lotu nahi izan ditut pixkat gure esperientziarekin, igual norbaiti ere lagungarri izan zaiolako, guk gure irakurketak edo guk konturatu gehan gauzak. Gure kronologia izan da gutxi gora bera hau. 2021 arte gure bidalketetan MailChimp erabiltzen genuen. Ez da bakarrik gure bidalketak. Alde batetik Iametzak berak egite dituen bidalketak, gure bezeroei, potentzialei, Euskara Bilduako jasotzaile zeaten hoi, baina baita ere komunikazio zerbitzuak eskaintzen ditugun heinean gure bezeroentzat egiten dugun lana. Orduan, gure bezeroen kasuan moldatu behar gera, normalki eukitze dituzte beraien MailChimp kontuak, normalean MailChimp da, eta bere zarbidea ematen digute, noski dagokion konfidentzialtasun kontratuekin, datuen babeserako legea betez eta guzti hori.
Eta nahiko eskuak harrapatuak ditugu hor, ze naiz eta saiatzen geran pedagogia egiten, zaila da askotan aldaketak ematea. Eta printzipioz kontratatzen gaituzte komunikazioa egiteko eta estresna aldatzeko. Baina 2022an, neurri batean, ikusten nahi ginean zerbaiten inflexio puntu bat etorri zen, Asier Etxeberria leno Nextcloud aurkezten izan dezutena komertzialeko lankide berria etorri zen, hasi ginen datu bazen lanketa txukunago bat egiten, segmentazio hobeto lantzen, eta hor ja, geneukan aldaketarako beharra nabarmen argi geratu zen, ez? Aldaketa horren puntuak zein dira, kudeaketa arduratsuago eta burujabeago bat egin beharra, da azken finean bezeroen datuak zaintzea, euskeraz lan egite albidetuko ligukeen tresna bat eukitzea, eta ahalik eta gehien gure beharretara egokitzeko aukera emango ziguna, berdin software libreko tresna. Eta gero, saiestu nahi genituen, MailChimpekin genituen ordainketa gehigarriak. Ez da izen bat posta kontutik aurrerako bidalketetan, ikiz gehiago ordaintza eta horrelakoak. Orduan ja, 2000 iazko urrian, bezero batekin o proiektu batekin aldaketa egin genuen, MailTrain erabiltzen hasi ginen Hernani Burujabe proiektuan. Lehen esan bezala, sarritan bezeroekin aldaketak ematea zaila da, baina hau zerotik azten zen zerbait zen, eta proiektuan balioen ezaugarriengatik beharrezkoa zen tresna burujabe batekin aritzea. 2000 aurtengo maiatzean abiatu dugu lokalizazioa, gero aipatuko dugu, euskeratzen ari gara, eta aurtengo udan ja gure komunikazioetan erabiltzen hasi gera. Badaude, gu ez gea MailTrainen komertzialak, tresna gehiago daude, MailChimpez aparte ere badaude tresna propietario edo zerbitzu modura funtzionatzen duten gehiago, eta alternatiba libre gehiago ere badaude. Hor, gu egia esan, bainat bezala garbi utziko dut, ez naizela teknikaria, orduan daukagun sortea da, lantaldean ditugula garatzaileak eta arlo teknikoaz arduratzen dienak, orduan beraiek esaten digutena erderazetan bezala, misa, ez? Orduan, beraiek egin zuten pixka bat azterketa bat, eta ondorioak izan ziren guk behar genuenera egokitzen zena zela MailTrain tresna, ikusten genuen, igual MailPoet eta newsletter diela WordPresseko pluginak diela webgune baten logikari igual lotuago daudela, guk behar genuen datu base desberdinetako kudeaketa integral bat albidetuko luken tresna bat, daukagulako RP bat ez den hau du, oraingoz. RP batetik datorren datu basea, gero eukiditzakegu euskera bilduan izena ematen dezutenen datu basea beste urrengo urteko komunikazioak bidaltzeko, eta nolabait joko hori albidetu behartzigun. Gero, moldaketak egin alizateko MailTrainek erabiltzen duen lenguaia, Node.js, adibidez Lismon erabiltzen duen Gouren aldean, badirure gure garatzaileentzat gertuago dagoen lenguaia badela, eta gero gustatu zitzaigun Txantilloi editorea eta MailTrainek daukan HTML aldatzeko kode editorea. Hizkuntzei dagokionez, esan deten bezala, helburua da urte bukararako euskeratuta eukitzea, orduan igoko genuke GitHubera eta emango genuke horren berri, baina gaur egun 6 hizkuntzatan dago erabilgarri, alemana, inglesa, gaztelera, frantsesa, portugesa eta errusiera. Bale, orain modu pixkat laburtuan, erakutziko izuet MailTrainen funtzionalitate nagusienak, baina jakin erabiltzen hasi aurretik, nondik eskuratu, instalatu behar dela zerbitzarian. Orduan, informazioa, hau ez da hitzaldi tekniko bat izango, orduan, informazioa zerbitzarien instalatu alizateko GitHuben dago, hor dakazute esteka, bai ezagutza teknikoak beharrezkoak dira, beti esaten dugu, normalean, jomugan daukagu ez erabiltzaile partikularra, leheno Asierrek aipatu duen bezala, gehiago edozein entitate, edozein erakunde izan daiteke, batzutan informatikaria bertan dago, bestetan hornitzaile informatiko bat dago, edo dago gertu informatika ezagutzak dituen norbait. Hala ere, esan bezala GitHuben daude zehaztapenak, Linux sistema eragilea gomendatzen da, eta beharrezkoa da sisteman instalatuta izatea alde batetik web zerbitzaria, eta Docker kontenedore kudeatzailea. Eta teknikoagoak zeatenok, seguru ulertze dezutela hau oso ondo, eta sartzen naiz. Bale, orain erakutziko dizuet.
MailTrain, hau da gure MailTrain, saiatuko naiz ez despistatzen eta korreo zerrenda ez erakusten. Gustatzen zait, e-mail bidalketa bat egiteko jarraitu behar dien urratsak, nik ikuste ditut tresnaren bidez nahiko garbi. Goiko menuan dauden atalak, dia pixkat kronologikoki jarraitu behar dituzun pausuak. Alde batetik, esan bezala, datu basea da garrantzitsuena eta datu base hori denboran zaintzen jutea. Orduan, abiatu behar gea datu base bat eukitzeetik. Orduan, hori daukagu hemen, gaztelaniaz daukatu, oraindik, listaz aukerarekin. Gure kasuan, dauzkagu lista edo zerrendatu base desberdinak. Orduan, egin dezakegu edo sortu lista bat, krear lista, eta hemen zehaztapen guztiak idazte ditugu, baina igual, hobeto argituko dugu, hemen egina daukagun baten kasuan, hor justegea zehazten eremu guztiak. Daukagu, behin zerrenda bat sortzera sartzen geanean, importazioak egiteko aukera. Eta normalki hori egiten dugu, hau da, RP-tik datorren zerrenda edo beste zerrenda batetik datorren CSV bat kargatu eta hori txukundu. Zehaztu behar da ze eremu zerrekin erkatzen dezun eta kargatzen dituzu eremu horiek. Nei gutxien gustatzen zaitena da zati hau. Gero, kanalak guk ez dugu erabiltzen, dia kanpainak sortzeko modu, patroi, estandarrekin eta sortzeko, guk normalki hau ez dugu erabiltzen. Eta hurrengo pausua daia plantillak. Plantilla kasuan, aukera desberdinak emate ditu, plantilla bat sortzera joaten geanean, dauzkagu hemen aukera desberdinak. Daukagu mosaiko aukera, guk normalki, mosaiko motako plantilla bat sortzen degunean, ja badaukagu iametzaren modura tuneatutako, MailChimpek eskaintzen digun basearen gainean, gure tuneatzea eginda edo gure diseinua jarrita. Orduan, erabili dezakegu hori, edo erabili dezakegu MailTrainek eskaintzen digun aukera, orduan hemen idatzi dezaket. Froga mosaiko, eta gorde ematen badiot, hazi xagua dakat hemen. Ikuste zute, kargatzen diela bloke, drag and drop egiteko plantilla bat. Orduan, sortu dezakezute zuena, modu honetara baita ere. Beste aukera, plantilla sortzeko, hau ez dugu erabiltzen, sortzen duen HTML ez da responsive, orduan honetaz paso egiten dugu. Daukagu CK editorren aukera, eta hau izango litzateke nahi degunean egin bidalketa bat, bidalketa bat testua daukana, orduan hemen testu editore bat sortzen da, hori horretarako litzateke, beste gordeko, eta azkena, eta hau niri gehienek gustatzen zaitena da, kode editor, eta honekin egiten duguna da, gustatzen zait asko, ni diseinuan naiz zero patatero, orduan zorionez diseinatzaileak sortzen digute adibidez Euskara Bilduako bidalketak HTML bat sortzen dute eta HTML hori kargatzea daukagu, ez? Orduan, proga HTML, hemen artxibotara jongo ginateke eta artxiboa kargatu halko genuke HTML artxibo hori. Orduan, suposatzen daia daukagula zerrenda, daukagula plantilla, eta geratuko litzaigukena da kanpaina sortzea. Egin dezakegu kanpaina klonatu errezten digu, ze aurretik egina daukagun kanpaina bat duplikatzen dugu, beraz aurrezten dugu lana, guk adibidez Euskara Bilduaren kasuan egin ditugu guztira uste dut 4 bidalketa, bidaltzen den e-mail helbidea,
kasi izenburua gauza asko errepikatzen dira, orduan klonatze duzu eta lana errezago daukazu. Kanpaina bat 0-tik sortzeko 3 aukera ditugu, da aukera normala edo regular jartzen duen hemen, RSS eta triggeret. Normala orain erakutziko dizuet, RSS izango litzateke demagun baldin badaukagu blog bat, bertako albisteak argitaratzen dienean modu RSS bidez horren berri emateko, eta triggeret izango litzateke adibidez, imaginatu daukagula formulario bat, arpidetzeko newsletter batera. Norbait arpidetzen den momentuan nahi dugu programatu mezu bat, eskerrak emanez eta ongi etorria emanez. Akzio programatu hori ejekutatzeko izango litzateke. Guk erabiltzen duguna hau da, eta orduan hemen zehazten duzu kanpainaren izena, ze zerrendatik, hemen jarriko dugu froga euskara bildua adibidez. Ze zerrendari nahi diozun bidali, hemen berez guk euskara bildua deitzen den teknologia buru jabetza dizenburuko datu baseara bidaltzen dugu, baina beste gauz bat esplikatzeko beste datu base bat aukeratuko dut, ze hemen segmentua ere aukeratzea dago. Eta kontua da, zuk euki dezakezula datu base bat, eta hau interesgarria da, baina datu base hori momentu jakinetan ez daukazu igual datu base osoari bidali beharrik, baizik eta filtro jakinak eginda horko batzuei. Guk adibidez badaukagu euskera, hezkuntza, merkataritza, udalak, segmentazio desberdina daukagu eginda. Orduan hori interesgarria da adibidez. Orain hau aukeratuko bagenu. Daukagu zehaztea ere ze helbidetatik bidaliko dugun. Eta gero gaia. Euskara bildua. Eta guardar. Hay errores, falta zait. Plantilla. Claro, ez dut aukeratu, ze plantillarekin egingo deten bidalketa. Txoin, a ver. Vale. Eta behin sortuta daukagunean, bidali dezakegu froga gure buruari ikusteko ondo aldagon, guk adibidez frogaterako zerrenda badaukagu, eta programatu dezakegu bidalketa, ordu jakin batean eta egun jakin batean. Eta azkenik, falta zaitena da, erakustea, adibidez, estadistikak. Orduan, ematen dizkigun estadistikak, dia zenbatek blacklisted edo zerrenda betzean zenbatek sartu duten, zenbat rebote etorri dien, hau gezurra da, ze reboteak jaso ditugu, horrek esan nahi du zerrenda asko txukundu behar degula. Arazoa da, teknikoki esplikatu didatenez, guk daukagula instalatuta Mailtrain zerbitzari batean, eta posta bidalketa beste zerbitzari batetik egiten dugu. Orduan, orain aiga bien arteko komunikazioan galtzen dien gauzak ajustatzen. Orduan, datua badidez galtzen ari gara, gero, kexak izango litzateke norbaitek spam bezala salatu bagaitu, edo erabiltzaileak edo zerbitzariak, arpidetza etetea erabaki dutenak, zenbat irekiak izan diren, eta zenbat klik. Hemen datu bat ematearren, uste dugu neko datu ona dela, baina datu basea gehiago garbituko bagenu hobea izango zela. Irekiak 120-130 kokatzen bada parametro normalak konsideratzen dira, eta klikatuak 2-3 artean da ustez normal konsideratzen den eunekoa. Eta listo. Olatzen ben dago, zeak. Galderari? Ez baino, zera zuen? Mikel da. Eta Mailtrainetik Fedibertsora egingo dugu jauzia. Hurrengo hizlaria Mikel Gartzia da. Soldatapeko lanez lehen hezkuntzako irakaslea da. Bestalde, software librearen eta euskararen aldeko ekintzailea. Alegia pertsona librezalea. Bere lankidentza militantea Abaraska taldean egiten du gaur egun.
eta sare sozial burujabeak sustatuz. Lemi, Pixelfit, Peertube, Paperjale. Hain zuzen ere, elkarte honen jardunari buruz eta Euskal Fedibertsoari buruz hitz egingo dugu gaurkoan. Aurrera da, Mikel. Komentatzen dizuet, arte honetan, aprobetxatuz, gero bukaeran balorazio horri bat egongo dela, eta hor galdera batzuk geratu badira, jarri zazue zuen izena, edo zuen korreoarekin, edo telefono batekin, edo, nahi badezue, anonimatoa mantendu, balorazio horria dalako, sartu euskera bilduan, eta bertan telefono edo mailera bidali. Eskerrik asko Euskara Bildua jardunaldia antolatzen ibili zaretenoi, gure ustez oso interesgarriak eta oso garrantzitsua dira holako jardunaldiak. Eta, ni Mikel Gartzia Santamaria naiz eta Abarazka taldetik hitz egingo dizuet. Lehenengo azalduko dut nortzu garen, gero zer defendatzen dugun eta gero zer egiten dugun zehazki. Nortzu garen hor ikusten duzue, lehen lerroa eta bigarren lerroa hartzen dugu. Orduan, nahi duzuen bezala interpretatu, batzuk igual aurpegia gehiago ematen dugu, baina atzean daudenen lana ezinbestekoa da. Orduan, lehen lerroa zein den zuek pentsatu. 50 pertsona gara, Euskal Herritik horrela sakabanatuak, Nafarroatik ez daukagu kiderik, eta gehienak gizonezkoak gara. Beraz, hori gure gabezia. Eta 3 puntu hauek interesgarriak izan daitezke, hor daudelako gure zerbitzariak eta babeskopiak joaten diren tokia. Horrek gastu batzuk izaten ditu, eta 2023ko udazkenean babesle kanpaina bat egin dugu, eta oso pozik gaude izandako erantzunarekin. 37 pertsonak diruz ekarpena egiteko erabaki hartu dute, eta hartu dugu, eta 1.300 inguru jaso dugu, eta oso pozik gaude. Baina garbi daukagu dirua ez dela behar dena, edo ez dela behar den bakarra, baizik eta ezagutza teknikoa daukan jendea, eta jarrera dela behar duguna. Eta zertarako diru hori edo gure implikazioa Fedibertsoa defendatzeko. Baina, zer da Fedibertsoa? Euskeraz badakagu interferentzia linguistiko bat, eta bertsolaritza oso importantea dela. Gure kulturan tradizionalki influentzerrak bertsolariak izan dira, eta gaur egune abanguardia intelektuala edo herriaren pentsamendua, eta bertsolaritzak egitu, beraz gora bertsolaritza, baina hau beste gauza bada. Ez duzu hau dena irakurri beharrik, federazio eta unibertsio hitzen elkarketa da Fedibertsoa. Ingelesez sortua segurazki hitza, eta euskeraz Fedibertsoa esaten duguna. Eta gainera, orain simple azalduko dut, baina gainera badakigu zer den federazioa. Ikusiko duzu. Guk e-mailak bidaltzen ditugunean, batetik bestera iristen dira eta besteak erantzun eta funtzionatzen du. Baina e-mailak funtzionatzen du diferenten artean ere bai. Guk honela erabili dugu posta elektronikoa, eta horregatik, horrela erabili dugulako, horrela ulertzen dugu teknologia hau. Eta ez zaigu buruan sartzen, Gmailek erabakitzea, besteak ere Gmail eduki behar duela mezua jasotzeko. Hori gertatuko balitz, ez dakit matxinatuko ginateken, segurazki ez. Baina, egongo litzateke percepzio bat, hori injustua dela. Posta elektronikoa ez da horrela, honela da. Baina ez zaigu berdina gertatzen sare sozialekin. Sare sozialak horrela erabili ditugu, eta horrela perzibitzen ditugu. Eta ez zaigu burutik pasatzen beste modu batean posible zela, eta posible dela. Twitterretik imaginatu, jarraitu nahi dugula, zera bat, YouTubeko kanal bat. Google-enko, dron bat izango. Orduan,
Twitterretik imaginatu jarraitu nahi dugula bideoak argitaratzen ditu norbait. Orduan, bideo bat argitaratzen dunean YouTubera, gure Twitterren agertuko litzai guke bideoa mezu normal bezala. Eta mezu horri bultzada eman edo gogoko egin edo erantzun alko genioke Twitterren bertan. Eta gainera guk bidalitako mezua bideo horren azpian YouTubeen iruzkin bezala agertuko litzateke. Hori federatzeko modu bat da, adibidez. Imaginatu nik, sare sozialetan argazkiak edo irudiak ditu dela gustuko, eta nire sare sozialetako esperientzia Instagramen egin nahi duela. Baina, badagoela norbait Twitterren oso argazki honak bidaltzen dituena. Zer egin beharko nuke, Instagramen bizi demagun, baina tarteka Twitterren sartu bera ikusteko, ez da behar. Imaginatu Instagrametik, Twitterreko pertsona hori, pertsona zehatz hori, jarraitzen dudala, bere argazkiak Instagramen agertuko zaizkit. Eta nik bultzada eman alko diot, eta Instagrameko jende gehiago bera ikusi alko dute, eta erantzun alko diote. Interakzio hori posible da. Beste modu bat, ulertzeko, WhatsAppetik Telegramera mezuak bidali ahal izatea eta olako gauzak. Ulertzeko federazioan zerten. Sare sozialek, hauek badituzte antzeko alternatibak, software libreri esker, gehienetan, eta horiek dira. Eta hauek posible dute, oraintxe bertan esan dituen adibideak egitea. Honi deitzen, guk Fedibertsoa defendatzen dugunean eta bar, hau esplikatzen dugu, eta gaina irrikaz eta segurazki zea dulako, meritu tekniko gehien daukana olako federazioa delako, baina hau bakarrik izango bagenu ere, hau izugarria da. Honek buru jabetza handia dakar. Ze honek esan nahi du, Twitter txiki propioak eduki ditzakegula. Sare sozial bat nahi baldin badugu, ez dugula enpresa horren, zerbitzari konkretu horren izena eman behar. Guk eduki dezakegula, herri bakoitzak bere mastodon, elkarte edo kolektibo bakoitzak bere mastodon eduki dezakela, bere arauekin, bere moderazioa eta bere zaintzarekin, administrazioen partetik, eta bar. Berdin mikroblogin moduko sare sozialentzat, edo YouTube moduko bideo plataformentzat. Hauek bideo webguneak lirateke, eta nik adibidez erdiko hori erabili dezaket, eta bertan bideoak igo ditzaket. Eta horregongo dira, ni bezala hor izena eman dutenen bideoak. Baina baita ere, ikusi halko ditut hor bertan besteetako bideoak. Agertuko dira beste gelaska batean, federatuta dagolako. Webgune bakarrean. Baina imaginatu hor goian eskuinean dagoen horrek, ez duela ondo egiten moderazioa. Horko administratzaileek deskuidatuta daukatela, eta horre dozeinek sartzen duela pornografia edo violentzia edo bideo desegokiak. Hor nire administratzaileek horre erdikoek erabaki dezakete federazio hori ukatzea. Eta hango bideoak erdiko horretan ez dira ikusiko. Orduan, interneten denetari dago arriskutsua da eta bar, segun. Sare sozialak denetari dago kontu zibili behar da, segun. Zaindutako inguruneak posible dira. Buru jebatzen ematen delako, software libreko virtuek adibidez. Eta hau litzateke logoa. Fedibertsoaren logoa komunitatean sortua bain dela urte batzuk eta egonkortu dena. Baina guk defendatzen duguna da Euskal Fedibertsoa. Guk ezin dugu mundu mailako zerbitzari bat edo zeinentzako sortu eta horrela. Orduan, guk Euskal Fedibertsoa defendatzen dugu eta ezein beste Fedibertso Euskal Herrian. Euskal Herrian badago jendea ez den euskalduna edo ez den euskeraz ondo moldatzen euskaraz sare sozialetan iritzeko edo alderantziz badago jende euskalduna bere esperientzia sare sozialetan ingelesez edo beste erdara batean egin nahi duena. Horri ez diogu Euskal Fedibertsoa deituko. Guk defendatzen dugu Euskal Fedibertsoa eta mundu mailan uste dut den bezala hemen ere nagusi Mastodon da. Naiz eta jende gutxi dela iruditu Twitterren aldean, Mastodon da ezagunena eta oso erabilgarria, eta Twitter edo isa sare sozialaren ordez, guk ez dugu behar. Baditugu mastodon.eus eta mastodonjalgi.eus. Lehenago sortu zen bigarren hori, baina jende gehiago dago lehenengoan, eta biak estimatuak, baina gure erabiltzailea adibidez, abarazka@mastodon.eus da. E-mail bat bezala, gure erabiltzailea eta non gauden, nongoa garen. Eta Abarazka taldeak erabaki zuen, sortu zen Fedibertsoko beste zerbait gehiago aportatzeko, Euskal Fedibertsoari edo zerbait aportatzeko. Eta orduan, bere ekarpenak kronologia batean gutxi gora bera azalduko izkizuet. 2008an edo sortu zen, eta lemi jarri genuen, lemi.eus. Gero hori foro batzuk dira, idatziz argitalpen luzeagoak egiteko. 2008 batean Urtzi Odriozolak egiten ditu oso argazki honak espaziokoak eta bere astrografia argazkiak ez zituen Instagramera igo nahi, sare sozial hori aberasteko. Orduan bere etxean
pixelfed bat jarri zuen. Eta momentu batean laguntza pixka bat eskatu zuen, eta orduan abaraska hasi zen apoio pixka bat ematen pixelfed.eusen mantenuan. 2022an peertube.eus jarri genuen, delako instantzia bat irekia. Edozein pertsonak erabiltzailea sortu dezake hor, eta bideoak igo. Edo publikoki, edo pribatuan edo zerrendatu gabe jarri, eta gero URL-a bidali familiari bakarrik beradik ikusteko, edo YouTube bezala. Eta gero bookworm. Guztiei jarri nahi izan diogu hasieran jartzen genien, softwarearen izena, aitortza bat egiteko, programari edo garatzailei, baina azkeneko hau oso intuitiboa iruditu zitzaigun. Eta orduan jain genuen Mastodonen izen proposamenak eskatu genitun, eta parte hartzeko prozesu urtetik ateratzen paperjale deituko geniola. Orduan paperjale.eus berez bookworm instantzia bat da. Lehenengo hiru horiek software librea dira, eta beste honek zera du, lizentzia antikapitalista. Abaraska taldean segurezki nahiago genuke libre izatea, ze adibidez, enpresa batek diru irabazi nahi balu eta hori ezin du erabili eta edo armada baten esanetara daudenek eta ezin dute erabili softwarea. Guretzako ez da problema bat, eta Abaraska taldeak jarri du horrelako instantzia bat, eta ederki da dira. Beraz, esan bezala, foroetarako lemi.eus badago, oso jende gutxik erabiltzen du euskaraz, baina Reddit, Euskal Herrian ez daukana oso zabalkunde handirik, ez dugu behar. Badakagu lemi.eus, eta euskarazko argitalpenak egiteaz gain, ingelesezkoak ere ikusi ditzakegu, hor dago bat 1000 eta piko bozkarekin, edo 900 eta piko, eta federatuta dagoelako. Ez da zokokeria, ez da instantzia txiki bat egiteak ez du esan nahi txokokerian eri garenik. Irudietarako esan bezala pixelfed.eus, Instagram antzekoa da, eta hor gaude baita ere, argazkiak partekatzeko. Bideoetarako peertube.eus jarri genuen, zeuden dagoeneko argia medioak eta Euskara Bildua jardunaldietarako daukazuen peertubeak, baina horre zintzuen edozein pertsonak joan erregistratu erabiltzailea sortu eta bideakigu. Falta zen peertube bat irekia, edozein entzat. Orduan, hau jarri genuen, eta beste bi horiek ere federatuta dauzkagu noski. Euskara Bilduako bideoak gure webgunean ere ikusi daitezke. Eskatzen dugu irakurtzeko honi buruz atala, ikusteko Abaraska taldea zer den, zerbitzaria Zumaian daukagula, kostu batzuk dauzkala, eta ulertzeko pixka proiektua. Hemen daude bideoak, denak ez dira, adibidez, emakume hau, bideoak.argia.eus peertubekoa da, ez dago gure zerbitzarien argiak dauka, baina gurean ere ikusten da. Lotura dauka, lehen Nextcloudekin egin duten galderarekin. Batzuko dei bat besteek bestea ez, baina elkarri ikusten dute. Eta paperjale. Ez dugu behar Amazon enpresaren menpe dagoen Goodreads aplikazioa, ez dugu behar paperjale daukagu, eta hor gainera Euskaldun gehiago konzentratzea logikoa edo errexea izan daiteke. Liburu batzuk, 5 izar eman dizkione, kritika bat idatzi du, 4 izar eman dizkio horrek, kritika baina hori ez dago, spoiler bat daukalako. Ez du sakonduko. Eta orduan, baita ere, naiz eta Abaraska orain, egonkortze fase batean dagoen dauzkan proiektuak mantendu eta sendotzeko intentzioarekin, ikusten genuen behar bat zegoela, lehenengo aldiz honetara hurbiltzen direnek, erresa delako ez jakitea nun ikasi edo ze sare sozial erabili edo nun izena eman eta horrela ulertzen. Orduan, nola hasi eta adibidez, Euskal Fedibertsoan instantzia berri bat sortzen denean, zerrenda hori non eguneratzen da, nun egon daiteke egunean, zer dagoen eta zer ez dagoen. Orduan, fedibertsoa.eus izena duen horria pasaren astean aurkeztu genuen, eta hau da. Orduan, da gida simple bat, ikusteko Mastodon badaude bi instantzia. Gero argazkietarako bakarra dago momentuz guk dakigula, eta horrela. Orduan, fedibertsoa.eus horria bisitatzera gonbidatzen zaituztet. Hau izango litzateke, apuntatu beharreko bakarra, zekera hortik ikusiko duzue gure e-maila edo hortik ikusiko duzue fedibertsoa.eus. Hori, hau dira gure proiektuak, eta galderari baldin duzue sobratu da denbora, beraz, aprobetxatu. Baderi ude, zetzez? Lan argi utzi dezula. Jardunaldien azken hitzaldira iritsi gara,
Eta bertan bizlari izango ditugu. Asier Iturralde eta Garbine Garagarza. Asier Iturralde kimika zientziatan lizentziatua da eta software librean unibertsitate espezialista EHU. Librezale euskara eta software librea ardatz dituen lantalde irekiko kidea da ere. Bestetik, Garbine Garagarza euskaltzaleen topagunetik dator. Azken urtetan bertako komunikazio lantaldeko kidea izan da. Soziologian eta kazetaritzan lizentziatua, irakaskuntzan zein kazetaritzan aritu da lanean. Biek, Common Voice, euskarazko ahots teknologia lortzeko ekimen herritarrari buruzko informazioa emango digute azken hitzaldi honetan. Gogoratu galderak egiteko bi hizlariek hitz egin ondoren, egongo da tartea. Bai, kaixo, egunon, ni Asier Iturralde Sarasola naiz, nik hasiko dut hitzaldia eta gero Garbineri emango dio txanda. Basteko aurkezpenekin hasiko naiz. Common Voice buruz hitz egingo dut, baina zer da Common Voice? Common Voice proiektua, Mozillaren proiektua da, Mozilla Fundazioarena. Mozilla Fundazioa ezagutuko zuen, Firefox, Thunderbird, hainbat proiektu, software libreko proiektu garatze dituelako. Eta beren helburuen artean dago, internet guztiontzako baliabide publikoa irekia eta irisgarria izatea ziurtatzea. Eta bide hortatik sortu dute Common Voice proiektua. Gaur egun dauden hizketa ezagutza teknologia gehienak oso hizkuntza gutxitan erabili daitezke. Batez ere mendebaldeko hizkuntza handietan. Eta horri erremedio jartzea da helburua Common Voicena. Eta hizketaren ezagutza guztiontzat irekia eta irisgarria lortzea. Gero Librezale, ziurazki askok ezagutuko duzue, Librezale talde ireki bada, voluntarioz osatua, eta gehien bat software libre euskarara itzultzen aritza gara. Baina egite ditugu bestelakoak, adibidez Common Voicen euskarazko proiektua bultzatzea. Hau pixkat clickbait iruditzen zait izenburu hau, etorkizunean ez dugu teklaturik erabiliko. Da pixkat gero eta garrantzi gehiago ukiko du ahots bidez teknologiaekin komunikatzeak, hortan ados nago, guztiz ordezkatuko dituela teklatuak eta xaguak gehiago kostatzen zaiz sinestea. Zehaztasuna handia eskatzen duten gauzetan eta nik uste erosoagoa dela makinari nola zer nahi dugun transmititzea teklatu eta xaguaren bidez. Baina egia da, gero eta ohikoagoa dela, kaletik jendea ikustea, mugikorrari galdezka, non dago San Telmo museoa? Eta mugikorrak esan egiten dio. Bueno, ez dio esango non dago, euskaraz ez dute ulertzen, gailu horrek, baina gero eta ohikoagoa da, edo kotxean zoazela, deitu ez dakin hori, edo mezua daukaz kotxeak esatea zuri, mezua bidalizu ez dakin hor, irakurtzen nahi duzu, eta bai, eta irakurri egite dizu. Gero eta ohikoagoa da teknologiarekin hizkuntza bidez, ahots bidez komunikatzea. Eta lehen aipatu ditut, Google Assistant, Apple Siri, Microsoft Cortana, Amazon Alexa, pila badaude. Baina denak dauzkate ezaugarri batzuk komunean, arazo batzuk, garbi esateko. Hizkuntza handienetan bakarrik erabili daitezke. Gehienak bakarrik erabili daitezke Europa mendebaldeko hizkuntza nagusietan, Afrikakoa hizkuntzetan 0, Asiakoak gehienez ere Japoniera, Txinera, Indiako hindua edo baten bat egongo da, baina oso hizkuntza gutxitan. Munduan dagoen hizkuntza aniztasun zabaletikan bakarrekan kontuten hartza dituzte dozena bat hizkuntza edo 20 asko jota. Noski, euskaraz ezin dira erabili, orokorrean. Hau zergatik, behaien interes komertziala begiratzea ditelako. Interes hizkuntza txikiak, edo naizta txikiak ez izan, gero aipatuko duan bat, 1 milioi hiztun baino gehiago dituena, baina inoiz ez dutena sartzen, olako proiektutan, baztertua dira, ez daukatelako interes komertzialik multinazional hauentzat. Gero, aniztasunik ez dute bilatzen, behin baino gehiagotan ikerketak egin dituzte, eta ikusi da, Silicon Valleyko gizonezko zuri heterosexual klase ertainekoek batez ere pentsatzen dutela mundu guztia beraie bezalakoa dela. Baina errealitate ez da hori. Pertsonen erdiak emakumea dira, pertsona gehienak ez dira zuriak, badago mundu zabal bat hor ere. Eta ez dago ordezkatua gailu hauetan. Adibidez, baldin bazara, naizta ingles hiztuna izan, hizkuntza hegemoniko batekoa,
Baldin bazara, estatu batuetako hegoaldeko emakume beltz bat, ziur aski zailtasun gehiago izango dituzu teknologiarekin komunikatzeko, Silicon Valleyko gizonezko zuri bate baino. Beste arazoa, ez dira libreak, hauek kaxa beltza dira, lehen Mirenek aipatu ditunak, barruan ze gertatzen ez dakigu. Zaukagu ideiarik ere, eta ziur aski pentsatu gaizki eta asmatuko duzu. Hortik jota, hainbat pribatu duzun arazo dituzte. Beti esan izan dute, gailu hauek inork ez zuten, zuk esaten duzuna, baina bertako langileen filtrazioen bidez, jakiten joan gara, banan-bana, enpresa guzti hauek, kasu batzuetan gutxienez, pertsonek entzun egiten dituztela guk egindako galderak, eta batzutan izan daiteke gauza oso pribatuak. Ni pentsatu medikuarenean nagola, nahi gabe mugikorraren ahots laguntzaileak saltatzen du, hasten da entzuten, eta hor norbaitek entzun dezake, ni medikuarekin izan dako elkarrizketa. Berez oso elkarrizketa pribatua, eta espera hortatik atera beharko ez lukeena. Gero, enpresa gutxi batzuen kontrolpean daude, horra ipatu dituna, betiko 5 edo 6 enpresa horiek, eta daukate ia monopolio osoa. Alde hortatik, Common Voicek horri buelta eman nahi dio. Batetik, ahalik eta hizkuntza gehienetan egotea nahi du. Horrek eskatzen du baita hizkuntza komunitate horretan jende aktiboa egotea Common Voice hizkuntza hortara eramango duena, aurrerago azalduko duan bezala. Noski, orduan, euskaraz ere, dagoeneko martxan dago Common Voice proiektu euskaraz. Ahotsan iztasuna kontuan hartu nahi du gutxienez. Helburu bezala jarrita dauka, aipatu ditudan sesgo edo joera baztertzaile horiek ez errepikatzea. Baldela, gizonezko emakume, gazte, zahar, denetik egotea ahots errepresentazio zabala izatea. Datuak eta softwarea librea dira. Eta pribatutasuna lehentasun bezala jotzen da. Eta helburutakoa da sektorea demokratizatzea. 5 edo 6 enpresa handi horiek izan ordez guzti honen kontrola, hemengo inguruko enpresa txikiek sortu alizatea tresnak ahots bidez kontrolatzeko garapenak edo gailuak edo hemen ikerketa zentroek edo unibertsitatean edo erabilizatea horrelako garapenak. Eta aniztasuna aipatu dut, momentu honetan berez helburua da munduko hizkuntza guztietara iristea. Urruti gaude, baina hola ere normalean olako proiektutan egoten direna baino askoz ere hizkuntza gehiago daude. 127 hizkuntzetan dago martxan Common Voice proiektua, tartean euskera, eta beste 71 hizkuntzetan prestakuntza lanetan ari da. Gutxi gora 200 hizkuntza edo. Eta beste hainbeste garatzailea dira proiektuan lanean. Hemen ikusten dena, azkenean oso erresa da. Behar den agertzen dira esaldiak, eta hitzekin hortan botoiari eman, irakurri, eta gelditzeko botoiari eman. Ez dago besterik egin beharrik. Eta beste aukera da, besteek entzundakoak balioztatzea. Benetan, testuan jartzen duela, irakurri duela, baieztatzea. Eta euskeraz, modu honetan, grabatuta dauzkago 159 ordu, momentu honetan. Nik uste ez dago laguneratu, hain 200 zerbait dira. Gaitu martxan jarri denetikan, azkeneko kanpaina, Garbinek zehatzago aipatuko duena, ia bikoiztu eginda grabatutako ordu kopurua. Eta iztunetan ere aldea onda, lehen 1000 ziren, oen 3000 gora dira esango nuke. Eta pixkat junguna zen izan den garapena Common Voicena azaltzen azkar-azkar. 2017an Common Voice inglesez hasi zen, lehenengo hizkuntza inglesa izan zen, baina segituan irekiztuten aukera hizkuntza gehiago gehitzeko. Hortarako egin behar ezena zen webgune hizkuntza hortara itzuli, gure kasuan euskarara, gutxienez 6.000 esaldi labur bildu, 5 eta 8 hitzartekoak, gero jendeak irakurriko dituenak. Kasu honetan, gu lehenengo librezalen eskuz hasi ginen izaldiak idazten, baina ikusi genuen ez zela bideragarria. Eta orduan laguntza eskatu genuen, eta batetik argiak eman zizkiun esaldi pila bat, esaldi hauek ezin dute edozein lizentzia duki izan behar dute Creative Commons 0 lizentzia, domeinu publikoaren moduko zerbait da. Eta horrek zailtzen du biltzea, baina gero aukera gehiago ematen ditu erabiltzeko aldera, ez dago mugarik gabe erabili daitezke. Eta hurrengo pausua da behin hori egindakoan grabazioak egiten hasi. Guk hori euskerazko proiektuan 2018an lortu genituen helburu hauek eta orduzkeroztik martxan dago. 2019an librezaletik auzolan digitalerako deia egin genuen. Berdira,
helburua berez hasiera baten 10.000 ordu esate zuten. Hain hizkuntzaren arabera posible da gutxiagorekin ere balio izatea. Euskeraz irakurtzen duguna, testua eta irakurtzen duguna nahiko bat datoz, nahiko irregularra dira soinuak. Adibidez, inglesez edo askoz ere irregulartasun handiago daude eta ordu gehiago behar dituzte. Orduan, deitu gena auzo nan digitala eta lehenengo maratoia egintzen Donostian hemen Tabakaleran. Gero, 2020an, konfinamentu garaian egintzen baita Iametzatik grabazioak egiteko deia, etxean gaundenean, beste 1000 gauza egiten bezala eta gimnasia egiten nola etxean eta 1000 gauza, grabazioak egiteko deia ere egontzen. Eta baian hizkuntza akademian ere egin zuten grabazio maratoi bat. Urrengo urtean, 2021an, Bergarako zientzia eta teknologian astean barruan, egintzen baita grabazio maratoi bat. 2022an, Barakaldoko Sasiburu euskara taldeak egintzen grabazio maratoi bat. Eta hola iritsi gara 2023ra. Joan, bultzada handia izaten ari da, Common Voice proiektua gaituri esker. 100.000 esaldi baino gehiago gehitu dira, jendeak irakurtzeko, EITBek mandakoak, grabazio maratoi bat egintzen Lakuan, Ekainean, okerrezpanago, eta komunikazio kanpaina martxan dagoenez, ipatu dizuet, bikoiztu egin dira grabazioak, arrakasta handia izaten ari da. Eta txanda emango diot Garbineri. Kaixo guardion, danoi, azkena izateren gazi gozoak, orduan saiatuko naiz argia eta batez ere laburra izaten, berak proiektua oso ondo adierazi duelako, orduan. Hoi da. Apur banera hitzartearen muina izango da, ekimen honen alde herritarra, edo horri ingo diot bentat referentzia. Nondik hasten da historia? Bueno, guk listo. Nondik hasten da, noiz hartzen gehiago, gaitu, baina aipatu berri duen ekimen honetan noiz hasten da topagunea. Bueno, jaso gendun, Eusko Jaurlaritzatik, HPS-etik zehazki, jaso gendun gonbidapen bat gaitu izena zeraman ekimen honetan elkarlanean aritzeraia da. Zertzan gaitu, labur-labur esateko. Hasierreko oso ondo azaldu duen, Common Voice proiektu honi auzoa emango dion ekimen bat izango litzake. Bi egiteko nagusi bat, herritar guztiei azaldu zer dan, Common Voice zer da, handi datorren, zertara datorren, eta bestetikan, oinarrian ez hain beharrezkoa dien grabazioak eta validazio horiek areagotzeko eta gehitzeko ahalegin egitea. Bueno, behin hori ikusita, gaitu bera, esango dugu, hasi izatea, diseinu utxetik hasi zen, ez esan hasi utxetik. Hontan ere, nolabait gure aurretik badajoaz katalanak beste behin ere, 2022 urtean beraiek aina deitzen den proiektu bat jartzen dute martxan, eta gaituk eta ainak badauzkate helburu berberak. Herritarrei Common Voicea helaraztea eta Common Voice horretan bakoitzak bere hizkuntzan grabaketa horiek handitzea. Egin dutena da nolabait, egin duguna da nolabait, hango eredua, ikusi dugu emankorra dela, eta hango eredua honea ekarri. Orduan, elkarlanean ari gean eragileok, bakoitzak nolabait bere funtzioa dauka. Jaurlaritza izan zan guri proposamena intziguna, baina gaur egunean hiruko ituna dago apur bat, Euskal Herriko eragile erakunde nagusiak izango liakenak, ez da Nafarroko gobernu, Eusko Jaurlaritza eta iparraldearen kasuan EEP. Hoien egiteko izango da nolabait, komunikazio kanpaina masibo bat egite Euskal Herrian, deno jakin daigun zer dan gaitu, zer dan Common Voice, eta honezkero gainera igual entzungo zenituzten, ez? Publik kanpaina martxan da, orduan entzungo zenuten kuinaren bat, eta agian ikusiko zenuten iragarkitxoren bat. Hori da, beraien egitekoa, eta gurea gehiago zan, ekimen guzti hau nolabait herrietara jistea. Eta proposamen horren aurrean, baietz esatea erabaki genuen zergaitik. Batez ere hor ikusten dian hiru arrazoi nagusi horiengatik, ez? Batetik euskararen erabilera zuzenean lotura zuelako euskararen erabilerarekin eta euskaltzalen topagunearentzat euskararen erabileraren sustapena da gure lan esparruetako bat.
Beste bat bazan, gaur egun baden eta etorkizuan areta gehiago izango den esparru estrategiko baten, euskara sartzeko aukera hori ikusten zala, eta horretan nolabaiteko kolaborazio bat egiteko aukera ikusten zala, gaina herritarren ekarpenekin. Eta bestea, batez ere, Common Voiceak berak, proiektuak berak barne biltzen dituen balioekin bat egiten gendulako, ezta? Hor, daude berak ondo aipatu dituenak, ez, teknologia demokratizatzeko alegin hori, aniztasuna kontutan hartze hori, pila bat, balore bat egiten genuenak, eta batez ere batez ere kolaboratibo izate horretan, geneukan fokoa jarrita. Eta bazegoen hor, ere, nire esker, toko naiz azkar egin nahiak. Barkatu. Esaten nahi nintzana, kolaboratibo izate horrek deitzen zigula harreta. Eta berak aipatu duen kontzeptu batek, ez? Auzolan digitalaren ideia hori. Topaguneak baduka nolabiteko eskarmentua denporan proiektuak herrietara jaisten. Euskaltzalen topagunea federazio izanik, Euskal Elkarten federazio izanik, badukagu harremana 79 Euskal Elkarterekin, eta gero, hor sortu den, Euskaraldia bezalako proiektua esker sortu den bestelako ekosistema batekin, Euskaltzaleak, bolondresak, teknikariak, biltzen dituen horrelako ekosistema batekin. Orduan, pixka gure egiteko baldin bada proiektu hau herrietara jaistea, horren baitan gurea zan, hartu ditzagun, harremana dagokagun, harreman sare zabalau, eta nolabait aktibatu ditzagun. Proposamena beraiei luzatuz. Orduan, auzolan digital horretarako deia egin genien, eta gertu ziren guztiei aurkezpen saio ezberdinak egin genizkien, eta bertan apur bat zer dan azaldu genien, zer dan horren baitan herrietara jeisterako orduan zer egin zezaketen pixkat proposatu genien, eta noske animatu genituen parte hartzera, azkenean erabakia herriena beraiena da, bakoitzak ikusten du, parte hartuko duen edo ez duen. Eta hori diot, sare zabal bat aipatu dut, elkarte asko aipatu ditut, baina sare horren muskulua ez da berbera, tokian toki eta ez da berbera denboran zeharren, guztiek ez daukate ez indar, ez almen, ez baliabide berdinak, orduan horren arabera beraien esku uzten da ekimenean parte hartzea edo ez. Saio guzti horietarako edukia prestatze aldera eta proposamenak beraiek zer proposatuko diegun herriei erabakitzeko orduan, hor librezaleakekin lanean aritu gehan oskiz, beraie dia guzti honetan dakitenak, ez da? Eta, beraien laguntzarekin guztia prestatuta herrietara salto egin dugu. Zer da proposatu diegun herriei? Piskataz, aipatu dizuedan herrien muskulo ezberdintasun eta erritmo ezberdintasuna kontutan hartuta eman dizkiegu 4 aukera. Oinarrizkoena izango litzateke tokiko komunikazio kanpaina bat egitea, hau da. Zuen herrian, kontai zuen herritar guztiei, zer den Common Voice, zer den gaitu eta zer den egin nahi deguna, eta pixkat jendea animatu parte hartzera. Gaitu.eu zen sartu eta pixkat bakoitza bere aldetik edo parte hartu dezan. Komunikazio kanpaina bai da ekintza bat bere baitan, baina baita ere nolabait oinarrizko egiteko bat, beste zerbait egitera animatzen direnentzat ere. Beste zerbait hori zer izan daiteke. Izan daiteke maila xumeenean edo herrietan badauzkagu elkarteak, goazen elkarte horiekin lan egitera. Elkarte horiek badaukate berezko egiturak, badauzkate berezko biltzeko ohiturak, hurbildu gaitezen beraien gana, eta beraiekin lan egin dezagun tokian toki. Hurbildu, esplikatu, proba egin, eta gero jende hau, enbaixadore balitz bezala bidali apur bat, beraien etxeetara, lagun artera, esplikatzera zer egin duten, zer dan proiektua eta parte hartzera animatzuz. Beste modu bat parte hartzeko izango litzateke ekitaldi formatuak ezagutzen ditugu. Piskat, honen zentzua gehiago izango litzateke goazen kalera ateatzea, goazen ikusgarritasuna ematea proiektuari, eta behin komunikazio kanpaina eginda, goazen une konkretu baten jendea biltzera, eta jendeari aukera ematea proba zuzenean egiteko. Eta berriro ere, behin proba egin duten jende guzti hau, apur bat enbaixadore lanetan bidaliko dugu, bakoitza bere etxera, bere lagun artera. Eta azkenik igual antolakuntza mailan lan gehien edo ematen duena izango litzateke, maratoi formatua edo izango litzatekena, eta honen desberdintasuna izango litzateke apur bat grabaketa jarraien ideia dagoela atzean, hau da, bakoitzak erabakiko du 2 orduko izango den, 4 orduko izango den, egun bateko izango den, baina apur bat jartzen dugun tarte horretan, goazen txandak antolatu eta grabaketak tengabeak izan daitezen saiakera egitea, txanda horiek norbanakoekin zein kolektiboekin
beteta. Eta orduan, behin proposamen hauek eginda, zein da momentu honetan daukagun egoera? Momentu honetan daukagun egoera da, hau, badia da beraien herrian zerbait egiteko prest agertu diran 50 herritik gora, 55 bat edo izango dira, hor ikusten dezu apur bat lurraldekako banaketa, eta zer egingo duten zehazki? Igual, oantxe da momentua erabakitzen nahi diana, zergaitik. Urriaren 17an, izan edulako azkenengo lan saioa beraiekin, ontxe, zate baterako, ez da? Eta hor zer, herri bakoitzari eskatu diogu alde batetik komunikazio kanpaina egiteko, eta hortaz gainera ekintza batekin nahi baldin badutez, aukera ezberdinak garatzeko eta antolatzeko. Urriaren 17ko lan saio hori horretarako baliabideak tresnak emateko probestu gendun. Behin hori eskuetan daukatela, orain daude lanketa egiten, eta orain daude erabakitzen nork zer noiz egingo duen, eta badatoz poliki-poliki, ez da? Erritmoak esan dizu desberdina diela, orduan batzuk da erabaki dute zer egingo duten, batzuk badakite argi adibidez Donostian 2 eguneko maratoi bat egingo dutela, Gasteizen auzo konkretuak hartuko dituztela eta ekitaldi formatuetan aurrera egitea lortuko dutela, Portugaleten ere maratoiaren ideia daukate, herri txikiagoak aidea pixkat ekitaldiaren formatuari begira, pixkat hor denetik. Hori bai, antolatuko dituzten ekimen guzti-guztiak pixkat konzentratuko dira abenduaren 3an Euskararen egunaren buelta horretan. Pixkat Euskararen eguna gai honen bueltan, elkarlanean irudikatze aldera. Proposatu genuen hori, ondo ikusi zuten eta horretan ari dira. Eta bukatzera noa, baina bukatu horretik ere aipatu nahi nuke Donostian, Gasteizen eta Barakaldon, egingo diren herriko taldeak antolatutako ekintzez gain, egongo diela Common Voice proiektuari lotutako, Common Voicek barnebiltzen dituen gai horiek azaleratzeko hitzaldiak, eta horretan badabiltza Iametzako lagunak aidea hitzaldi horiek antolatzen, da bai daude koordinatuta nolabait herrian antolaketa egiten daudenekin, ekintza horiek biak osagarriak eta elkar elikatzen dutenak izate aldera. Eta hori da, por bat kontatzeko neukana gaur zuentzako. Bakarrik esan, oain ja hasiko diala ze herritan zehazki parte hartuko duten hasiko dia ja komunikabideak eta zabaltzen, zuen herrietan ere beraien lan egingo dute, orduan zuen herrietan horrelako ekimenen batekin tope egiten badezue adi, parte hartzera animatzen zaituztet, eta ez balitz horrela, beti daukazue gaitu.eus aukera, sartu proa egin eta animatu parte hartzera. Eskerrik asko. Norbaitek galderaren bat edo? Hor, mikrofonoa? Galdera da, hor, jasotzen ari dira ahotsak, honetan euskaraz, gero, erabilian izateko, badago martzan ja, ez dakit, prototipo adibideren bat non aplikatzen den ja jasotako guztia, edo oraindik ez dago maintzik edo fruiturik. Bai, zerbait badago, lehenengo probak egiten hasi dira. Oangoz, orduko puruak euskaraz ez diren horren altuak, emaitzak ere nahiko erdipurdikoa dira. Baina badago ahots ezagutzarako lehenengo tresna euskaraz probatu daitekena, egon badago. Oan ez daukat eskura, horrela, baina bai, egon badago. Eta gero eta ordu gehiago egon, emaitzako behar izango. Bizkat hori txotzen nahi nahi zelako ekitan. Xumea bat egitea, nire guraso elkartean edo, jendeari erakutsi behar zaio, egiten duena zertako den, edo ze maitza edo zen. Gero, Common Voicen horrian, datu sorta osoa deskargatu daiteke. Deskargatu daiteke bai testuak eta bai dagozkion ahots grabazioak. Dena deskargatu daiteke, dena dago lizentzia librekin. Eskerrik asko. Hemen? Aprotxak dakot, nik ere badut gara. Bale. Bidean geratu da. Ideia bikaina kontua da. Aipatu duzu hasier, ingelesa zailagoa dela, baina kontutan izan dituzu euskalkiak? Berez, euskalkia sartu daitezke. Momentuz, euskara batura mugatu gara. Euskalki bat sartzeko inberko genuke prozesu osoa berriz errepikatu. Izango litzake, bildu gutxienez 6.000 esaldi adibidez Bizkaieraz,
gero webgunea itzuli Bizkaierara eta grabazioak egiten hasi Bizkaieraz. Izango litzateke erabat prozesu independentea baliz bezala. Nik lehenengo batuan saiatuko nintzake lortzen, da beren helburu hori lortzen dugunean, saiatu gaitezke berdina egiten Bizkaieraz edo Xubreraz edo beste edozein euskalkirekin. Moi, je suis utilisatrice, donc j'ai une question d'utilisatrice. Alors, ma question c'est, est-ce que, peut-être vous l'avez expliqué, je ne l'ai pas bien compris, mais est-ce que cette base de données, ou ces bases de données dans différentes langues ouvertes, elles ont aussi vocation à faire de la traduction simultanée? Est-ce que c'est aussi une des suites, ou est-ce qu'on est déjà dedans, on est déjà dans elle et plus du tout dans le tout? Common Voice proiektuaren helburua hasiera batean da datu sorta hori sortzea, testuak eta dagozkion audioak. Gero erabilera edozein izan daiteke. Printzipioz, Mozilla badauka asmoa ahots ezagutzarako teknologia libre bat sortzeko. Alegia, ni hitz egiten ari naiz eta testu ni esandakoa transkribitzeko tresna libre bat sortzeko asmoa badauka. Gero hortik aurrera, datu horiek librea dira eta edozein enpresa, elkarte, unibertsitatek sortu ditzazke tresna gehiago. Nira lehen aipatu den bezala, ondare komun digital bat bali bezala da. Sortutako ahots bilduma hori denona da. Bai, besterik? Bueno, igual, minutu bat baldin badago, itzaldiz. Nausila izan, Minututxo bat, nahi gabe erabili dut zea zaharra, aurkezpen zaharra eta erakutsi nahi ez zein den gaur egungo egoera. Zeda oso adierazgarria proiektuaren norantzarena edo. Segundu bat, aurkitza dudan. Hortxe dugu. Hemen dago, erakutsi nahi nizuela. Aurkezpenez nahaztu egin nahi. Eta zaharra erakutsi dizuet. Erakutsi nizuena zen, aipatu danean normalen olako tresnak izate direla mendebaldeko hizkuntza hegemonikoetan bakarrik ikusi besterik ez dago Common Voicen zein den lehenengo hizkuntza, katalana da. Inglesaren aurretik dago, inglesez baino ordu gehiago grabatu dituzte katalanez. Hirugarrengo hizkuntza, Kenia Ruandako hizkuntza ofiziala da, 15 milioi hiztuno dauzka, baina nahiz eta estatu bateko hizkuntza ofiziala izan, horrek ez dio ematen inungo enpresa teknologiko handiek berdin zaie. Afrikako hizkuntzak orokorrean existituko espalira bezala da, baina Common Voicen aukera emate zaionean Kini Ruanda hiztunen komunitateari hor daude. Dagoeneko 2300 ordu grabatuta dauzkate. Gero tartean badaude gaztelena,
ingelesa, frantsesa, alemana, hizkuntza ezagunagoak, olako tresnetan ohikoagoak direnak, baina tartean sartzen dira esperantoa, bengalera, baita, ez dakizuan milioi hiztun dauzkan hizkuntza baina normalean existituko ez baliz bezala dena, eta urrengo gehietan ere, urrengo 10etan ere, handikan aniztasuna handigoa dago. Urrengo 11-garrenteko 20-garrenera Afrikako hizkuntza, Suahilia, Kabiliera, Amazigh edo Afrika iparraldeko hizkuntza, Luganda, Tamilera ere, India Pakistan inguru hortan hitz egiten den hizkuntza bat, ez dakizman milioi hiztun dauzka, baina normalean ez diete kasurik egiten. Eta hori hizkuntzak larreetako mariera bezala, nik Wikipedian begiratu ere izan dudala zer den, Errusiako Federazioan hitz egiten dute, 400.000 hiztun bakarri dira, baina hor daude, eta grabatuta dauzkate 294 ordu. Errusieraz baina ordu gehiago daude, nahiz eta askoz ere hizkuntza txikiagoa izan, larretako marieraz. Eta euskeraz, momentu honetan gaude 25. zerrenda hortan, 226 ordurekin. Hoxe, lehen aurkezpenez nahaztu nez, dagoela gutxi nahi nizaz. Mila esker, Asier eta Garbine. Eta honekin iritsi gara amaierara. Espero dugu jardunaldia eta aurtengo edizioa gozatu izana. Eta eman diren hitzaldietatik zerbait berria ikasi izana. Nik asko behintzat. Mila esker hizlari guztiei eta eskerrik asko berriz ere bertaratu zareten guztioi eta streaming bidez jarraitu gaitu zuen hoi. Beste urte batez, Euskara Bildua jardunaldiak posible egiten lagundu dugu zionai ere esker mila. Estimatuko genizueke, joan aurretik balorazio horri bete eta kanpoan dago mailan ustea. Jakin hemendik egun batzutara, euskarabildua.eus webunean zintzilikatuko ditugula hitzaldi guzti hauek, baita argazkiak eta jardunaldien ondorioak ere. Era berean, azaroko odeia ez da existitzen podcastean ere, Euskara Bilduako edukien berri emango dugu. Eta azkenik gogoratu peertube.euskarabildua.eus helbidean, orain arteko edizioetako bideoak aurkituko dituzuela ere. Besterik gabe, espero dugu hurrengo urtean ere hemen elkar ikustea, eta ondo izan, eta hurren arte.